Gabon ikusentzulek eta ongi etorri Kataluniako hauteskundeen saio berezi honetara. Hauteslekuak 8etan itxita, ia 5,5 milioi kataluniarrek erabaki dutena ezagutzen hasteko garaia da. 155. artikuluak eragin dituen hauteskunde historiko eta ezoiko hauek utzi duten galdera sorta erantzuten hasteko, ordua hortik ezagutuko baitugu zein izango den Kataluniaren etorkizuna. Eta lehendabiziko erantzuna badaukagu. Parte hartzea historikoa izaten ari da. Arratsaldeko 6etan 68,3koa izan da. Boto horiekin guztiekin parlamentua aukeratu dute kataluniarrek. 125 eserleku aukeratu dituzte. Eta iese daude jokoan. Horrek esan du 68 jarlekutan dagoela gehiengo osoa. 125 horiek modu honetan aterako dira. Bartzelonatik 85. Tarragonatik 18, 17 Gironatik eta gutxien Alleiratik 15 hain justu ere. Kataluniako hauteskunde hauetan gertatzen den guztia zuenganatzeko Euskal Telebistak lantalde zabala prestatu du eta berehala egingo ditugu konexioak. Bai Kataluniatik, Barcelonatik, Madrildik eta baita Bruselatik ere. Bruselan baitago hain justu ere Carles Puigdemont presidente kargugabetua. Eta nola ez, datuek azterketa behar dutelako. Eta gogoan izan, 7 zerrenda buru daudela. 7 hautagai eta hauexek dituzue. Carles Puigdemont, Oriol Junqueras, Ciudadanoseko Inés Arrimadas, Mikel Iceta, Xavier Domenech, Xavier García Albiol eta kasu honetan kupetik Carles Riera. Esan bezala, lantalde zabala prest dugu eta konexioak egiteko prest dira gainera gure lankide guztiak. 5 Katalunian, 2 Madrilen eta Olatzarri eta Carles Puigdemontek 10 aldean edo Bruselan egingo duen agerraldiaren informazio guzti emango digu. Baina badakizue datuek azterketa behar dute eta errealitateak irakurketa. Horretarako aditu Maiara prestatu dugu, Amaia Kaieroren eskutik. Amaia, eta behar bada, lehendabiziko helduleku garrantzitsua, aztertzeko lehen heldulekua parte hartze historikoa izan daiteke. Bai, zalantzarik gabe. Gabon, Xabi, eta gabon guztioi lehen datu hori badaukagu eta berehala murgilduko gara analisian datuak nahi ditugu eta hoien azterketa ere bai eta horretan bide lagun izango ditugu gure gaurko gonbidatuak. Asier Blas, gabon, ongi etorri. Eskerrik asko. Eguzki Urteaga, kaixo, ongi etorri. Eta Eider Alkorta, gabon, ongi etorri. Oraindik ez daukagu behin betiko datu hori, laster izango dugu eskuartean, baina esandako arratsaldeko 6etako datua badaukagu, 68tik gorako parte hartzea, aurreko hauteskundeekin alderatua datu altuagoa da. Oraindik goizegi da, behin betiko datu horren zain gaudelako noski, baina Asier, lehen komentatu dugu hemen sartu aurretik, 80tik gorako parte hartze batek ñabardura bat izango lukela eta 80aren ingurukoak beste bat. Bai, normalena izan da Katalunian, 80 inguruko partaidetza gehien izan duten hauteskundetan, espainoletan, eta hortaz, pentsa dezakeguna da, azkeneko hauteskundetan 75koa izan zen parlamenterako, 75tik 80 bitartean, hori seguruenik joango da unionisten mesedetan. Baina 80tik gora dagoen partaidetza hori ezin da aurresan, ze zentzutan joango da. Izan ere, jende hori izango da inoiz bozkatu ez duena. Eta alde horretatik ere, espero daitekena da, independentismoak, momentu honetan bizidan egoeragatik Katalunian, 155arekin zenbait persona preso dago, eta horregatik ere, jendea haserre badago, eta horrek ere mobilizatu dezake boto emale bat, adibidez, anarkista dana, eta inoiz boto ematez duena, baina horrelako kasuetan, seguruenik independentisten alde eman dezakena. Eguzki? 6etan plazaratu dira datuak eta horra hartzen da 105 igoko litzatekela, baina barrutien arabera diferentzia ere badaude. Barruti gehien zuenetan 105 igotzen da, baina Ginoran adibidez 103 eta hori da feudo independentista bat. Gero gerta daitekena da 6ak eta 8en artean hauteslego independentista ikusirik agian uholde konstituzionalista datorrela mobilizatu alizana eta horrek agian efektua edo impactua zertxo bain mugatu dezake. Eider, zure ustez? Bueno, ja dana esan dute horretikan, baina niri bai interesata iruditzen zait, Asierrek aipatu duena 180 arteko azkunde hori, botu konstituzionalista edo izan daitekena, eta normalean adibidez autonomiketan ez duena bozkatzen, baina orokorretan, igoerari hor kokatu dezakegu, baina egia da, abstentzionista horiek, bestetan ez da autonomiketan ere ez dutenak bozkatzen, nolabait 2 puntuko mugimendu hori eragin dezaketela, ez? Nik ez duana sondoi eta begira nolabait konpartitzen da, hainbeste indeciso edo zeudela, iruditzen zait, oraindik Katalunian ere eta une hauetan areta gehiago, nolabait boto ezkutu handia edo egon daitekela.
lehen argazki bat, oraindik ere ez daukagu behin betiko datua, baina ikusteko dago. Xabi, gaua hasi besterik ez delako egin. Eta luze joko du, zalantzarik gabe, datu asko izango ditugu eta guztia jorratzen hasteko garai iritsi demen Euskal Telebistako lehendabiziko katea. No es un procés en contra de ningú. Van a volver a hacer lo mismo. Miquel, 155. Plantarem cara al 155. Has buscado un bálsamo para la sociedad catalana. Contra un poble que ha decidit. No nos vais a callar. Nosaltres som la clau. Guanyarem, guanyarem i guanyarem. Quiero sacar a Cataluña del agujero. Sí, sí. Parte hartze historikoa horixe da egunak orain arte utzi duen lehendabiziko albiste garrantzitsua. Goizean ala moduz hasi da 2015 baino kaskarragoarekin, baina arratsaldeko 6etarako parte hartze hori handia zen. 168,3koa ikusten baldin bazue, 5 puntu gehiago 2015 baino. Aditu asko ikuste dute, 182,85eko parte hartzeare izan daitekela, eta gogoan izan 2015 urtean 165 zela. Zenbait inkesta ere egin dira, esate baterako La Vanguardia egunkariek egin duena, eta honako datu hauek plazaratu ditu. Garaipena, Ciudadanosi emango lioke, eta hortxe duzue 34 edo 37 eserleku lortu ditzazke Inés Arrimadas zerrendaburu duen alderdiak. Bigarren postuan ERC, 34, 36 eserlekurekin. Junts per Catalunya, Carles Puigdemonten alderdia, 25-29rekin geldituko litzateke. PSC, 18-20 inguruan. Katalunian Komu Poden, 7-8. Kupek 5-6 kolpe handi hartuko luke, eta kolpe historikoa alderdi popularrarentzat izango litzateke Xabier García Albiolen alderdia 3-5 geldituko litzatekelako. Horixe da inkestak. La Vanguardiak oraintxe bertan argiteratu duen inkestak dioena. Kataluniara bertara joan behar dugu, izan ere Saioa Martija bertan da. Saioa, lehendabiziko datuak ezagututa, ze gero bizi duzu hor Bartzelonan? Gabon, Xabier, emozioz eta tentsioz beteriko gau baten aurrean gaude. Katalunian jokoan daude, atzekaldean daukagun Kataluniako parlamentu honetako 125 eserlekuak, hori eta gehiago noski boto ematera deituta egon diren 5 milioi terdi kataluniarrek aukera izan baitute 155. artikuluari babesa emateko edota bide horri subiranistari onespena emateko. Duela ordu bete baino gutxiago itxi dituzte hauteslekuak, hasi dira botoak zenbatzen eta baliteke behin betiko emaitzak gaueko 11 inguruan etortzea ikusiko dugu. Atzo esan baitzuen Enrique Milok, Espainiako gobernuak Katalunian duen ordezkariak parte hartze handiak kontaketa atzeratu dezakeela. Gau luze eta interesgarria daukagu aurretik. Oso ondo Saioa, mila esker, eta orain alderdiko jarraipen bat egingo dugu. ERC zen garaipena lortzeko favorito nagusietako bat, oraingoz La Vanguardiaren inkestaren arabera bigarren postuan izango litzateke Ciudadanosen atzetik. Bertara, ERC-ren egoitzara jo behar dugu. Hola, Simon, badakit oraindik oso goiz dela balorazioak eta egiteko, baina ikusten dugunez behintzat, ikusmina handia da, kazetariz josita dago egoitza hori. Bai, ikusmina handia, hemen dagoeneko balorazio ez, baina lehen agerraldi bat izan dugu Sergi Sabria, Eskerra Republikanaren kanpaina zuzendaria eta bozera maila denak esan du pozik daudela errepublikanoak egun osoa ondo joan delako, parte hartzea oso handia izan delako, gogoratu du inposatutako hauteskundeak izan direla, izaten ari direla gaurkoak, baina ironiaz edo ironia triste moduan edo esan du pozten direla baita inor jipoitu ez dutelako, eta gaur boto ematera joan diren guztiek segurtasun hori izan dutela, oraingoan bai inor jipoituko ez zituela. Inkestari buruz ez dute ezer esan eta gaua luzerako doa hemen ere. Horren bestez, ERC-koek lehendabiziko balorazioare egin dute, eta pixkanaka gauak aurrera eginala inolako zalantzarik gabe, batean eta bestean iritziak eta datuak ezagutuko ditugu, eta horren guztiaren berri hementxe izango duzue esan bezala. Jarripena egiten ari gara, eta lehendabiziko datua horixe da, datu historikoa parte hartzearena. Arratsaldeko 6etan, 168,3 eman du botoa. 2015 baino 5 puntu altuagoa da. Eta oraindik gora egingo du parte hartze
horrek. Beraz, Miren Josu Arrazolaren gana egingo dugu, Miren Josu Arrazola hor Ciudadanosen egoitzan, eta orain arte inkestek behintzat, Ines Arrimadasen alderdiari izugarrizko gorakada eman eta garaipena berare ematen diote. Bai, alaxe da, bera, Ines Arrimadas hautagaia 8 inguruan iritsi da, baina ez du adierazpenik egin nahi izan. Bakarrik esan du, emaitzak ezagutu arte itxoin nahi zuela. Pixka bat lehenago iritsi da, Albert Rivera alderdiko presidentea. Bera bai, pozik agertu da parte hartze altuarekin, eta itxaropentsu horrekin egoera irauliko dela. Ondoren, Jose Manuel Villegas alderdiko bozeramaileak baloratu du jardunaldia, bere asmoa zan, sondeorik ez aipatzea, ez baloratzea, baina azkenean onartu du, sondeoek esan bezala, 37 eserleku ere lortzen badituzte, emaitza izugarria izango litzatekeela, itzela. Bestalde, esan behar dugu, 200 bat kazetari gaudela akreditatuta egoitza honetan, eta ikusmina oso handia dela, hemen egon litekelako gaur hauteskunden irabazlea. Ondo da, mila esker, Junts per Kataluniak Carles Puigdemont Belgikan duela erbestean kanpainan ezin izan du parte hartu, eta Elizun Zunegi kontatuko digu, Junts per Kataluniako egoitza horretan, oraintxe bertan, ze giro bizu zuen, inor baloraziorik egin duen. Eli, zer daukazu azpimarratzeko? Hemen oraindik jende gutxi hurbildu da, baina hemen izan ditugu baita lehenengo adierazpenak, lehenengo prentsaurrekoa, hain zuzen ere Elsa Artadi eta Eduard Pujol, Junts per Kataluniako bozeramaile gisa aritu direnak atera dira, parte hartze altu hori komentatzea, beraiek esan dute oso datu ona dela, eta Katalunian kataluniarrek agintzen dutela, erakusten dutela, datu horiek ez dutela beldurrik botokutxei. Hori ere esan dute Eduard Pujolek azpimarratu du, hala ere ez dagoela normaltzat ematerik gaurko hauteskunde eguna, batzuek erbestean eta beste hautagai batzuek kartzelan daudelako. Hemen ikusmina handia da, itxaropentsu daude 155. Artikuluak kargu gabetu zuen gobernua berriro ere errekuperatu daitekeelako, ikusi egin behar, gaua luzea izango da, eta hemen nerbioak oso azalean daudeia. Azken batean, parekotasuna izango delako ezaugarri nagusietako bat, eta lehen esan dizuegu, La Vanguardiaren inkesta garaipena Ciudadanos emango liokela, baina subiranistek, independentistek, elkar hartuko balute behintzat garaipenare lortuko lukete. Eta ikusmin ikeragarria Carles Puigdemontek haua ireki duen bakoitzean izan da kanpaina osoan. Ezin izan baitu bere ideiarik eta kanpaina behar bezala egin, alderdi horretatik oso atipikoa eta ezoikoa izan da. Uste dugu haueko 10 aldean edo egingo duela bere agerraldia, baina egin dezagun lehendabiziko konexioa Bruselarekin, Olatzarri eta zer dago iragarrita, zer prestatu dute Carles Puigdemontek eta berarekin batera diren kontseilari kargu gabetue. Ona, Puigdemont eta 5 kontseilariak eta 4 kontseilariak gaueko 10 aldera aterako dira, elkarrekin agertuko dira, baina Puigdemontek bakarrik hitz egingo du, berak bakarrik egingo du hauteskunde egun honen balorazioa. Esan digute, une honetan elkartuta daudela bostak, Kataluniako botoen zenbaketa hori jarraitzen, eta nerbioak eta poza omen da gela horretan daukaten giroa. Badakizue bi alderdi ezberdinetakoak direla hemen dauden kontseilarioak, Eskerrakoak eta Junts per Kataluniakoak, bakoitzak gero bere aldetik bere balorazioak egingo ditu, baina lehenengo balorazio hori Puigdemontek egingo du bere kontseilariekin elkartuta. Sartu direnean, Puigdemontek ez du deklaraziorik, ez du adierazpenik egin nahi izan, baina Toni Kominek hitz egin du, Eskerrako hautagaia den kontseilarioak esan du bere anaiak bere izenean bozkatu duela gaur Katalunian, eta galdetu diotenean irabazten balin badu Kataluniara itzuliko den edo ez du erantzun nahi izan. Gela honetan jende asko biltzen ari da, kazetari asko gaude, 100 komunikabidetako kazetariak, asko eta asko nazioartekoak eta Flandriako alderdi nazionalistako NBA-ko ordezkariak ere ikusi ditugu, orain dela minutu gutxi Kataluniako eta Europar Batasuneko bandera daukan toki horretara igo dira eta hor argazkia atera dute. Eta hemen Bruselan bizi diren katalan herritar batzuk ere hurbildu dira honaino hauteskunde gaua hemendik jarraitu ahal izateko.
Carles Puigdemontek prentsaurreko eman duen bakoitzean, nazioartean oihartzun handia izan du eta gaur gaua hain garrantzitsu izanik ez da gutxiago izango. Kataluniarekin behar dugu berriro ere, PSC alderdiak ere zeresana izan dezakelako, eta Mikel Iceta zerrenda buruak itxaropen handiak ere jarri dituelako, batzuen ustez presidente izateko aukerarik ere izan dezakelako. Miriam Jona, zer da albiste PSC-ren egoitza horretan? Hemen Mikel Icetak esan duena da, ona iritzi denean, gaur gauean ospatzeko arrazoiren bat edukitzea espero duela. Momentuz, balorazio bat egonda hemen bai prentzaurreko bat, baina ez du berak eman, bere kanpainako zuzendariak eman du, Salvador Illa agertu da prentza areto honetan, baina ez du ezer esan, orain arte jakin ditugun inkesta horiei buruz, horien arabera, 3-4 eserleku inguru irabaziko lituzke alderdi sozialistak, printzipio zeurek zertxo bait gehiago ere esperoko luketen. Prentzaurreko horretan egin duten da, bereziki, parte hartzeagatik zoriondu Kataluniako herria, eta batez ere, eskerrak eman alderdi sozialista buskatu dutenei, militanteei, eta alderdiko kideei. Gero prentzaurreko beste prentzaurreko bat egongo da, bigarren prentzaurreko bat, hori bai, horretarako, ordurako datuak eukiko ditugu, eta hori bai Mikel Icetak berak emango du. Momentu honetan bilduta dago, bere bulegoan dago bilduta, datu guzti hauek jarraitzen, eta espero duena da, ospatzeko arrazoiren bat edukitzea. Azken kanpaina hauteskunde gaua du alderdi sozialistak, Nikaragua kalean dagoen egoitza honetan, datorren urtean, hemendik alde egingo dutelako, beste egoitza berri bat erosi dutelako, eta Mikel Icetak argi dauka, agurtu egingo dutela egoitza hau, ospakizun handi batekin. Ondo, eskerrik asko Miriam Jona emandako informazio horrengatik, eta ikusiko dugu gaur gauean, gaua amaitzen denean, eta emaitza guztiak kontatzen direnean nor duen ospatzeko eta nork ez. Lau alderdi nagusien egoitzetan izan dikara, zuzeneko konexioak egin ditugu, baina beste egoitzei ere begira bagaude nola ez, eta Katalunian Komu Podeneko egoitzan gertatzen denara ez zuen ganatuko dugu. Alderdi popularrak esan dizuegu sekulako kolpea, kolpe historikoa eta azkeneko alderdi izan daitekela. La Vanguardiak iragarri duena, egin duen inkesta horretan betetzen baldin bada, eta ikusiko da kupek ere ez dirudi 2015 bezain emaitza honik lortuko duenik. Bestalde, Kataluniako Batzarde Nazionalak ere bere egoitza prestatu du, handikan ere informazio emango dute, eta badakizue ezoikotasuna ezaugarri askotatik dela Kataluniako hauteskunde hauetan, beste kontaketa paraleloak ere izango dira, eta Kataluniako Batzorde Nazionalak bereare egingo du, eta bere datuak ere emango ditu. Hortxe dago, dena prest dago bertan ere, eta albisteren bat izan ezkero, bertara joko genuke, eta hango berri ere emango dizuegu. Eta Madriletik, Espainiatik ere begira arreta handiz jarraitzen ari dira Kataluniako hauteskunde hauek besteak beste, Kataluniak eta Espainiak aurrerantzean izan dezaketen harremanaren nolakoa ere hauteskunde hauetan erabakiko delako. Eta bai Espainiako gobernua bera eta bi alderdi nagusiak, alderdi popularra eta alderdi sozialista, arreta handia jarrita daude eta beraien irakurketak ere egingo dituzte. Maider Arteaga dugu, Genova kalean alderdi popularrak duen egoitzan. Maider, orain arte gauza lasa ikusten ditugu, geroxeago etorriko dira, hausnarketa ondorio eta adierazpenak. Hala da, bai, hemen esaten digutena da, oraingoz itxoin beharra dagoela. Mariano Rajoy kontuen zenbaketa bere bulegotik ari da jarraitzen alderdiaren kupularekin batera, badirudi gauean zehar agerraldiren bat egongo dela hemen, baina ez da berea izango, printzipioz, bigarren mailako norbaitena baizik. Hemen Genovan urduri daude, inkestek, zuek esan bezala, alderdiaren hondamendia aurre ikusten dutelako, azkeneko legealdian izan dituzten 11 eserlekuetatik erdia galdu dezakete eta kupalderdiarekin azkeneko postua lehiatuko lukete, baina hemen azpimarratzen dutena da beti lortzen dituztela inkestek ematen dizkieten emaitza baino hobeagoak. Hala ere, azkenean porrota konfirmatzen bada, geratzen zaien itxaropena da independentistek ez lortzea gehiengo nahikorik, eta hori Mariano Rajoyren eta 155 artikuluaren garaipen modura joko lukete. Inkesta gainditutare ikusi egin beharko da, 2015ko datuetara zenbat gerturatzen diren, zail dirudi, orduan alderdi popularrak 11 eserleku lortu zituen eta inkesta horren arabera 3-4 inguru horretan geldituko litzateke eta segurazki azkena izango dira. Espainiako alderdi sozialistak ere irakurketa egiteko gogoa izango du zalantzari gabe eta hauteskunde hau duten garrantziaren lekuko honako adibide hau. Gerai Diaz, Ferrazko egoitza horretara uste dut, Pedro Sánchez, idazkari nagusia bera, heldu berria dela.
Pedro Sánchez hemen Ferrazen sozialisten egoitza honetan goizetik dago, baina momentu honetan laugarren solairuan dago, bere bulegoan, bere talde guztiarekin botorien zenbak eta adi jarraitzen, emaitza horiek adi jarraitzen. PSC-ren Mikel Izetaren prentsaurrekoaren ondoren, hemen Madrilen ere Jose Luis Ábalos aterako da, emaitza horien balorazio bat egitera, eta hemen momentuz behintzat baikor daude, itxaropentsu daude, uste dutenez, aurre ikusten dutenez, orain dela 2 urteko 2015ko emaitzak hobetuko dituztelako, eta esan beharra dago lehen aldia izango litzatekeela, PSOEk estatu mailan bere emaitzak hobetzen dituena, Alderdi Sozialistaren idazkari nagusi Pedro Sánchez denetik. Ondo da, Gerai Diaz, mila esker emandako datuengatik eta lehendabiziko erronda guztia egin da eta lehendabiziko balorazio osnarketa edo adierazpentsuak jasota berriro adituen maila joko dugu izan ere badirudi, oraindik inkesta kontua besterik ez dira Amaia, baina badirudi datu esanguratsu batzuk utzi ditzazkela gau honek. Bai, badaukagu dagoeneko nondik tira egin, esan bezala, eta Vanguardiak daukan inkesta hori beteko balitz, behintzat Ciudadanos izango litzateke, boskatuena, RC ere gertu bengo litzateke, 34-36 eserreku artean, beste muturrean, Partidu Popularra, desente jeitxita, kupen atzetik, eta hori pepetik esan da dukate, nolabaiteko porrota izango litzatekeela, ez dakit kasu horretan zer lehenetsi duten boto emaiek, Ciudadanosi botoa ematea baliogarriagoa izango delakoan, ala zigorra izan den peperentzat. Nik uste, botu baliogarriena, karte hori jokatu dela Ciudadanosek, ez? Gainera uste dut, Riberak berak mitimatean esan zuela beste guztia sakarrontzira botatzea junzala, ez? Orduan, klabe ezberdinak egongo dira uste dut, ze batzuek uste nik hauteskunde presidenzialista bestela ere enfokatu dituztela, ez? Orduan, azkenan ez da bakarrikan gainera lehenengo indarra izatea, baizik eta gero zein izango dan hautagaia ez da, nolabait gobernua osatzeko, eta zentzu horretan posible da, botoetan Ciudadanos lehenengo indarra izatea, baina horrek ez du suposatzen inolaz ere gero gobernua hildo berean jutea. Orduan uste bereizi behar dela, simbolikoki izango litzatekelako, importantea ez da, Ciudadanos lehen geratzea, baina eskerra ere bai, baina hortikan geroztenek ez bakarrikan aritmetikoki, baizik eta ideologikoki norko osatu alduen gobernua uste jauzi handia egongo dela. Baiz, matematikari begiratuta, kasu honetan, indar independentistek bai izango lukete gehiengo osoa, behintzat tarte horretan egongo liateke, 77 eta 71 eserreko artean aurrikusten zaizkie. Horkila horrendikan handiegia da. Bereziki Barcelonako barrutian, boto kopuru nahiko txikiak eragin dezake diputatu bat edo bi, azken finean alde batetik edo bestera joatea, ez? Lehen aipatu duzu, Ciudadanosen kasuan argi dagoena da boto baliagarriaren edo boto utilaren fenomenoak erabat funtzionatu duela. Segurazki bozkatzaile batzuek lehen PPri bozkatzen ziotenak Ciudadanosi bozkatzen diote, abstentzioan zeudenak segurazki ere bozkatu nahi izan diote beri, eta gero aurre ikusten zen agian PSC gehiago igo zitekeela, kontutan izanik, azken hauteskundeetan bere historian eduki zituen emaitzari txarrenak izan zirela 16 eskainorekin. Orduan, pentsa ziteken PSC zertxobait gehiago igoko zela, eta orduan bozkatzaile horietariko batzuek nahiago izan dute jarraian Ciudadanosen alde bozkatzea. Horrek ondorio politiko eta simbolikoak eduki ditzazke, lehen alderdia baldin bada eskainotan eta bototan, normalean, arau politikoen arabera, alderdi horrek eta kandidatu hori saiatu behar da azken finean gobernu bat osatzen, gehiengo bat lortu alizaten. Zentzu horretan oso importante izango da, paraleloki, 3 alderdi independentistak gehiengo absolutua lortuko balute, azken finean efekto hori neutralizatu egingo litzateke, eta orduan 3 alderdi independentistak saiatuko lirateke berriz ere koalizio bat osatzen. Orduan, ikusi beharko da, bi datu horiek paraleloki nola evoluzionatzen doazen, baina argi dagoena da, azken uneraino agian ez da jakingo gehiengo absolutuak zein izango dira. Oraindik tarte handiegia dagoelako eta besteak beste ez dugulako behin betiko parte hartze hori ezagutu oraindik. Hori da, izan ere normalean partaidetza oso altua danean kontzentratu egiten da botoa. Hau da, gutxi asko hauteskundetan 65 inguruko partaidetza dagoenean, hori alderdi txikien mesedetan joaten da. Baina hortik gora joatzen danean, normalean kaltetuenak alderdi txikiak izaten dira, ze boto erabilgarri hori joaten da hautagai nagusien gana. Kasu honetan garbi dago, espainolismoan Ciudadanos, unionismoan Ciudadanos da boto erabilgarria. Hori da gau honetako bigarren galdera, lehenengoa da gehiengo osoa lortuko ote duen edo ez independentismoak, eta bigarrena da, independentismoan ez dagoen garbien dagoen boto erabilgarria. Nork irabaziko du?
irabaziko du RC-ek edo Junts per Catalunya. Badirudi RC-ek irabaziko duela, bale, oso ondo. Baina zenbateko alde aterako dio. Eta horre ere, lehia hori oso estua baldin bada, edo nahiko estua baldin bada, suerta daiteke, lehia horretatik kaltetuak ateratzea Junts per Catalunya eta RC ondar batzuetan. Hau da, azkeneko diputatuaren esleipenean. Batez ere, hitz egiten baldin badegu barruti txikienetaz. Batean, Bartzelonan bai gertatu daiteke, baina Bartzelonan 85 diputatu daude. Karo, beste 3 barrutitan, diputatu bat galtzea ondarroiengatik gerta daiteke, boto erabilgarria independentisten artean oso zatitua gertze baldin bada. Eta azkenean hor ikusiko litzateke kaltegarria, lamesedegarria izan den, banaka aurkeztu izana. Hor ere badaudelako eztabaidak eta frogatu behar den lehenengo gauzetariko bat hori delako, ezta? Baina parte hartzea hain altua delarik azken finean, nire ustez arrazoi eduki dute modu separatuan orkestea. Zerrenda bakarra izan balitz eta parte hartzea uneko 82, 83ko balin bada, horrek suposatuko luke izorrezko boto konzentrazioa eta dinamika politiko oso sendoa zegoela aldez aurretik. Eta ikusi dena, kanpainan zehar izan da alderdi independentistak pixkat nahiko kokilduta zeudela, defensiban zeudela, eta aldiz alderdi konstituzionalistak oso jarrera ofensibo batekin beraz. Kasu horretan, euren artean ere aritu dira leian, eta esan gabe doa, zenolako leia izan duten Junkerasek eta Puigdemontek, eta daukaten. Bai, eta lehen aipatzen zenen RC-en kasua, segurazki bloke independentistan RC-ek aterako ditu boto eta eskaino gehien, baina ez dauka liderrik. Eta aldiz Junts per Cataluñak bai, ez? Orduan, gehiengo absolutoa lortuko balitz, RC-ek borrokatuko luke bere liderra kokatu alizateko presidentzian, baina Puigdemontek badauka estatura bat, badauka azkenean ezagupen bat, lehendakaria zen aldez aurretik eta 155. artikuluaren ondorioz boteretik kendu dute, eta uste dut karta hori jokatzen ere saiatuko dela. Gure lankideek jendeari galdetu diotenean, nori eman dioten botoa, ze alderdiri, hainbatek Junts per Cat esan beharrean Puigdemonti esaten zuten. Hori ere esan gura gaiarekin, ez da PDK ikusi dugu, ez dugu ikusi. Ez da oso zerrenda presidentalista eta nik uste kanpaina ere horrela izan dela, ez eta inkestatan gora jundean einean, baita ere nolabait ezkerrak reakzionatu egin du eta erasatu du zentzu horretan ez, orduan legitimitatearen inguruko eztabaida izan dute. Nik ez daukat oso argi, ikusiko dugu emaitzetan ez, estrategikoki inteligentea izan da banatuta jutea. Ze botoak tartean derekin irabazten badu ezkerrak ez, baina ez badago horremesteko tartea erraztu dezake Ciudadanos lehenengo indarra izatea, ez? Hau da, tarte handia ateatzen badio ezkerrak Junts per Cati ez, baina ikusiko dugu lehen indar horren atzean estrategikoki gero valorazioak egiteko, ez daukot oso arginik. Eta simbolikoki oso importantea da. Ciudadanos egiteko balu, simbolikoki bada ere, eta gero, igual, jendeak ez, batez ere Euskal Herrian ez du ezagutuko, kultura politiko desberdina dagoela Katalunian Euskal Herriarekin alderatuta. Katalunian kultura politiko presidenzialista badago, eta presidenzialismo horren sustraia jatorria dator lehen Bigarren Errepublikatik. Bigarren Errepublikan, egin zutenean estatutua, eta orduan izan zen lehenengo presidenta Francesc Macià, hartu zuten autua izan zen presidente indartsu bat. Eta horrela, gorpuztu da historian zehar, Francesc Macià, Lluís Companys, gero izan da Pujol, hau da, alderdien gainetik, normalean kultura politikoan dagona da presidentea. Berriz, Euskal Herrian ez da hori gertatzen. Euskal Herrian ikusten dugu, normalean Euskal Alderdi Jeltzalea egon da boterean, Euskal Alderdi Jeltzaleak beti zaindu du bere boterea, eta gainez bilatu duna da bizefaloa izatea. Alde batetikan, bai, lehendakaria, baina noski, alderdia badago, eta alderdia indartsua da, eta pisua dauka. Katalunian berriz ez, horregatik, hainbesteko lurrunkortasuna botoan, eta horregatik presidentak dauka sekulako itzala botoa erakartzelako. Eguzki, hitza hartu aurretik, esan behar dizuet dagoeneko badagoela behin betiko datua parte hartzeari dagokiona, 91,7koa izan da. Bai, aurre ikusten zen aldez aurretik 180ko langa horretan kokatuko zela, zertxobait gorago izan da. Gero ikusi beharko da ere barrutiz barruti nola banatu egiten den. Lehen, Asierrek esan duenari lotuta, argi dagona da, ez bada zerrenda amankomunik sortu da, RC-ek ez duelako nahi izan, berak pentsatzen zuelako diferentzia handia ateratzen ziola gainontzeko bi zerrendei, eta aukera historikoa ikusten zuelako, bere lehendakari eduki alizateko, ez? Alderdia lehen etxi dute proiektuaren aurretik jarri dute? Bai, zeren gogoratu behar da, ikusten baditugu 1980 geroztik,
RC gehienik 23 eskaino lortu egin ditu. Hor, aukera historiko bat ikusi izan du, eta pentsatzen zuen azken finean diferentzia desente aterako ziola bigarren zerrenda nazionalista edo independentistari, ez? Eta orduan karta horrekin jokatu egin izan du. Zer gertatzen da, Junqueras kartzelaratu egin dutela, eta horrek bere estrategia eta planteamenduak hangazdura bota egin dituela, ez? Hasiera batean, Rovira aurkeztu zuten bere suplente bezala, ikusi da Rovirak ez zuela maila ematen, eta orduan kanpainaren azken txanpan berriz ere Junquerasen figura berreskuratzen saiatu izan dira, konsideratzen zutelako bera zela aktiborik handiena erreferentzat, ez? Eta horrek esplikatzen du zergatik ez diren elkarrekin joan. Orain, behin emaitzak lortuta, ikusi beharko da, zer nolako negoziaketara iristen diren, eta ados nago, kultura presidenzialista bat badagoela, baina kultura presidenzialista horrek suposatzen du kandidatu oso fuerteak eta potenteak dauzkazula. Partaitzaren datu ez daukagu oraindik, kontu zilio behar dauze. Ematen duen partaitza da egindan kontaketarena. Hau da, kontatu diren udalerrienak, sartu diren datuen 100,85 parte hartu du. Baina behiratzen baldin baitu dugu partaitza datuetan, oraindik ez daukagu datu definitiborik, bale? Bale, horren milen ere interneten, baina bai. Zai egon behar dugu, ze, klaro, orain ematen du, 81,75 dagokionari oraingo kontaketari. Baina oraindik udalerri asko falta dira sartzeko. Orduan, seguruenik, oraindik ordu erdi bat beharko dugu, edo agerraldia egin arte milok, ez dugu jakingo seguruenik, Gainera, aurrikusten zen, luzeago joko zuela honek guztiak, behin betiko emaitzak ez dakit noiz iritsiko diren, baina ordutegirik ere etziguten eman bada espada, eta ematen du, hildo horretatik joko duela gauak. Nik uste gainera, saiatuko direla ez da izan dugun kanpaina eta buloak ez direnak, errorerik ez egiten, ez? Eta nahiago izango dutela zerbait atzeratzea emaitzak, eta ez esatea parte hartzean erratu direla edo beste kontaketa batean, ez? Orduan, zentzu horretan uste surtziarekin jokatuko dutela zen, nik uste edo zeinak atze eginez gero, daukagun testu inguruan, aurpegira botako ez daiela, ez? Nolabait. Badude beste batzuk oraindik aztertu ez ditugunak, besteak beste, PSeri, aurreikusten zaizkion 18 edo 20 eserleku horiek, orain dauzkanak baino gehiago lirateke, baina ez dakit esperotako gorakada izango litzateken, ala gehiago aurreikusten zenioten zuek gorakada handiagoa. 16tik gehienez 20 ere esaten dugu lau eserleku, baina 16 aurretik jipoia hartuta aurreko bi hauteskundetan, ez? Gaina hitz egiten da, ez da, zinturoi gorria edo naranja bilakatu zena 2015ean, ikusiko dugu ez da, koloreak zertan mantentzen diren. Nik uste du behintzat, espektatibak altuagoak izango direla, eta nik uste espektatiba okarrik ez zenbaitzak ere bai, ez? Baina ikusiko dugu zertan geratzen dira, baina 23 azpitik ez dutuzte ospatzeko moduko emaitza izango litzatekenik testu inguru honetan. Horatu ordan, 89an 52 eskainu zeuzkala legia. PSC garai hartan bazeukan katalanismo eta benetako implantazio lokala, ez bakarrik zinturoi gorrian, baizik eta lurralde osoan, eta ikusi da, denbora joan ala, gainbera oso egonkorra eta konstante izan dela, eta duela 2 urteko emaitzak oso kaskarrak izan ziren, 1980tik lortu zituen kaskarrenak, eta horiek espero zuten gutxienez 25 eskainora iritsiko zirela. Eta 25 eskainora iritsita ere, oraindik oso urruti gaude, ez duela inbeste denbora PSC zena kontutan izanik. Datu errealen zain gaude, baina dagoeneko egin diguzue argazki zehatza, eta Xabi, aurrera egin behar dugu. Kontaketa hasi baita, oso mantso hori bai kontaketa hasi da, 8etan itxi dituzte hautesleguak, 2680 izan dira, goizeko 9etan zabaldu, 8etan itxi kontaketa oraintxe hasi da eta lehendabiziko datuak baino ez ditugu, baina datu garrantzitsuak izan daitezke, orain arte parte hartzearena, 80ko langa gainditu da eta gero inkestak zuen ganatu ditugu, baina lehendabiziko datuak emango dizkizuegu. Badakizue parlamentuen 135 eserleku daudela eta 6,3 zenbatuta honako emaitza hauek izango lirateke oraintxe bertan. Katalunia osoa, herrialde osoa kontutan hartuta. Junts per Kataluniak boten 25,6 lortua izango luke. Horrek esan nahiko luke, 35 eserleku izango lituzkela. 2015arekin alderaketarik ez dugu egin, orduan Junts Presirekin koalizioan joan zelako. Ciudadanosek 23,1, 34 eserleku. 2015arekin alderatuta, 9 irabaziko lituzke Inés Arrimadas zerrenda buru duen alderdiak. Hirugarren oraingoz, RC, 21,5 lortuta, 31 eserleku. PSCek
18 eserleku izango lituzke. Oraingo parlamentuan 16 ditu badakizue, beraz, horren arabera, 2 irabaziko lituzke. Katalunian Komu Podenek 8, beraz, hemen hasten dira galerak, eta galera nabarmenak, parte hartzea handiak adituek beti izan dute alderdi txiki egiten diela kalte, hor behintzat hori ikusten da. 8 izango lituzke Podenek, 3 galduta, Kupek 6 izango lituzke, egun 10 dituela kontutan hartuta, 4 galduko lituzke, eta arestian aipautekoa, jipoirik handiena zalantzari gabe alderdi popularrak izango luke, Xabier García Albioren zerrendak alderdiak 3 eserleku baino ez lituzkelako lortuko. Beraz, 8 galera izango lituzke, 8 eserleku gutxiago izango luke. Hori bai, kontaketa hasi besterik ez egin, euneko 6,3 besterik ez dute zenbatu. Gutxi da, baina bada zerbait baina. Kopuru arriskutsua agian, halako esaldi borobilike botatzeko, baina tira, lehenengo indarra litzateke Junts per Kat, Ciudadanos izango litzateke bigarrena 34 eserlekurekin, RC-ek 31. Posible izango da hori gertatzea, Junts per Kat egotea esaterako RC-ren aurretik? Ez dut uste, batez ere jasotzen ari diren lehenengo botoak direlako barnekaldekoak. Eta hor barnekaldean garbi dago, Girona batean, Lleidako barnekaldean eta Tarragonako barnekaldean, Puigdemontek arrakasta izango du. Baina RC hobeto dago sustraitua hirietan eta kostaldeetan. Nik esango nuke ez, baina bada zantzu bat kontutan hartzeko Junts per Katek emaitza oso onak izan ditzazkela. Eta lehen aipatzen genuen kontu honetan bien artean egon daiteken distantzia hori, agian inkestek aurre ikusitakoa baina txikiagoa izan daiteke. Eta hori horrela gertatzen baldin bada, ezin bestean zalaparta egongo da, liskarra irikiko da bi alderdi hauen artean. Ez dakigu zen izangoan kasu horretan hautagaia lehendakari izateko, presidente izateko. Ados jartzea gukituko zaie beraz, baina oraindik esandakoa goizegi da, 6 zenbatuta. Eguzki, ze deritzozu? Bai, harri da ona da, lehenik herri txikietakoak zenbatu egiten dira, eta horrek mesede egiten dio lehen ziu zenari eta orain Junts per Kataluniari, Lleida eta Gironako barrutietan bereziki. Eta gero oso deigarria da, adibidez, Alderdi Popularra ze maila apalean dagoen, ez? 2012an Alderdi Popularrak 19 eskainu zeuzkan. Eta hor, gainbera ezagutu zuen azken hauteskundetan 11 jetxiz, eta hor alderdi ja residual batean bilakatu daiteke, ez? Horrek irakurketa edukiko du bai Katalunian, baina bai estatu mailan ere bai. Batez ere 3 alderdi independentistek gehiengo absolutua lortzen badute, horrek erakutsiko du azken finean Rajoyren estrategia erabat porrota izan dela. Bai independentismoa garaitzeko orduan, baina baita ere alderdi popularren interesei begira. Katalunian noski, baina baita ere estatu mailan. Uste duzu Madrilen irakurketa hori egingo dela? Egingo dute alderdi independentistek gehiengo absolutua baldin badukate. Ez baldin badaukate, garaipen bezala irakurriko dute eta hola interpretatu dezakete, ez? Batez ere, Ciudadanosek lehen alderdi bezala bai bototan eta bai eskainotan irabazi egiten badu, ez? Baina ez badu hori lortzen, eta 3 alderdi independentistek gehiengo absolutua baldin badaukate eskainotan, botoetan imposible izango da, baina eskainotan posible da, horrek irakurketa edukiko du baita Madrilen ere eta PPren baitan ere. Bera, egingo luketen talde horretan, Katalunian Komu, Podem ez dugu aipatu oraindik, 11 izatetik, 8 izatera pasako litzateke, bada galera, baina eurak izan daitezke giltza eta zentzu horretan, irakurketak ez, gertatuko den eurekin. Bi bloketa hitz egiten dianik ez dakit bi bloketa den edo 3, eta gero gainera justu 8 aterata ere zu basara erabaki horra, argian zure blokea da irabazi duena, ez? Nira, nik uste konparazioa egiterakoan 2005ko, ez, Katalunia zik ez bot, eta oraingo Katalunia komunek ez dakatela inongo zerikusirik. Eta orduan baita ere interesante izango da honek, estatu mailan zer nolako ondorioak dituen, ez? Bueno, Pablo Iglesias edo Podemosen proiektu horretan, azkenean, ia ada kolauren proiektua edo programak irabazi du zentzu honetan, ez? Eta ikusiko dugu, horrek gero elektoralki suposatzen duen baita irabaztea edo galtzea, ez? Dena denik usteet, 2015ko ez hautagaitzarekin eta ez daukala inolako zerikusirik, baina, adibidez da kolauren ideia hitz egiten zen hautagaitza posiblak eta gaur argitu aldira non geratu dan, ez? Eta ku dago bestetik, 10etik 6 pasako litzatekeela. Baina logikoa da, ikusi beharko dugu bototan zenbat galtzen duen edo galdu segurenik irabazi baino. Baina logikoa da, azken batetan aipatzen genuenagatik, ezta? Salbuespeneko hauteskunde batzuk izatea eta luzatzea partaidetza beti alderdi handien mesedetan, dijoa eta txikien kaltetan. Horrez gain Kupek daukana da, momentu honetan,
aurkezten da RC bakarrik. Aurrekoan Junts Pelsirekin, RC eta Konvergentzia elkarrekin zibazen, eta bazegoen RC-ren botu emale bat nahi baldin badan hortasun ezkertiarragoa daukana, eta oso pipertuta zegona, aserre zegona Konvergentziarekin ustelkeriagatik, baina baita ere bere politika neoliberalengatik, segurenik ez ziona eman botua Junts Pelsiri eta eman ziona Cooperi. Eta oraingo honetan argi eta garbi izango du RC-ri emango diola botua. Katalunia Espoten emaitzei erreparatuta, bere garaian aurkeztu ziren, emaitza nahiko duinak eta esanguratsuak bezala, baina goratu behar da Iniziatiba per Kataluniak 2012an berak bakarrik 13 eskaino lortu zituela, ez? Ez ziren emaitza onak izan, eta kasu honetan ere, gainbehera bat ere ezagutuko du, ikusi beharko da bototan, baina eskainotan seguru, ez? Gero, zuk aipatu duzun klabea izango da, bere 3 edo 8 eskaino horiek erabaki horrak balima dira gehiengoak osatzerako orduan, edota gobernu transversal bat osatzerako orduan, hor botere relatiboa handia dauka, ez? Goratu behar da, kanpaina bertan Iglesiasek esan duela, berak begi honez ikusiko lukela, batez ere 3 alderdi independentistek gehiengo absolutoa lortzen ez badute, gobernu transversal bat osatzea, RC, PSC eta Katalunia Espot, edo Komun Podemekin, ez? Baina batzutan, horiek batuta matematikak ez du ematen. Baina postia da, zure aurkako blokea handiagoa da. Hala ez, hau da, nik uste bueno, esaten nio ez dakit, hautagaitza independentistak, ze kanpaina hori desagertu eta orain dia republikanoak, ez? Osea, markoa aldatu dute. Dena, zenbakiek ematen badiete, uste beste alternatibatan eztabaidatza alperrikakoa izango dara, ez? Oin ez badute ematen, euki dezakegu gobernuak perfectamente 50 eserlekuren babesaduna edo gutxiago duena, ez? Inkoherentziek hasi beharko dute orduan, ze behintzat beste bi muturrak, bai RC, bai PSC, printzipioz ez daude elkarrekin bate egitearen oso alde. Eta Bartzelonan, hori da beti kanpainan esaten dena, Inkomun Podemek hautsizun PSC-rekin, ez da? Eta 155. artikuluaren defendatzaiekin ez dute ez zirelako gobernuan egongo, horiek dira da kolauren adierazpenak, eta hilabete berandugo, proposamena da, idatzita dagoena, eurek egituten autua. Nik uste da gainera, ia bakarrak izan dira inargia saldu dutenak, PSC-rekin, nola baiteko, ez dakit, gobernu edo akordia egitearen, beraz, inkoherentziana, kanpainan zesango dezu, ez da? Hori PSC bezala, PSC esan du ez dula babestuko, ez, ezkerrako hautagaitza. Nik uste ez dula babestuko, baina inolako aukerarik ez nuke kenduko, ez? Eta gutxiago, gehiengoa ez badago independentistaren artean. Osa, ikusitzakego kombinazio edo eta gutxiengo gobernu batzuk, seguramente ez dituguna gaur gauean mai gainean jarriko, ez? Gainez, pentsa ezagun momentu batetan, emaitzak oso aldrebestuak direla, eta oso zaila da osatzea gehiengo bat. Kasu horretan, segurenik PSC-ek egingo duna azkeneko momentuan esatzen nahi zute berriro hauteskundeak edo Eskerra Republikanarekin adosten dut. Nik uste gutxiengoko gobernu bat izango dugula, ez paldimago gehiengo oso independentista, hori garbi dago. Baina horrek ez du esan nahi, ez dagoenik entente bat, eta ez daudenik abstentzio konkretu batzuk laguntzeko gobernu baten osaketa. Kasu horretan, RC-ek ere amore eman beharko luke bere bidearen baina RC-ek ez du oso garbi hitz egin, azkeneko egunetan garbixeago hitz egin du, hain zuzen ere, sentitu dugulako Junts per Kataluniaren haizea buruan, eta orduan hasi da gehiago zehazten, baina RC-en ikuste, RC-en gainez barnean eztabaidak ere badazkate batzuk bi posizio daude. Bata da, oraindik ere sinesten dutenak egin behar dela paktu bat independentisten artean, eta gehiengo osoa baldin badute egingo dute, dudari gabe. Baina beste batzuk esatu dute, gehiengo osoaz baldin badute independentistek, eta behingo batez guk lidergoa lortzen baldin badugu abertzalen artean, lidergo hori sendotzeko estrategiarik hoberenetako bat izango litzateke, bakarrik agintean egon, eta batzutan, Junts per Katalunia, beste batzutan PSC, beste batzutan Katalunia en Komun, eta denalakoa. Eta orduan bilakatzen dira pivote bat, zentralak. Eta behintzat, blokeen sistema hautsi ingo litzateke, bestelako kombinazioak eta sortuko lirateke, eta beste joko zelai bat sortuko litzateke. Gehiagi simplifikatu dala, ulertzen dut, testu ingura dalakoa ez da, baina ez bakarrik elektoralki, baizik eta soziologikoki eta zentzu guztietan, iruditzen zait oso analisi simplista dala bi bloketaz hitz egitea. Baina horretan dara matzagu hilabeteak. Bai, baina horrek ez duzan nik konpartitzen duala. Argi daukanik, subiran izte edo independentzia zenbakiak ematen badiete, beste guztia alperrikan hitz egingo dugula, ez da kombinazio posibleak. Baina ez badute ematen, bai, ikusiko dugu, diskursoak nola
lausotzen diren, ala Puigdemontek egin du diskursoa radikalagoa azkenengo bi astetan, eta ezkerra hor geratu da baita ere, Marta Rovira ikusi dugu baita ere aldatzen, eta eske oso testu inguru konplexua dakate, baina, eztabaidan ja esan zuen eskerrakoak, bereik argi utzi zutela programan alde bakarreko bidearen inguruko autua. Hori esaten da, era beran asumitzen da, zenbakiak ematen badute Cooper babestuko zaitula, KUP izan danean, mantendu duena, bai, hori ja bukatu dela, eta edo zei negoziazio maila edo autonomismora itzultzea ez duela babestuko, beraz, ikusiko dugu, ez bihar, urrengo... Bai, emango duelako, luzerako, bai. Oso deigarria da, kanpaina elektoraletan, eta hori ez da bakarrik Kataluniako berezitasuna, Euskal Autonomia Erkidegoan gauza bera gertatzen da, alderdiek ez dute zehazten zein den bereien aliantza sistema. Frantzian adibidez, sistematikoki kanpainan hori argitu egiten da, eta orduan jendeak bozkatu egiten diolarik, badakin nori bozkatzen dion, eta norekin paktatuko duen. Badaki zeri heldu, ez da? Hori da, ez? Zeren batekin edo bestearekin paktatu, garatzen diren politikak eta planteamentuak oso diferenteak dira, ez? Eta gero, kanpainan zehar egiten diren, edo luzatzen diren mezuak ere izaten dira sinesgarritasun gutxikoak, ez? PSC-ko hautagaiari entzun zaizkio oso gauza deskartatu egin ditu aliantza asko, bai Ciudadanosekin, bai RC-rekin, baina azkenean aritmetikaren arabera eta bere interes politiko eta partidistaren arabera segurazki bere planteamenduak aldatu beharko ditu, ez? Iduritzen zait, komeni litzatekeela, batez ere herritarrentzako bozkatu aurretik jakitea, norentzako eta ze aliantza sistemantzako bozkatu egiten duten. Eta hori ez dago argi. Bat ere, nik ero zalantza dauzkatia alderdi batzuek arrisku hartuko duten minorian gobernatzeko. Gauden testu inguruan, ikusita parte hartzea zenbatekoa izan dan, saiatuko dira modu batean edo bestean aliantza sistema nahiko sendo bat lortzen, gehiengo absoluto bat eskuratu alizateko eta modu nahiko erosoan gobernatu alizateko. Zeren, azken minorian gobernatzea eta batez ere beste hirugarren edo laugarren alderdi baten menpe egonezkero eta kudeak eta egunerokotasunean hori egin alizateko ikusita zer nolako tensioa, gatazka politikoa dagoen Katalunian, iruditzen zait oso arriskutsua izango litzatekeela. Hauteskunde sistema proportzionala daukan sistema parlamentario batean gaude, ez da Frantzia. Frantzian izen bakarreko barrutia daude bitzulikoak, eta orduan hor normala da, aliantzak ondo itxi behar dira. Baina, sistema parlamentarioetan, hauteskunde sistema proportzionala dagoenean, hau ohikoa da. Osea, hau ez da gauza berri, ez da gertatzen duen bakarrik, gertatzen da munduko herrialde gehienetan. EAen adibidez Urkulluri falta zitzaion eskaino bat, eta situazio politikoa ez da berdina, eta orduan jokatu dezake geometria variableko estrategia batekin. Saiatu zen lehendabiziko legislaturan eta urte bat iraun zuen, eta gero sozio finko bat aukeratu zuen, bigarrena eta hirugarrena ere bai, ez? Iruditzen zait, ezin direla konparatu Kataluniako egoerak eta EAeko egoera politikoak diote. Ez naiz eskutinio modu bazari, baizik eta egoera politikoaz. Eta Katalunian egoera hain da tensoa, non azken finean iduritzen zait instituzioak eta alderriek behar duten egonkortasun minimo bat. Bai, beharko dute, baina kontua da posible izango ote dan. Eta gehiengo oso baldin baute independentista badakigu egongo dala. Egongo dala Madrilen nahi duen arte, 95 berriro ere indarrean jartzen duen arte, baina bestela, badakigu, gauzak komplikatu egingo direla. Eta gainez giltza baldin bada Katalunian komu, oraindik eta komplikatuagoa egongo da. Ze, inkluso tripartito bat egongo balitz, hiruko bat osatzeko modua izango balute ez era esplizituan, baina implizituan, seguruenik zenbakiek ez diete emango. Zeia ikusten nahianagatik, Junts per Kataluniak emaitza on xamarrak izango ditu. Oraintxe berrituko dituguna izan ezkero, uneko 15 dagoeneko zenbatu dute. Kasu honetan, Ciutadans egongo litzateke bototan lehenengo postuan, 35 eserlekurekin, Junts per Kat izango litzateke bigarrena, 156.000 bototik gora jasota, beste 35 eserleku, RC-ek 31 izango lituzke, PSC-ek 18, Katalunian Komuk Podem taldeak 8, KUP-ek 5 eta PP-ek 3. Beraz, goiko partean bai izan dira aldaketak, baina batuketak egiten hasita emango luke. 71 izango lirateke, eserlekuak, independentismoaren alde. Horren, 11etan bukatu ezakegu programa. Uste luzego joko duela, baina. Zira, bai. Gaurko... Goiztegida, asko mugitu dira alakotan datuak. Horrein 5 minutu lehenagokoan ezkerra segon aurretik, ez? Orduan, bueno, ikusiko dugu, dena den, ja nahiko interesgarria da, pareko geratzen badira. Berdin da, zein da bigarrengo indarra edo hirugarrena, bira, antzerako babesa baldin badaukate zentzu horretan.
Eta orain datuak berrituko ditugu, Xabi. Ari gara ezagutzen, pixkanaka ari gara ezagutzen, aurrekoak euneko 5 inguruko ziren, 6koak, orain euneko 13 igo dute eta aldaketa txikiren bat behar bada izan daiteke, baina beti ere, eta batuketa gauzatuko balira behintzat, independentiste gehiengoa izan dezakete. Ikus ditzagun, Katalunia osokoak gero lurraldeka eta baita hiriburuetan izan diren emaitzak ere bere aztertuko ditugu. Kataluniako parlamentua euneko 15 zenbatuta dagoenean, era honetan izango litzateke. Ciudadanosek izango luke garaipena 35ekin 10 irabazita. Bigarren, Junts per Catalunya. Inkestek emandako datuak hobetzen ari da Carles Puigdemonten hautagaitza. 35 eserleku. Eta RZek 31 izango lituzke. Batuketa honeberak ja 76 behintzat emango luke. Badakizu orde 78 behar direla. PSZek birabazita 18 izango lituzke. Katalunian Komun Podenek 8 galera, 3ko galera. Kupek ere galera, erdiak galduko lituzke. 5 eskuratuko bailituzke, euneko botoen 4,4 eskuratuta. Eta Alderdi Popularrak sekulako jipoia 3 baino ez lituzke izango, 8 galduko lituzkelako. Lurralde esan dizuegu lehen, 85 eserleku Bartzelonatik aterako direla, eta hori ere garrantzitsua da ikustea zein lekutan zein alderdi nagusitu den. Parlamenturako euneko 13,6 dago zenbatuta kasu honetan Bartzelonako probintzian lurraldean. Ciudadanos ere garaile eta aldea hundiarekin gainera. 25 eserleku 8 irabazita. Bigarren ERC 17rekin, Junts per Catalunya 3. 16rekin. PSZek 14 eserleku izango lituzke, kasu horretan, 2 irabazi. Eta beste guztiek, Katalunia herrialde osoan bezalaxe galerak izango lituzkete Bartzelonako probintzian. Podenek 2 galdu eta 7 izango lituzke, Alderdi Popularrak 5 galdu eta 3, eta KUP 3rekin geldituko litzateke 4 galduta. Eta herriz herri edo hiriburu ere aztertuko dugu. Edo, probintzietan hortxe, aurrena Bartzelona aztertuko dugu, orain Gironare bai, kasu honetan kontaketa handiagoa da, euneko 20koa. Junts per Catalunya nagusi, 8 eserlekurekin. Boto asko lortuta, euneko 41,3. Bigarren RC, 4rekin. Ciudadanos kasu honetan jaitsi egingo litzateke. Girona beti independentisten gotorleku izan da. 3 izango lituzke, baina kasu horretan ere irabazi. 1 irabazita. PSZek emaitza berdinak izango luke. 1 eskuratuko luke, 2015ean bezalaxe. Kupek ere bai, 1 eskuratuko lukean, Enpodenek ez luke bat ere izango, 1 galdu egingo luke eta Alderdi Popularrak zuen bakarra ere, 2015ean lortutako bakarura galdu egingo luke, beraz, Xabier García Albiolen alderdiak ez duke ordezkaritzarik izango. Lleidako probintzian, euneko 22,6 dago batuta. Junts per Catalunya nagusi horrere, euneko 25,6ko boto portzentaia lortuta, 6 eserleku izango lituzke Carles Puigdemonten alderdiak. RZek 1 gutxiago, 5. Ciudadanosek 2, aurrekoan bezala. Eta PSZek ere emaitza berdindu egingo luke kasu horretan, bakarra izango luke. Kupek eutxe egingo lioke bereari kasu honetan ere Lleidako probintzian, eta Alderdi Popularrak Gironan bezalaxe 2015ean lortutakoak galdu egingo luke, ez luke ordezkaritzarik izango bat hori galdu eta gero. Tarranoako kasuan emaitzak hor zerbait aldatu egiten dira Gironarekin eta Lleidarekin alderatuta. Kontaketa antzekoa, euneko 21,2koa. RC nagusituko litzateke Tarragonan, botoen euneko 25,9. 5 eserleku eta begira nolako parekotasuna. Ciudadanos bigarren 5ekin eta Junts per Catalunya ere 5 ordezkari izango lituzke. PSZek 2, berdindu egingo luke, Ciudadanos ikusten duzu, kasu horretan ere irabazi egingo luke, zalantzarik ez dago gorakadarik handiena Ines Arrimadasen zerrendak eta alderdiak izan duela, hain Komun Podenek berdindu, 1 izango luke, Alderdi Popularrak ez luke ordezkaritzarik izango, kasu horretan ere galdu egingo luke, eta Kupek ere galdu egingo luke, beraz, Kup ere ordezkaritzarik gabe geldituko litzateke. Lurraldeak aztertuta gero, hiriburu jorratuko dugu orain, zenbatuta dagoen apurra, Bartzelonan ikusten duzu euneko 3,5 ere ez taliagatzen zenbatuta dagoena, baina begira maitza. Ciudadanos nagusi, boten euneko 26,7rekin, beraz, 9 irabaziko lituzke. RZek euneko 19,4 lortuko luke. Alderdi Sozialistak, Kataluniako Alderdi Sozialistak, gora egingo luke, ia 5ean, portzentaietan ari gara. Eta Junts per Cataluñak euneko 15,9 lortuko luke, alderaketarik ez dago, dakizuen ez, 2015ean, Junts per Si koalizioan joan zirelako biak eta ez dago kasu horretan daturik. Katalunian Komun Podenek
Zertxo bai gora egingo luke, oso gutxi, 2 baino ez, Alderdi Popularrak hor ere galdu, ia lauko galera, eta hor galerarik galdienak kupek izango luke, 5,3ko galera izango lukelako. Hori guztia, Barcelona hirian. Gironari dagokionez, 11 eta ia erdia dago zenbatuta. Ciudadanos nagusi 27,4 lortuta. Igoera azpimarratzekoa, ia 15koa, 14tik gorakoa. Junts per Catalunya 27rekin, RC 17,3rekin hirugarren. PSC ere gora, 12,4 lortuko luke, beraz 3 pasatxo irabazi. Eta beste guztietan, Katalunia herrialde osoan ikusten ari garena, behin eta berriro berresten ari da. Kupek, Alderdi Popularrak eta En Comú Podemek, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baino galera izaten ari direla. Kupek, 4,3ko galera izango luke, Alderdi Popularrak 1,8koa eta En Poden Komunek 0,7koa izango luke. Girona aztertuta, Lleidari erreparatuko diogu, 13,7 dago hor zenbatuta. Ciudadanos hor ere nagusi 25 lortuta. Nabarmen gora, 6,4. Gero, Junts per Catalunya eta RC Alderdi Independentistak etorriko lirateke, bien artean 40,4 inguru osatuko lukete, 22,4 Junts per Cataluñak eta 21,7 RC. Kataluniako Alderdi Sozialista, kasu honetan 4. izango litzateke, zertxo beti irabazita, puntuta erdi, 12,8, eta beste 3 kasuetan. Hemen ere, galera Alderdi Popularrak 3 pasatxokoa, Kupek 2 erdikoa eta puntuta erdi Katalunia En Comú Podemek izango lukeen galera izango litzateke hori Lleida hirian. Eta azkenik, Tarragonan, parlamentuarako bozketa hauetan, 24 dago zenbatuta, eta begira, Ciudadanos ere nagusi hemen, 40,6rekin, alde izugarriarekin, eta igoeraren nabarmena, 14,6ko irabazi izango luke. Alderdi Sozialista bigarren, 16,7rekin, baina begiraldea, ia 24 dago, 2,6 irabaziko luke. Ondoren RC eta Junts per Catalunya, eta gero etorriko lirateke, baina kasu honetan galerarekin, Katalunia En Comú Poden, 1,8 galduta, eta Alderdi Popularrak Tarragonan ere jipoi hartuko luke, 1,5 galduko lukeelako. Eta eskaino horiek argazki bat ere badute, eta argazkiekin erakutsiko dizkizuegu orain datu zehatzak. Ikusten duzuenez, hortxe kokatuko ditugu, oraintxe bertan nola egongo litzateken 4 dena edo zenbatuta dagoenean, 24,1. Inés Arrimadas izango litzateke garaile eta presidente izateko aukerarekin, Inés Arrimadas 34rekin, baina hortxe dago Carles Puigdemont 34 arkere. 3. Oriol Junqueras, Estremerako kartzelan dagoen RC-ko zerrenda burua, Mikel Izetak 18 izango lituzke, Xavier Domenekek 8, Kupek 5 eta azkena, eta hori berretsi da, eta ez dirudi egoera irauliko denik, Xabier García Albiolek 4 ordezkari baino ez lituzke izango. Datuak eman ditugu, eta lehendabiziko protagonista bat dugu, Bartzelonara egin behar dugu zuzenean, Saioa Martija datuak ezagutzen ari gara, eta lehendabiziko protagonista Jule Goikoetxeare bertan duzu nahi duzunea. Gabon, Xavier, Jule Goikoetxea filosofia politikoko irakaslea daukagu gurekin, Kataluniako parlamentuaren aurrekaldeko set honetan. Jule, botoen 24 inguru zenbatuta dago oraindik, Ciudadanosek irabaziko lituzke hauteskundeak, atzetik jarraituko lioke Junts per Catek, eta oso emaitza txarrak lortuko lituzkete Kupek, En Comú Podemek eta PPek oso polarizatua egonda bozketa. A ber, polarizazioa, ja azken hilabetetan ikusi egun polarizazio hori, nik bai esan nahiko nukena da, oraindik ez dakizkigu emaitzak, baina badirudi ez dela gehiegi aldatuko, alegia. Oroar, hau da, bai frente batean edo fronte batean, esango genuke Espainiar nazionalismoaren frontea eta beste independentziaren aldeko fronte hori azkenean bozketetan gutxi gora bera ematen ari dira 1,42 bloke konstituzionalistari eta 1,46, 1,48 ez dugu ikusiko beste blokeari. Hori da pixkat, bagenuzkan, zenbakia, 2015ean ere gutxi gora bera atera ziren portzentaje horiek, orduan, zer esan nahi dut honekin? Erreferendum bat egingo balute, bloke independentistak irabaziko luke. Eta, horregatik paripe guzti hau, hauteskundeak, eta martxan jarri dituzten estrategia desberdinak, azken finean, zenbaki horiek pixkat urtzeko, egia da polarizatua dagoela, alegia ez daukagu printzipioz 1,70, 1,30 edo horrelako zenbaketarik, baina zenbakiak dira gutxi gora bera 2015ean geneuzkenak.
Abenduaren 21 hitzordu hau baino ez da erreferenduma, hauteskunde autonomikoak dira eta hortaz nola ikusten duzu gobernagarritasuna emaitza hauekin? Bueno, printzipioz, kontua da orain, esaten ari direla, gehiengoa eukiko lukela independentismoak, hau da, Junts Pelkat, RZ eta KUPek, baina, klaro, ez dakigu, 77, 78, 80 tarte horretan ibiliko dira, ez? Horregatik, klaro, momentu honetan, ezin da esan, zenbaki horiek eukita, ze, bueno, argi dago printzipioz beste aldetik ez dutela lortuko gehiengo hori, ez? Orduan, bueno, printzipioz gobernu eraketa hori, suposatzen dut behar bada Ciudadanosek bozka asko atatzen baditu saiatuko dela, ez dakit ala ere horrek zea bide luzea izango duen ze zenbakiek ez dute ematen, orduan, printzipioz, bueno, Junts Pelkat eta RZ-ren arteko zeo zer, edo behintzat beraiek bai hartuko dutela ikusten degunaren arabera iniziatiba hori, ez, gobernua osatzea aldera. Bueno, gobernagarritasuna esan moduan, aurreko hauteskundeetan genituen zenbakiak ateratzen balin badira, hori ikusiko da, segun eta ze plan dagoen, hau da, bueno, ja behin ikusita bloke honek independentismoak gehiago aterako duela, hor gobernagarritasuna ez dago horren beste zenbakietan, baizik eta hemendik aurrera hartuko dituzten, bueno, pues, egingo dituzten ekimenetan, ez, eta programa hori nola bideratuko duten, alegia batzuk prozesu konstituyente bat ireki nahiko dute, ba igual berehala, beste batzuk beranduxeago, orduan hor egongo da gehiago arazoa, koalizioren bat sortu behar badute, bueno, zentzu horretan aher nola egin, baina, bueno, printzipioz ikusiko da, beste aldeko erantzuna ere horren arabera jokatuko du bai batak bai besteak, ez? Parte hartzea ere aipatu behar dugu, izugarria izan omen da, badirudi 80% gorakoa izan daitekeela, esan hori da konstituzionalismoari, unionismoari mesede egiten diola parte hartze handiak, ze irakurketa egiten duzu? Bai, bueno, hori da pixkana, bueno, azken hilabeteetan eta esaten zen, ez, hau da, hemen abstentzioa zala batez ere, bueno, Espainiar nazionalismoaren aldeko jende horrena, ez? Bueno, egia da ikusi duguna da, bueno, eman diela, denbora gehiagirik ez, baina denboratxo bat artikulatzeko, ze argi dago lehen ez zeudela artikulatuak, eta orduan bai euki dutela, eta, bueno, suposatzen dugu parte hartze, bueno, igoera horrek, ze azkenean, bueno, 4 puntu edo izango dira, 4 puntu gehiago, badatorrela, bueno, abstentzio horretatik, ez, hau da, Espainiar nazionalismoaren aldeko abstentzio horretatik, baina, bueno, ikusiko da, ez, hor ere bozka berria daude, eta, bueno, hor oroar ere, indecisoen kontu guzti horrekin gora eta bera, ez, azkenean ikusi da, bai, indeciso edo erabaki gabe zeudenak, baina azkenean bozka erabakitazuk, hau da, bozkatzera jutea erabakitazutela, ez, ez genekiena da, nori eman bozka, ez, baina azkenean jende asko izan ere aipatzen zen botoa erabaki gabe zutenak 600.000 inguru izan zitezkela, baina parte hartzearen datuak ikusita ez dirudi erabaki gabe zutenik, badirudi oso argi zeukatela euren botoa, baina ez zutela argi eta garbi esan nahi. Claro, hori ere lehen hitz egiten egon geha, ez? Askotan batzuek esaten dutela, hori ez, bozkatzea jongo diela eta azkenean ez doaz, beste batzuek ez dakitela ze bozkatuko duten, azkenean ez dute zer bozkatzen, eta beste batzuk ez dakitela zein bozkatuko duten, baina baten bat bozkatzen dutela, ez? Edo inkluso azken momentuan bozka emateko inolako intentziorik ez zutenak eta azkenean jundirenak, ez? Bueno, hor dago ere Puigdemonten adibidea nola jundan neskato bat, bueno, lehenengo aldiz bozka ematera intentziorik ez zuena ez, eta azkenean. Orduan, bueno, azken egunetan bai, baina argi zegoen, bueno, aurre ikusteko, desde luego, bazgenezkan zantzuak parte hartzea altua izango zala, gutxienez 2015koaren parekoa. Puigdemonte aipatu didazu, eta benetan aipatzekoa da, Puigdemonte presidentaren efektu hori Bruselara joan zen, batzuek hori aurpegiratu zioten, izan ere bitartean Uriol Junqueras estremerako espetxean daukate, eta Puigdemonten estrategiak badirudi funtzionatu duela. Momentuz bigarren indar gisa kokatzen da. Bai, a ber, nik ez dut uste Puigdemonten estrategia zala bakarrik hauteskundei begira, esan nahi, en fin, exilioaren eta guzti hori pixkatzegon, bueno, beste estrategia batzuekin batera behintzat bai, ez, horietako bat Europan arazoa, bueno, erdian jartzearena, ez, eta, bueno, zentzu horretan hori lortu dute handi batean, bestetik, noski, bizitza eta zure gorputza babestea, alegia, bueno, hori gertatu da ikusi dugu ez azken sententziekin eta estraditazioa nola ukatu duten, hau da,
Eta gero bestetik, estrategia hauek aman komunean hartzen dira, esan nahi erabaki zutenean gobernaren parte bat kartzelea jutearena edo gelditzeana eta beste bat Bruselasea juteana, bueno, hori akordatua daina handi batean, ez? Egia da, baietz efektu baikorra zentzu horretan eduki duela exilioan egotearen, baina batez ere nik uste dut berak hartu duen jarrera, eta hartu duen diskurtsoa. Ze Bruselasen egonda ere beste diskurtso batekin igual ez zituen, bueno, ikusi dugun gorakada hau ez genuke ikusiko. Izan da ere bere diskurtsoa eta nola ze posizionamendu hartu dun, ze ez da guztiz PDK baten posizionamendua. Izan da oso Puigdemont zentzu horretan, batez ere, bueno, erradikalizazio puntu hori, nik uste efektu oso handi auki duela eta zentzu horretan seguraski jasoko dituzten bozka asko ez dira berez PDK-teko. Egia da ere, berak Puigdemontek kanpaina egiteko aukera izan duela, ez ordea Uriol Junquerasek, batzuek diote Marta Rubirak agian ez duela jakin Eskerraren lidergo hori bere ganatzen. Orain, arerioak izan dira, Eskerra eta Junts Pelkat, baita Kupekin ere, eta aipatzen genuen moduan, badirudin Darsu Biranistek aukera izan dezaketela orain honetan ere gobernua eratzeko, zauri horiek sendatuko dituzte? Bai, nik ez dut uste zauri handiegirik egondanik, esan eta azkenean irabakitzen dutenean ez direla batera jungo, bueno, pues badakite logika partidista bat eramango dutela aurrera eta hala izan behar du azkenean, bueno, erabaki zuten bakoitza bere programa garatzearena, ez dut uste hor zauri handiegiri dagoenik. Hor arazoa da batez ere, bueno, ikustea zer egingo dan zenbaki hauekin, alegia 150 inguru ibiliko da, baina igual ez da iriste, baina bueno, baina gehiengo bat egongo da, orduan zer egin, uneko 42, 45, 48 horrekin, ez? Esan, ze puntutaraino, hau da, ze martxak sartu, ze ritmo eraman. Lehenengo irekiko dugu prozesu bat, nun ez gehan jarriko lei de transitoriera, eta guzti hori martxan jartzen baizik, eta esan bezala prozesu konstituyente bat irekiko dugu, are eta jende gehiago hurbiltzeko, oraindik esfortzu gehiago egin pixkat zenbaki horiek zabaltzeko, edo hasiko gehaia deskonexio prozesua, eta beraz, represioa eta violentzia ikusiko dugu aste batzuetan, egun batzuetan, hilabete batzuetan. Hori da pixkat, bueno, urduri zen duena, nik suposatzen dut hor dagoen jendearekiko bat ez ere hor konpromesu hartu duena, eta hor kargu berriak hartuko dituzten hoien gandik, ikusiko dugu, horrat esaten nuen, ez horren beste gobernagarritasuna baizik eta hemendik aurrera buruan zer daukaten eta zentzortan ze martxa erabiliko dituzten, ze ez da ere lege aldi normala izango. Esan nahi, hauteskunde autonomikoak izan dira, baina ez da orain lege gintzaldi normal bat. Orduan zentzu horretan ere, horrat esaten, debateak ez direla gobernagarritasunaren zentzuan egoera normalizatuetan hitz egiten degunean, ez? Baizik eta, klaro, egoera anormala izanik, hor da gehiago zerabaki politiko, ez horren beste programatiko esango genuke edo politika publikoen inguruan, ez baizik eta ze martxa eta ze estrategia politiko, makropolitiko hartuko dituzten urrengo asteetan. Jule Goikoetxea, hemendik aurrera zer ikusiko dugu, mila esker zure hausnarketa aberatsa hauengatik, onaino kontatu beharrekoak gure lehenengo protagonistarekin, Xabier, Kataluniako Parlamentuaren aurrekaldean Euskal Telebistak daukan set honetatik gero arte. Gero arte saioa eta eskerrik asko mandako informazio guzti horrengatik, Julen Goikoetxeak egindako hausnarketa sakonak eta zer gertatu daiteke etorkizunean, bueno, garbi ikusten dena da, oraingoz behintzat, badirudi independentisten gobernu taldeak, 2015ko hauteskundeek utzi zuten gobernu taldeak elkarrekin berriro bat egingo balute, 71 eserleku ziurtatuta izango lituzketela, eta aldiz konstituzioaren alde egin dutenek ez luketela 56 baino lortuko oraingoz behintzat. Baina garbi dagoena da, Ciudadanos garaipenaren leia bete-betean dagoela eta bertako egoitzara jo behar dugu. Miren Josu Arrazola, oraindik zuhurtzi izango da nagusi, baina hor seguraski Ines Arrimadasen zerrenda burua bera, eta alderdikideak gustora izango dira. Gustora egongo dira, baina guk ez daukagu horren berri izan ere, hemen inork ez du hitz egingo zenbaketa bukatu arte. Eta hori 11 inguruan espero da, Ines Arrimadasek adierazpena egingo duela kanpoan, Plaza Espainian jarri duten eskenatoki batean jarraitzaileen aurrean. Edo nola ere, behin-behineko datu hauekin bete egingo luke Ciudadanosek bere lehenengo helburua, alegia hauteskundeak irabaztea, ez ordea bigarren helburua, independentistei irabaztea eta prozesua behin betiko amaitzea. Izan ere,
independentistek gehiengo nagusiari eutsiko liekete. Edo nola ere, Ciudadanosentzat egundokoa da gaurko emaitza 35 eserleku lortzen badituzte. Gogoratu behar da 2006an iritsi zirela Kataluniako parlamentura 3 eserlekurekin. 2012an 9 lortu zituzten eta 2015an 25. Beraz, bilakaera azkarra eta gorakada izugarria izan dute, oraingoz behintzat 10 eserlekuren irabazia izango lukelako Ines Arrimadasen alderdiak. Eta datuen dantza txiki bat badago, Junts per Kataluniari garaipenaren ematen diote, aldeak oso txikiek dira hori bai, baina Elizuntzunegi, Junts per Kataluniari hasiera batean inkestek ziotena baino, datu hobeak ematen ari zaizkio behin kontaketa hasi denean. Bai, eta zuk aipatu dezun eserleku hori pantailetan azaldu danean hemen txalokin jaso dute, hala eta guztiz ere kezka aurpegiak ere ikusi ditugu, eta guk gurekin daukagu Junts per Kataluniako hautagaietako bat, Salvador Cardús soziologoa. Bona nit, Salvador. Bona nit. Berari galdetuko diogu, ea emaitza hauek mantentzen badira, Carles Puigdemont Kataluniara itzuliko da. Tornaria amb aquests resultats, Carles Puigdemont? Si es manté el que tenim ara, que és amb aquest 40 i pico de vot escrutat, i que es manté la majoria absoluta de l'independentisme, eskrutatuta eta independentismoak gehiengo osoa baldin badauka, berak esan du itzuliko dela, eta beraz erronka politiko handia botako lioke Espainiako gobernuari ikusteko ia nola konpontzen duen legitimitate demokratikoaren aurrean. Gobernu Espainiarra jarri du kontra esan hau mai gainean, eta horren ondoan daukagu bide penaletik salatu izanak bakarren kontrazen juridikoa. Eta gainera hau izan daiteke dagoen egoera konpontzeko bideetako bat. Gakoa ez dago bakarrik hauteskundeen emaitzetan, baizik gero normaltasunerako itzulera nola konpontzen den ikusi beharko da. Gobernuaren puska bat erbestean eta preso dagoela ikusita, hori oso egoera larria da. Itxaron egin beharko dugu emaitzak zenbaketa erabatekoa izan arte, interpretazio guzti hauek egiteko. Ondo da, eskerrik asko Elizuntzunegi, eta RC-ren egoitzarare joko dugu, eta RC-ren egoitzan, ez dakit egoitzan bertan, baina sare sozialetan eta ikusi dugu Sergi Sabria, RC-ko bozeramaleak aipatu duela, hauteskunde hauek ez direla legezkoak, legezkanpo deitutakoak izan direla, baina parte hartzea handia izan delako horrek ematen diola zilegitasuna. Orain arte, eskuartean diren datuak kontutan hartuta, Olat Simon, 2. postua izango luke Oriol Junqueras zerrandoburu den alderdiak. Bai, ziurrenik 60% behintzat kontatuta zenbatuta egon arte, ez da hemen adierazpenik egongo, hemen 2 datuei begiratu behar diete, noski euren eta Ciudadanosen artean egongo litzatekela leia, hori esan dute inkestek behin eta berriz kanpaina honetan, eta orain badirudi ditugun datuen arabera Junts per Kataluniare hortxe egongo litzateke, eta hiruen arteko tirabira hori edo leia hori egongo litzatekela, noski irabazi nahi dute, baina ez da txarra eurentzat ere, orain arte bere gobernukidea izan denak, eta independentzia garatu eta errepublika zabaldu nahi duen alderdiak Junts per Kataluniak ere emaitza onak izatea. Beraz, pentsatzen dut une honetan hemen war room edo, astertzen ari diren bilera horretan, buruzagiak, Eskerra Republikanako buruzagiak, pozik ez dakit, baina behintzat bi alde horiei begira daudela, euren emaitzei noski, baina baita alboko Junts per Katalunia eta baita kupen emaitzei ere. Momentuz, adierazpen gehiagorik ez hemen. Ondo dala, Simon, eskerrik asko, eta pixkanaka, alako izenburu, lerroburu batzuk ere ikusten ari gara, eta hor garbi dagoena da, 2015ko hauteskundekin alderatuta, kontaketa oraintxe bertan eginez gero, orduan Junts Pelsik izandako emaitzak hobetu egingo lituzkela gaur egon Junts per Kataluniak eta RC-ek. Datuen arabera 76 eserleku izango lituzketelako oraintxe bertan. Alderdi sozialistari begiratu behar diogu, alderdi sozialista irabazia izan duen alderdietako bat izaten ari delako. Ez Ciudadanosen parekoa, baina emaitza hobeak lortzen ari da. Miriam Jona, alderdi sozialistari 18 eserleku ematen dizkiote orain arteko emaitzek.
orain artean 6 euskaten, orain 18, beraz, 2 eserleku egingo lituzke gorak alderdi sozialistak. Gora egitea espero zuten bai, baina baliteke gehiago. 2 agian ez da nahikoa izango, espero zan sorpresarako. Izan ere, gogoratuko duzue, inkesta askotan alderdi sozialistak sorpresa ematea espero zela. Askok, Junts per Kataluniaren pare ere jartzen zuten. Junts per Kataluniak azkenean gora egin du, eta nolabait sozialistak zertxobait egin dute gora bai, baina geldi daude momentu honetan. Hemendik aurrera zer, azkenean Junts per Kataluniak ez, Ciudadanosek irabazten baldin baditu hauteskundeak, agian, saiatzen baldin bada gobernua eratzen, Mikel Izetari babesa eskatuko dio, eta orain arte ezetz esan du behin eta berriz Mikel Izetak ez duela Arrimadas babestuko. Ziurrenik ere ez du egingo, momentu honetan Arrimadazi ez lioketelako emango batura horrek. Hala ere, momentuz hemen, izibiltasuna da nagusi, egonda prentzaurreko bat bai, kanpaina zuzendariak eman du, baina parte hartzea baino ez du baloratu, datuen inguruko balorazio ofizialik ez dago momentuz, eta hori, noizbait gau honetan zehar, Mikel Izetak berak egitea espero da. Orain bilduta dago, baina ona iritzi denean, alderdi sozialistaren egoitza honetara iritzi denean, esan du, espero zuela gaur hemen zerbait ospatu ahal izatea, ikusi beharko da, benetan ospatzeko zerbait daukan ala ez. Eta jakin izan dugunez gainera, Pedro Sánchez bihar Bartzelonan izango da, Kataluniako alderdi sozialistako goi kargudunekin egoera benetan aztertzeko. 9 laurden gutxiagotan, hauteskundeen saio berezia basitugunean, Olatzarrietak Bruselan esan digu, 10 inguruan agertuko zela Carles Puigdemont prentsaurrean sekulako ikusmina zegoen, eta ikusi dugu gelaura kazetariz beteta zegoela. Oraintxe 10 eta 2 minutu dira, Bruselara joko dugu, Olatzarrieta, hor alako zurrunbilotxo bat edo azeramentu bat badago, behar bada, bere alagertu daiteke Carles Puigdemont. Bai, pentsatzen dugu Laizer agertuko dela, ze dagoeneko telebista kamera batzuk atean jarri dira, esan digute 10 aldera agertuko zela, ikusi ditugu bere irudiak, Katalunian egiten ari diren boto zenbaketa hori jarraitzen, bideokonferentzia bitartez gainera ere harremanetan dago, Junts per Kataluniako Bartzelonako bilera horretan, eta hemen eserlekuak bete-beteta daude, kazetari asko, nazioarteko kazetari asko, baino baita, hemen Bruselan bizi diren katalanak eta jarraitzaileak, eta NBA, Flandriako alderdi nazionalistako diputatuak eta jarraitzaileak ere hemen daude Carles Puigdemontek eta kontseilariek zer esango zain. Gogoratu, hemen exilioan dagoen gobernuaren izenean egingo dutela, orain zain gauden adierazpen hau, eta esan digute bostak elkarrekin agertuko diren arren, Carles Puigdemontek bakarrik hitz egingo duela hauteskunde egun honetako balorazioa egiteko. Ondo dolatz, mila esker eta Carles Puigdemont agertu bezen pronto seguraski bertara joatzeko aukera izan ezkero behintzat, konexioarekin bat egingo nuke interesgarri izango baita, beti ere Carles Puigdemontek zer esango duen jakitea. Bera baita, azken batean, 2015ko hauteskunden ostean Amaia kargu gabetu zuten presidentea. Bai, eta helduko diogu ondo baderitzozue, elik Karduz jaunari egindako galdera horri, ea itzuliko ote den, eta esan du, independentismoak gehiengo nahikoa lortzen baldin badu, baietz, eta itzuliko dela, kontua dela, hori gero nola kudeatuko den, nola itzuliko diren normaltasuna deitzen zaion horretara. Ideiarik ez daukat, nik bakarrik berak esan zuen ez da, bozkatuenak ziren eta itzuliko zala, nik lehenengo esan beharra daukat, ez nola uste lehenengo alderdia, junperkat izango zala. Eta zeiru ditzen zaizu baldintza hori jarri izana? Normaltasunarena? Ez, bueltatzeko baldintza hori jartzearena. Bestela? Zegin behar du? Da presio moduko bat, ez? Txantaia emozionala baita ere agian, kustioa da oso ondo rentabilizatu duela, exilian dagoen presidentearen ideia hori, hori izan daiteke faktore bat, eta bi nire ustez ezkerra, agian, Marta Rovira ez da izan inolaz ere ez da, Junkeras gartzela hartu ondoren, hautagai zentzurretan erakargarria edo lehia bat plantaiatu alziona Puigdemonti, ez? Nik etortzen bada segertatuko zaion, juridikoki... Egoera okerragoan dago Junkeras bera baino. Legeari begira, kasu honetan. Bai eta ez, zeren une berean politikoki ere, hor badirudi hiru alderdi independentistek gehiengo absolutua lortu ingo dutela,
bloke independentisten baitan ere Junts per Katalunia lehen alderdia izango dela, eta bai bototan eta bai portzentaietan eta baita eskainotan ere diferentzia bat ateratzen diola, nahiz eta ez oso nabarmena izan eskerrarekin, eta orduan horrek erabat legitimatu egiten du Puigdemont berak garatutako estrategia, eta itzuliko balitz, eta gobernu zentralak eta tribunal auzitegi gorenak erabakiko balu bera atxilotzea, horrek izugarrizko inpaktu politikoa eukiko luke eta koste handia eukiko luke gobernu zentralarentzat. Orduan, uste dut Puigdemontek horrekin jokatu egiten duela, eta espero du azken finean, emaitza eta onura politikoak kontrarresta dezaketela maila batean, espero dezaken etorkizun judiziala. Ez partida jolasen ere nazioartean ere bai. Gaur nazioarteko edabide asko eta asko daude Bartzelonan, nazioarteko edabide desberdinak ere dituzte beraien albistegiak, beraien egunkarietako azalak Kataluniarekin, pentsa, hori behin dela 2 urte pentsa ezina zen. Orduan, nazioarteari begira, garbi gelditzen daia Puigdemont dela liderra, batez ere konfirmatzen baldin badia, berresten baldin badia, datu hauek, bera dela liderra independentisten artean. Horren aurren Esquerra Republikanak jazaka irten biderik eta babestu behar du Puigdemont, beste gauza bada, emaitza oso ona izan daitekeela independentistentzat, oso ona, baina 2015aren logika berdinean. 2015an ere kontentu zuden, baina berriro ere etzian iritsi 150%, eta baina ere ez dira iritsiko 150%. Horrek adierazten duna da, ez dagoela gehiengo sendo bat prozesu independentista bat gauzatzeko. Orain, zeuden baldintzetan, 150%arekin, liderrak kartzelan zegoela batzuk, beste batzuk Bruselasen. Baldintza guzti horiek kontutan hartuta, irabaztea eta gehiengo osoa lortzea diputatutan sekulako garaipena da behintzat. Beste kontua da, gero etxe barnean izango dituzten arazoak. Arazoak egongo dira. Esquerra Republikanak urte asko dara matza itxoiten hartzeko abertzaleen lidergoa. Eta ez du hartuko. Badirudi ez duela hartuko. Eta gainez, beraien artean egon diren ikamiketan, ikusten denagatik, estrategia kaskarrena beraiena izan da, eta kaltetu irten dira. Emaitza hauek eskerrarentzat benetan ez dira oso pozik egotekoak. Robira entzun genuen, aste honetan bertan, esanaz, etzela buruzagitzagaitik borrokatzen ibiltzeko unea, baina hori azkenean gertatu eginda. Eta orain, emaitzak hauek balira, erabaki bat hartu beharra dago, eta ematen duenagaitik Puigdemontek bere tokia aldarrikatuko du. Nik uste bai, ez da bakarriken kanpainan ere erabilida, ez da, erabiliute esan ez eskerrakoai, ez baduzue onartzen edo izendatzen Puigdemont, aizate 150% akatatzen, ez da batean, bestela berazalako eta ja horrekin jokatu dute horrelako emaitza batzuen aurrean, uste ezer gutxi egongo dela negoziatzeko zentzu horretan. Eta bestalde pasadugun guztia eta gero, hasier zuk aipatu duzun hildotik, nik uste argi dagoela, zein dan independentista kopurua, 2014koaren berdina, 2015koa, eta 2000... Kopurua handitu eginda, eta nik uste beraientzako ere datua interesgarria da, ez da gauza bera, ez dakitzen mal luzatukoan, 150.000 pertsona gehiago, berreun ikusiko dugu zenbatekoa izan dan partaitzaren igoera, eta horrek egiten duna sendotu bloke hori, hau da, kopuru handiagoa egongo da. Ez dakitzen badan boto portzentajean aldaketa, dakidana da, bi eserleku gutxiago dituzta beraz ez dakit, zenbat gehitu duten, duda zegoen ja, independentismo guztia zegoen mobilizatua, eta orduan ez, igoera planteiatzen zen, igoko dira besteak, ez? Eserlekuetan begiratuta, ematen du, igoera horren parte importante bat, esango dugu, nolait konstituzionalistena izan dara. Ez dakidalako, zenbaki absolutuetan zenbadan, 2015koekin alderatuz, bi eserleku jatxita ere, zenbat, esango dugu independentista gehiago kontatu alditugu, ez? 2.000 eta zerbait gehiago, 1.000, 2.000 ez dakit noraino iritsiko den, ez? Baina nik uste ja, argi daukagula zein dan egoera. Ez egoera argia dela, baina horiek diala emaitzak, ez? Eta orain, asmatu beharko da hori kudeatzen, batuketak nola eta zertarako, ez? Baina egun inor gutxi esan alduela, ez dakit, ez dagoela argi sorprendetzen du nola baiteko Kataluniako herritarrek. Hau da, dagoena egoera oso komplexua, askorentzako ez da gustuko izango, baina nik uste, nolabait jarraipen bat izan dela sentzu horretan, ez? Eta kasu honetan, Junts per Katen eta RCren eserlekuak batuta berriz ere beste norbaiten laguntza beharko lukete, kasu honetan kupen eserlekuak batuta emango luke. Ez dakit Junts per Katen eta RCren asmoien baruan sar daiteken Katalunia en Komu Podemekin ere zerbait egitea, ala hori pentsa ezina izan daiteken?
Da aukeretariko bat. Nik uste dut lehen aukera izango litzatekeela hiru alderdi independentistek bat egitea, ez? RC-ek eta Junts per Kataluniak elkarrekin gobernu bat osatzea eta kanpotik KUP-ek bere babesa eman alizatea. Gero, planteatzen den galdera, zertarako, ze politika martxan jartzeko, KUP-ek bere planteamendua oso modu konstantean mantendu egin du. Zegertatzen da, KUP-ek ere bere pisu politikoa galdu egin duela, eta orduan ezin du baldintzatu maila beretan, bere indar relatiboa gutxitzen den. Aulago dago aurrekoan baino, bere baldintza jartzerakoan. Hori da, ez, eta horrek suposatzen du, pragmatismo delako bat martxan jarri beharko duela. Horrek ez dukentzen, bigarren aukera izan daitekeela, Katalunia Sikespot, edo kasu honetan En Común Podemekin pakto batzuetara iritsi alizatea eta saiatzea pakto transversal bat lortzea negoziatzeko Madrilekin besteak beste erreferendum paktatu bat, ez eta horrek rekorrido gutxi eduki dezaken. Lehen aipatzen zen bloke soberanistak segurazki eskainu bat edo bi galdu ingo dituela, baina parte hartzea igo eginda duela 2 urte, etzen 2 milioi botora iristen, kasu honetan posible da langa hori gainditzea, eta kualitatiboki eta baita kuantitatiboki horrek bere importantzia eduki dezake. Are gehiago, kontutan izanik, lehen Haserrak esan duen bezala, ze baldintzatan antolatu diren hauteskunde horiek, 155. Artikulu aktibatuta, autonomia suspendituta, 2 lider bat kartzelan beste atzerrian, alegia, horiek oso baldintza bereziak dira. Eta nik esango nuke, horrek etorkizunean ere ondorioak eduki ditzazke Europar Batasunari begira. Zeren orain arte esaten zuten, urriaren bateko referendumak ez zituela baldintza demokratikoak betetzen, ez zela legala, eta kasu honetan da, gobernu zentrala konbokatu dituen hauteskundeak berme demokratiko guztiekin. Eta hala eta guztiz ere, ikusten da, badagola bloke soberanista bat gehiengo absolutoa osatzen duena gutxienez eskainotan. Bototan ez, baina eskainotan bai. Orduan, Europar Batasunetik momentu batetik esango diote, berbadez publikoki, baina pribatuan, honi aterabide politiko bat aurkitu beharko zaio. Nik ez dut ikusten Europar Batasuna luzaroan mantentzen, orain arte mantendu duen estrategia. Publikoki segurazki. Ez daukate iragarrita inolako adierazpenik. Eta ez dute ingo, publikoki ez dute ingo. Horrek ez dukentzen, ere uste Junckerrek eta Tuskek segurazki deialdi bat ingo diotela Rajoyri, esanez, honi aterabide politiko bat eman behar zaiola, ez? Eta gian, kasu horretan, Puigdemontek Bruselan jarraitzea hori mesedegarria izan daiteke? Ze gaur esaterako nazioarteko eta bide asko zeuden bere egoitza horretan, eta hor daude, gauaren jarraipena egiten. Eta agian hori izan daiteke negoziaketa puntu bat ere bai. Ez dakize puntutaraino, Europar Batasunak eskatzen aldion Rajoyri ia baldintzak sorditzaken Puigdemont bueltatu alizateko, beti ere negoziaketa eta eztabaida bat martxan jarri egiten bada, ez? Argi dagona da, Puigdemont oso indartuta ateratzen dela hauteskunde hauetatik, inok ez genuen espero Junts per Katalunia hain maila gorean kokatuko zela, sondeo gehientsuenek ere 3. indar bezala ematen zuten, eta ez lehia batean Ciudadanosekin, badirudi Ciudadanosek bai portzentaietan eta bai botoetan gaina hartuko diola, eta lehen alderdia izango dela inongo zalantzarik gabe. Azken datuen arabera, 80.000 boto ateatzen dizkio Ciudadanosek. Koska bat da, hori izan beharra dago. Oso zaila izango da azken finean diferentzia hori murriztea, are gehiago kontutan izanik, hiri nagusietako datuak sartzen joango direla, beraz, Ciudadanos izango da lehen alderdia. Horrek ez dukentzen, konputo globalean, Puigdemont eta bere koalizioa oso indartuta ateratzen direla. Botoen, 60 zenbatuta ia, hori ere esan beharra dago. Eider, zuk ze espero duzu Europar Batasunetik? Zuk ere jarrera aldaketa bat espero duzu, aurre ikusten duzu? Ez dakit, aurretik ez nuen espero, ez dakit zenba denboratan egongo den gehiago Puigdemont, zentzurretan presioa iteko, nik uste momentu honetan bestelako burukomin potoloak badauzkala, ez? Partu batean ados nago, eguzki komentatzen duenarekin, ez da, publikoki ezer espero edo entzuteak ez du dezanai bestelako ezer martxan ez dagoenik, ez? Baina uste presa handirik ere ez dutela hartuko, eta ikusi behar dugu baita ere, nola eratzen den gobernua, ze programarekin, horrek ere zerikusia izango delako, Espainiako gobernuaren jarreran, eta nazioartean egon daitezkeen bestelako presioekin. Gainera, berehala joko dugu Bruselara, esan dizuelako, iragarrita dagoela Puigdemont edabideen aurrera agertuko dela, baina oraindik ez da atera, eta beraz zain egotea dagokigu. Lehen aipatu ditugu, probintziak, hiriburuak, eta bat aipatzekotan, Bartzelonatik hasiko nintzateke, lehen justu tartetxo bat aprobetxatu dugulako gure artean komentatzeko, Bartzelonan esaterako,
ikusmina pizten zuen, puntutako bat zelako, Adako Lauren alderdiak, edo kasu honetan koalizioak zenolako abesa lortu behar zuen, eta ematen du boto galera nabarmena izan dutela. Orain, horrelan badia emaitzak... Bestelako klabe batean boskatuta, baina hor dago. Horrelako emaitzak badia, baina ez diogu hainbeste garrantzirik emango, ez da, Katalunian komunek ze paper jokatu ezaken. Baina, lehen aipatzen nola da sesberdintasunak dazkan 2015ko hautagaitzarekin, ez da nik ulertzen duelako, egondala, Adako Lau eta Barcelonan komun da bere alderdiaren, eta, Podemosen arteko lehia liska bat, eta hor, garai Adako Lau atera dela, politikoki ez, baina elektoralki, printzipioz ematen du ezetz, oso zail basuen ere, eta horren, konparazio bat egitaren, egia bada ere, konparatzen dituala, 2015ko municipalak, batugulako beste klabe batean boskatzen diala, baina lortu zuen Adako Lauren proiektuak esango dugu, Barcelonan komunek 25%, eta orain municipaletan, euneko 10 eskasa ez da, eta ia euneko 30 ciudadanosek, ez? Orduan, nik uste dut, estatu mailan izan ditzaken eraginen artean, hau dela horietako bat, eta beste ikusiko dugu baita ere, PSC horrela geratzen bada bukaeran, ez da, 18 zerreko ez dakit izango dan ere, ez litzateke txalotzeko izango, ez dakit gero, Sánchezek ze balorazioa egingo dunez, baina nik uste eragina izango duela. Alakotan zaila izaten da autokritika entzutea, baina tira, ikusiko dugu zer datorren alderditako egoitzetatik, eguzki? Bai, argi dagona da, kanpainan zehar, gaina izeta aurkeztu du zen, oso kandidatu ona bezala, irekia bezala, transversalitateari irekia, eta orduan berak esaten zuen, 3 aukera zeudela, edo bazegoen hautagai independentista, edo bera, edo errepikatzen zirela hauteskundeak, ez? Ikusi da, jada duela 2 urte oso emaitzak askarrak lortu zituzten, hor emaitzak askarrak dira, 18 eskaino da, horiek espero zutena baino, desente apalago, lehen aipatzen genuen 25 eskaino, espero zuten 25 eta 30 artean agian ere optimistenak izan da, eta erakusten da azken finean, sondeoak maila handi batean ekibokatu indirela PSC-rekin, askoz ere gorago kokatu egiten zutelako, kasu gehentsuenetan, eta horrek erakusten du PSC-ek ez duela lortu azken finean, berreskuratzea, 80. hamarkadan zeukan katalanalismo progresistaren figura hori, eta segurazki ere 155. artikulua sustengatu izanak ere horrek ere lastre bat suposatu du hauteslegoaren zati batentzako. Eserlekuen inguruko informazioa berritu behar dugu, eta Xabiri eskatuko diogu kasunetan laguntza, konta iguzu, ze berri? Zenbaketak gora egiten ari da, eta datuak berresten ari dira. Euneko 50 gorako kontaketa bada, eta horren beste datuak esanguratsuak direnez, berriro ere, Katalunia osoan diren emaitzak orantxe bertan, eta lurraldeka ere zuen ganatuko ditugu. Eta gero saiatuko gara alako itun metro moduko bat egiten izan daitezken paktuek ze emaitza emango luketen aztertzen. Lehen da bizi, datuei eman behar digu gainbegiratua begira, euneko 62,3 zenbatuta dagoeneko. Eta hautxe izango litzateke egoera zutabetan jarrita. Ciudadanos alderdia nagusituko litzateke eta 35 eserleku lortuko lituzke Ines Arrimadasen zerrendak. 2015 baino entzun ondo, 10 gehiago, orduan 25 lortu zituzten. Bigarren, Junts per Katalunia 34rekin. Aldea ez da hundia, baina gainean 35 eta 34. Hirugarren ERC izango litzateke 32rekin. Eta gora egin duen alderdietako bat, gutxi, baina zerbait gora, Kataluniako alderdi sozialista da. 16 lortu zituen 2015an, orain honetan 18 lortuko lituzke zenbaketa horrekin. Beste guztiek ikusten duzue porrota, eta kasu batzuetan porrota handia alderdi populararen kasuan datu historikoa. Historikorik txarna izango litzateke. Katalunian Komu Podenek 8 eskuratuko lituzke, 2015an baino 3 gutxiago, Kupek ere erdia baino gehiago galduko luke, datu historikoak lortu zituen orain urrena, 10, orain honetan 4 izango lituzke, eta areta kolpe handiagoa, Xabier García Albiolaren alderdiak 11tik 4 jaitsiko litzatekelako. Hori Katalunia osoa kontutan hartuta. Lurralde aztertuko dugu. Barcelona da, 85 eserlekurekin ordezkari gehien bidaltzen duen lurraldea parlamentu horretara. Ciudadanos nagusituko litzateke 24rekin 7ko irabazia, 7 eserleku irabaziko lituzke soilik Barcelonako probentzian. Bigarren ERC, 18, hirugarren Junts per Katalunia 16 izango lituzke, eta alderdi sozialistak horrere irabazia, 12tik 14 igoko litzateke. Bera, 9tik 7
Katalunian Komu Poden alderdia, Alderdi Popularrak sekulako kolpea Kataluniako probintzian 8tik 3 jaitsiko litzateke eta 7tik 3 kasu honetan KUP alderdia. Hori guztia Bartzelonari dagokionez. Gironan berriz emaitzak hauek dira. Hemen alderdi independentistak nagusitu dira. Junts per Katalunia lehendabiziko postuan 8rekin alde handia bikoiztu egin du bigarrengoarekiko atera duen alderdia. Bigarren ERC 4rekin. Hirugarren gora eginda kasu horretan ere 2tik 3 igota Ciudadanos. PSC berdin batekin, KUP ere berdin kasu horretan Katalunian Komu Podenek galdu egingo luke eta portzentaje berberean gainera. Alderdi Popularrekin portzentaje ez daukagu, baina 2015an eserleku bat izan zuen kasu honetan Gironan ez luke ordezkaritzarik izango, ez Katalunian Komu Podenek, ez eta Alderdi Popularrak ere. Gironakoa eta Bartzelonako aztertuta, Lleidari errepikatu behar digu eta hemen ere ikusten duzue independentistak nagusi. Hori gutxo asko iragarrita zegoen. Junts per Katalunia nagusi 6rekin. RC 2 garren postuan 5ekin. 2tik 3 bat irabaziko luke kasu honetan Ciudadanosek. Alderdi Sozialista berdin. Batekin geldituko litzateke. Eta kasu honetan ere galera bai KUPek eta baita Alderdi Popularrak. Ez lukete ordezkaritzarik izango. Eta azkenik, Tarragonako lurralde edo provintzia aztertuko dugu, hor kontaketa ja aurreratua dago, 70,3 da, eta hauxe emaitza, Bartzelonan bezalaxe, kasu honetan Bartzelonako lurraldean eta Tarragonan, garaile bera, Ciudadanos 5 izango lituzke, eta aurrekoan lau zuen, baina oso parekatuta, ERC izango litzatekelako, bigarren baina eserlekutan berdinduta, 5 izango lituzke. Junts per Kataluniak 4, Alderdi Sozialista kasu horretan ere eutsi egin dio, 2rekin, Katalunian Komu Podenek ere bai, eutsi, Alderdi Popularrak ere bai, eta hor galera Alderdi KUPek bakarrik izango luke, 2015an bat lortu zuen, eta orain honetan ez luke bateri izango. Beraz, irudi hauek beste modu batean erakutsiko dizkizugu, alako tarta bat egingo dugu, eta ikusiko duzue tarta horrek ze itxura hartuko luken oraintxe bertan Kataluniako parlamentuan. Badakizu, 125 eserleku eta hementxe dago gehiengo osoa, 78 behar dira. Honen bestez, garaipena, Ciudadanosek 35ekin, ondoren Junts per Katalunia 34ekin, 32ekin, ERC. Kataluniako Alderdi Sozialistak 18 izango lituzke. Katalunian Komu Podenek 8 eta azkeneko 3 hauek denek salbuespenik gabe galera izango lukete. KUPek 6tik 4 jetxiko litzateke KUP eta Alderdi Popularrak 7 izan zituen 2015an kasu honetan 4 ordezkari baino ez lituzke izango. Hau da, 78 zenbatuta dagoenean, tartorrek parlamentuak, 135 eserleku dituen parlamentuak izango lukeen egoera. Eta orain, hemen dator korapiloa. Ze itun posibili daude hau guztia gobernatu izateko? Horretarako itun metroa badaukagu eta aukera desberdinak, hainbat aukera jorratuko genituzke. Alde batetik, independentisten aukera jorratuko ditugu. Hor elkartu ditzagun, esate baterako, Junts per Katalunia. 34 ordezkari izango lituzke Carles Puigdemonten alderdiak. Berarekin batera, koalizioan, orain arteko gobernuak izan duen moduan, 32 erantxiko lituzke. Beraz, kasu horretan, Junts Pelsik 2015an izandakoa gainditu egingo lukete. Hain justu ere, 76 ordezkari izango lituzkelako. Hortxe ikusten duzue. Eta gobernu koalizioa orain arte izan den bezala eratuko balitz, hau da, KUPek bere 4 emango balitu, bain justu ere, 70 eserleku izango lituzke. Beraz, hori litzateke aukeretako bat. Eta alderdi konstituzionalistek duten indarra ikusi alizateko, balkartu ditzagun, konstituzioaren alde, nabarmen agertu diren alderdiak. Esate baterako, Ciudadanos, garaipena lortuko luken alderdia. 35 eserleku izango lituzke kasu horretan. PSC ere bai, beraz, 53 osatuko lituzkete, eta gero Alderdi Popularra egongo litzateke, kasu horretan, baina oso gutxirekin, 4ekin, beraz, 57 baino elirateke izango. Eta Katalunian Komu Poden, kanpainan zehar ere, ez da zehaztu, ambiguitatean ibili da. 155 garren artikuluari elegitea aurkeztu dio, baina independentismoaren kontrare badaudela esan dute. Beraz, hori guztia aztertu beharra dago, Amaia, zein aukera egon daitezken, eta bat behintzat aztertu dago. Behintzat, biztan da, berriz egingo balute aurrekoan egindako itun bera, bat egite bera, matematikak ematen duela argita garbi, 70 eserleku izango lituzkete, eta kasunetan Junts Pelsi koalizioak izandako babes hori
hobetuta. Kupen galera eta guztiz ere, helduko liokete gehiengo horri. Asier? Bai, mantentzen da argazkia bere horretan. Aldaketa oso txikiak daude, eta alde horretatik gauza gutxi argitu dira gaur. Nik esango nuke hemendik aurrera jarraituko dugula ahulezien korrelazio horretan. Hau da, alde batetik independentistak badute ahulezi bat, eta zein daude ahulezi hori, ezakatela gehiengo osoa, bototan, eta beste alde dago Espainia. Espainia ez duela nahi negoziatu, baina badaukala ahulezi bat Katalunian, izan ere Kataluniako gehiengo osoak baina gehiago oraingo estatusa aldatu egin nahi du. Hortik kanpo utziko genituzke asko jota PSC Ciudadanos eta PP, eta PSC esatea ere gehiegi da, baina gehiengo oso batek, gehiengo sendo batek, Katalunian komun sartzen baldin badago, erabakitze eskubidearen alde daude, eta egungo estatus politiko aldatu nahi dute. Hau da, bi ahulezien korrelazio horretan negoziatu egin behar da momentu batean edo beste, eta ez dago beste irtenbiderik. Oain, nik ez dutena oso garbi ikusten da, Europako alieno aipatu dezute, eta ituzte egiten Europari buruz, Europak, bai, esan diezaioke edo sugeritu diezaioke Estatu Espainiarren gaizu, hau konpondu behar dezu. Konpondu behar dezu bai, baina ez da gehiagi sartuko, Ze gainontzeko Europako herrialdek ere arazoa azkate. 155. artikuluarekin, Espainiatik behintzat esaten dute, konpondu dela arazoaren zati handi bat, ez? Eta egoerak hobera egin duela, baina ikusita matematikak nola dauden, ez dakit hori altxatuko den, 155. artikuluaren mehatxua. Printzipioz, esan dutena, altxatu egiten dela. Kontua da, lehenengo. Goberna osatzen denean, baina hori ere ez dago horren gertu. Momentuentan, memoria zainaiz, baina gutxienez, bi preso daude diputatu direnak, Jordi Sánchez eta Junqueras. Eta euren eskubideak hor daude? Bai. Baina botatzeko ez dakate, akta jasotzeko, baina botua emateko ez. Baina behintzat akta jasotzeko eta hirugarren badago. Eserlekua bere ganatzeko bai. Eta atxiloketa orden badauka, hau da, Espainiako muga pasatu bezain laster, atxilotu dezakete. Hau da, hiru horiek hartuta, gehiengo osoa ez dakate. Ikusi beharko duguna ere bai, zentzu hortan ikusi behar dagoena, hemendik aurrera da, zingo duten Puigdemont eta Junquerasek, eta bereziki Puigdemontek. Puigdemont etorri nahi baldin badu, badaki horrek zalaparta sortuko dugula, atxiloketak eta berriro hori sartuko gara, baindela hilabeteko dinamikan. Zein da beste aukera? Beste aukera da dimititzea eta zerrendako beste batek hartzea, gauza egitea Junquerasek, gauza era Jordi Sánchezek, eta gehiengo berri bat osatu, arazori gabe, hau da, zalapartari gabe. Horretarako prest ikusten dituzu? Ez dakit zalapartan eduten sortu, edo ez? Hori da, lehenengo autu egin beharko dutena da, zalaparta sortuko du, edo ez dugu zalaparta sortuko. Garbi dagoena irabazi dutela eta gehiengo osoa dutela. Zalaparta sortzen baldin badute, segurenik negoziazio batetara iristeko zailagoa izango da. Ez badute egiten, eguzkire esan duena, negoziatzen baldin badute aldez aurretik gobernuarekin, ez Puigdemont etortzea eta ibilbide horri bat negoziazioa aurrera eramateko etorkizunean. Baina, oantxe gaude, esango nuke urriaren 2 edo 3 bezalaxe, momentu berean gaude. Hor, argi dagona da, EPek bere importantzia daukatela, zen lehenengo parlamentua osatu ingo da, lehenik bere aktak hartuko dituzte, presidente aukeratuko da, eta gero, segurazki, proposatu ingo dute, hautagai bat, baina hortarako, pakto batera iritsi beharko dute. Argi dagona da, 155. Artikuluaren aktibazioa bertan bera uzteko gobernu osatu behar dela. Eta zentzu horretan, 3 alderdi independentistek presioa ere badaukate. Eta akordio batera iritsi beharko dira gutxienez gobernua osatu alizateko. Beste kontu bat da, ze kontenidorekin. Eta hor, iduritzen zait, gobernu zentralarekin negoziaketa bat hasi alizateko, EPeak ere oso txikiak direla. Eta segurazki, bide horri bat osatzeko denbora gehiago beharko dute. Baina, posible da, minimo batzuen inguruan akordio batera iritsi alizatea. Eder? Apiriak seirako presidentea izan behar dute. Nik ez dakit preste egongo dian, bereziki Puigdemont renuntzia hori egiteko, ez da? Hau da, 75ean geratu aldira, esaten badu Puigdemonteke, bai? Nolabait ez duela, eskanbila sortzea errebindikatzen duelako, bere papera, eta ez daukala horri uko egin beharrik, ez da? Bere legitimitate hori aldarrikatuz. Orduan, baute 3ek renuntziatzen eta aurrengoak postu hartu, 75ean leudek ez. Eta bestea da, era batera edo bestera 78 izatea, gobernu bat eratzea, baina orain prest daude ikusirik estatua, ez dakizte termino erabili, serio zijoala eta ze ondorio izan ditun, bai? Eurek egin duten bideo horretan, hausdura horretan, prest daude berriro errepikatzeko, edo tarteko bide baten ideiari helduko diote.
Hori da galdera, zenbakietatik haratago, ze ezkerrak, gauzaz berdinak esan baditu ere, gehiago segon tarteko bide batetan, eta berriro ere estatuari begiratuz, eta ez dakit dan atzera pausutxo bat, baina ez dakit zenbaterainoko prest dauden jarraitzea markatutako bide horrekin, baina egon dian erresistentzia urgiak ikusita gero, ez dakit prozesua non geratzen da, ikusi arte zein dan egiten duten akordioa. Nik uste dut, renuntziari dagokionez, bi jarrera edo bi estrategia ezberdin izan daitezke. Puigdemont ez dut ikusten renuntziatzen bere aktari, baina Junckerasen kasuan eta Sánchezen kasuan gerta daiteke biak kartzelan daudelako, eta orduan horrek albidetuko luke, erraztu ingo luke azkenean, zeren eskainu bat galduta ere, gehiengo absolutu eukiko lukete, ez? Eta gero, beste kontu bat da, gobernu zentralaren jarrera. Argi dagona da, emaitza hauek erakusten dute Rajoyren estrategiak porrot egin duela politikoki. Eta Rajoy ere kuestionatua izango da, eta maila batean ere ahuldua izango da estadu mailan, eta kritikak behin eta berriro etorriko zaizkio. Ezin du mantendu orain arte nahiko jarrera triunfalista zeukan, kanpainan zehar ere esaten zuen, bere erabakiak 155. Artikulu aktibatzeak funtzionatu egin zuela, pakea bueltatu zela, normaltasuna bueltatu zela, espero zuen azken finean alderdi konstituzionalistak behar da ez gehiengo bat lortzea, baina bai emaitza oso esanguratsuak lortzea, eta batez ere berak espero zuen alderdi independentistek porrot erlatibo bat ezagutu alizatea. Datuek ez dute hori erakusten. Kuestia da, ze programa egiten duten, ze porrota izatea ze jartzen duten martxan. Ze 80 lortzen badituzu, baina bide autonomistarekin jarraitzen baduzu, arrakasta bada Rajoyrentzako. Baina momentuz, alderdi independentistek alde batera utzita bereen kartak gorde egin dituzte. Inork ez daki azken finean zein den bereien bide horria eta estrategia. Hori da, kuestioa. Hori da, behar bada horiek ere ez, baina emaitza hauek ikusita azken finean, nahiko indar posizio batean daude, Katalunian seguro, eta estadu mailan ere bai, batez ere Rajoy eta alderdi popularra ahulduta agertzen direlako. Alderdi bezala, ikusita zenbat eskainu ateratzen dituzten, eta zer nolako gainbehera ezagutzen duten, baina baita ere, erakusten duelako horrek, berak martxan jarritako estrategiak, bere muga dauzkala, eta saldu digun pelikula eta relatoa azken hilabete tardian, ez dela egia izan. Eta orduan horrek... egia izan dela. Orain arte hola saldu digu, baina hori egia izan balitz emaitzak diferenteak izango lirateke. Baina emaitza hauek ez dute zer esaten ez da ez du proiektu bat aurrera eramaten. Hau da, emaitza honetatik ez nuke esango nik Rajoyri garaipena lortu dela edo bere bukaera dela. Ulertzen, segun eta ze bidea argirik ateratzen, ez dakizu, negoziatzekotan ere zer lortzeko izango litzateken. Segun eta zer erabakitzen duten aurrera begira urriak batean non geunden, bai? Eta adierazpena edo adierazpeneza eta guzti horiek. Orduan, programa ikusi arte, garaipena zenena dan. Garbi dago, Rajoy bazekin zenbat boto dazkaten independentistek. Badakite, eta momentu enten pasatuko dituzte 2 milioiko langa, garbi dago, aurrekoan gelditu ziren 2 milioien ateetan, eta badakigu urriaren batean, gutxi asko, 2 milioi, 1.000, 200.000 pertsonek. Azkenean, urriaren bateko argazkia errepikatu egingo da. Errepikatuko da, boto kontatuekin, legalekin, eta batez ere legalekin. Bazekiten, nik ez dut uste askozaz gehiago espero zutela behaiek ateratzea, partaitza 82 oso gertu egongo da. Hain zuzen ere, lehen esan dugunaren bidetik hasieran, ez da? 80ko langa pasatzen baldin bada, hor badago boto bat aktibatzen dena independentismoren alde. Eta garbi dago, eta ikusi dut, azkenean bai, aurrera egin dute indar espainolistek, portzentajean egin dute aurrera, noski, eta gainez, egin dutena da, ere bai, irentsi dute boto bat, zegona zentratuago nahi baldin bada, PSC-tik gertuago, edo nahi baldin bada ere, Katalunian komutik gertuago. Ze gertatu da, zentrifugazio bat gertatu da, betikoa, hau da, muturrera joaten danean politika, zentrifugatu egiten da poloetara, tardikoak ustu egiten dira. Gogoratu dezagun, PSC, igual, kontatzen baldin baitu unioren botoak, PSC gehi unioren botoak ez dira iristen aterako duten emaitzara. Ikusi beharko dugu, gero azkeneko argazkia zein da. Baina, emaitzak olakoak izan zitezkela, garbi dago, nik uste sorpresak nuen eman dira. Sorpresak eman dira bloken artean. Momentu enten, iritsi daiteke Ciudadanos milioi bat boto izatera. Iritsi daiteke. Gainera, 180.000 bozka zenbatuta dago, eta Ciudadansek 870.000 boto izango dituzke, 871.000, eta 120.000 boto gutxiago lituzke Junts per Katek aldea dago.
alde hori gainera onditzen doa. Zenbaketak aurrera eginala, bai. Hori da, ez? Orduan, lehengo debateari lotuta, argi dagoena da, kanpaina hau oso baldintza berezitan garatu dela, eta alderdi independentistek eta hautagai independentistek ezin izan dute modu librean defendatu hoiek nahi zuten proiektua. Orduan, nahiko kokilduta agertu dira, indefinizioan ere murgildu egin dira, orduan, ez dakiguna da, ia horrek gordetzen duen, ez daukatela estrategia argirik. Hori debatetan esaterako ikusi da, ez? Galdera batzuei eta ez. Hori da, ez? Baina ez dakitze puntueraino ez daukaten estrategiarik, ala ez dituzten beren kartak erakutsi nahi. Ez? Eta agian eduki dezakete. Eta zure ustez, lehen ere bazeukaten eta gero esan zuten ez daukatela inargi. Ez, nire ustez, autonomia suspenditu zutelarik bazeukaten estrategia bat. Gauza da, bazekiten estrategia horrek izugarrizko kostu soziala eta politikoa suposatu zezakela eta gizartea tensionatuko zuela eta ez zeuden prest kostu hori asumitzeko. Horrek ez du esan nahi ez zeukatela planteatuta azken finean zer nolako jarrera eduki zezaketen. Uste dut, urrengo asteetan hori argitu egingo dela. Ikusiko da azken finean, ia alderdi independentistek badaukaten plan B bat, ia estrategia bat badaukaten, bide horri bat daukaten, ez dena izango aurrekoa bezalasekoa, baina izango da, modu paktatuan, adostuan, ia lortzen duten, edo autonomia estatuto berri bat, ea izango den finantzamentu sistema eraberritu bat, ea izango den referendum paktatu bat, baina argi dagona da, negoziaketaren unea momentu batean edo bestean iritsiko dela. Zer gertatzen da, Rajoyk eta alderdi konstituzionalistak oso diskurso nazionalista espainol gogorra eduki dute. Eta orduan, bihurgune hori hartzen badute, bereien hauteslei esplikatu beharko diete. Eta horrek kostu bat suposatu dezake urrengo alde biek, ez da, kasu honetan, Espainiak azaldu beharko du, nolatan ematen dien hori katalanei, kanpotik ikusi eta bintzat horrela esan da, eta orain ere mobilizatu diren pertsona horiek eta independentismoaren alde boskatu duten horiek, agian ez dute nahikotzat joko negoziazio hori eta emaitza hori, ez? Azken bihazetako markoa adierazgarria iruditzen zait. Eguzkik esaten du bai, estrategiana plan A, B, bueno, supuestamente aurretik ere bazeukaten, nik uste etor, urriak bata eta gero, bat banaketa bat emandala, eta aurretik ere uste zutena, nolabait planeatuta zeukatena, eurek aitortu dute gero, ez dela horrela, eta logikoa da, dana lotuta ez izatea, baina, vamos, horrela izan dela uste dut. Nik orain usteet, aurrera begirako bide horretan, ez dagoela estrategia aman komunikan. Oda, nik orain azkenengo ez bakarrik hauteskunde kanpainan, urriak bat eta gero esango nuke, eta horretik ere bai, ja galduta ikusi ditut, da ze proposamen zehatz egiteko gai diren, ez? Eta adierazgarria, bada bakarrekan kanpainaren egindalako ez, baina ja bakarrekan terminologia aldaketa gutxienez interesantea iruditzen zait, ez? Ja, gero eta gutxiago erabili dute independentziarena, bai? Eta askoz gehiago erabili dute errepublikarena esaterako. Hori izan daiteke zerbait anekdotiko bezala ulertu alduguna edo planteamenduak nondik joan aldiren, ez? Ez dakidana da, botu emaiak kontziente diran, oraingoan, ze botu eman duten. Bai, edo ze suposatzen duen egingo den batuketak, ez? Ematen zuen aurretikan decepzio batzuk egon diala, baina gero errepikatu dute botua, ez? Orduan, aukera badago, aukera bada hartzea boterea, alderdi independentistek, eta martxan jartzea prozesu konstituziogile bat gizartean. Eta orduan, disoziatu egiten duzu erakundea eta prozesu konstituziogilea. Momenturen batetan, horien arteko uztarketa bat eman behar da. Eta momentur iristen denean, badakigun da, 35 datorrela, eta todozela gobernua eta bere epaile eta magistratu guztiak. Eta guztiak konstituzionala, eta piolinak behar baldin badira ere bai. Baina, printzipioz, aurrera egiteko balio dezake. Hau da, eukitzeko aktibatuta prozesua. Zuk egite duzu prozesu konstituziogile bat, gainez, dagoeneko diseinatuta daukatena, era parte hartzailean gizartearekin, eta horrela ez duzu gainez gobernua kakotxartean zikintzen. Baina horrek ere badu muga bat. Eta tarte horretan zagerta daiteke, batzuk igual esperantza izan dezakete, ez dut uste bereia daukatenik, baina batzuk esperantza dezakete, aber Madrilean gobernu aldatzen dan. Ez dut uste. Horre, 2019 edo gehi arte ez dira gongo hauteskundeak Madrilen. Ematen du Rajoyk ez daukala zentzu horretan presandirik, ez da? Eta ondo doakiola. Maila bateraino. Iduritzen zait, azken hilabete tardian konsideratu da
bloke soberanista desmobilizatuta zegoela, desanimatuta zaudela, eta horrek suposatzen zuela azken binean inondik inora ez zutela gehiengo bat lortuko. Ikusi genuen, Bartzelonan antolatu zen manifestaldian, 700.000 pertsona batu egin ziren. Bruselasen 45.000 batu zituzten. Kasu honetan ere ikusi da 2 milioitik gora hautesle daudela bozkatzera doazenak eta mantentzen dutenak pulso hori, ez? Orduan, noski, momentuz da estrategia defensibo bat. Eta uste dut, bozkatzaile horien zati batek bozkatu diela horien alde ebitatzeko azken finean konstituzionalistak boterera iritsi zitezen. Beldur zirelako, boterera iritsi ezkero zernolako politikak eta zernolako bengantza estrategiak ere martxan jarri zitzaketen. Beraz, jarrera defensibo bat egon da. Orain, argi dagona da, eta bat nator zurekin, etorkizunari begira nahiko epe labur batean estrategia bat diseinatu beharko dutela. Hoien artean adostasun minimo batera iristeko, eta zentzu horretan kupek naiz eta 4 eskaino bakarrik eduki, bere baldintza jarri ditzazke, baina gero ere, batez ere, Madrilen evoluzioa edo evoluzio posiblea edo evoluzio eza ere elementu oso importante bat izango da. Kontua da, hauteskundeak errepikatzen ari direla. Gutxi gora bera, esan duzun bezala, 2 milioi boto daude. Arazo politikoa hor dago, eta hauteskunde hauek erakusten dute arazoa hor dagoela eta dirauela. Eta momentu batean edo bestean, erantzun politiko bat eman beharko zaiola. Zeren zinezkoa dena da, bi urtero hauteskundea konbokatzea. Eta zentzu horretan iruditzen zait, bai nazioarte mailan, Europar Batasuna aipatu da, baina baita komunikabideak eta eragile nagusiak esango diotela momentu batetik gora. Eseri zaite, eztabaidatu zazu, eta suposatuko du, alde bakoitzak, berak zeuzkan pretensioak, zertxo bait gutxitu beharko dituela akordio faktible batera iritsi alizateko. Eta orduan bloke soberanistak, edo zuk esan duzu bezala, bi blokeek pedagogia lan batera egin beharko dute, hori ulergarria eta onargarria izan dadin hauteslego bakoitzaren ikuspuntutik eta alderdi bakoitzaren ikuspuntutik. Egin beharko lukete, baina halakorik ikusiko aldugu. Horren baikorral zara, Eider. Bakoitzak amore emango duela parte batetik. Ja eman duten ere ustez. Baina Espainiako gobernua aurrikusten duzu halako zerbait egiten? Gainera oin ezin. Esaterako autonomia gehiago emanda edo bestelako eskumenak emanda. Orain oso zail dauka, berak landu du eta elikatu du iritzi bat. Lehen basegona eta egin du era batetara, elikatu du. Orain edozein kontu, txantaje baten baitan plantaiatuko zen, men egiten zaio, ez da? Gaizki portatu denari zerbait emate, ez? Geiztuago esportatzeko ematen diogu, ez dakizel orduan. Eskenik ez dut uste, gaurko peperen emaitza, Kataluniako peperen emaitza, ez dut, ez dukatu benik. Ez dut uste, estatu mailan, ez dakit alako porrot batean edo planteiatuko da niken. Hau da, nik uste de Ciudadanos gaur lehenengo indarra izatea simbolikoki ikaragarria dela, baina lehen esan dugu lehen indarra izan altzea eta horrek ez dauka inongo eraginek, ez da, edo ez derrigorrean. Baina horrek ez dauka inolako derrigorrean traslazio bat izan behar estatu mailari. Adibidez, Ciudadanosi oso ondo juntzaio hau, horrelako polarizazio egoera batean, berea izan delako, ez da, boto baliogarria. Baina, uste, kasu batzuetan, edo ez da ere peperen kasuan, ezin dela horrelako estatu mailako, ez dakit, errepikapen bat bezala planteiatu, ez? Nere irudiko. Nere ikuspegitik Eiderrekin era bat ados nago, ez? Guzik esaten duena da, zentzuzkoa dana, pragmatikoki horrela izan beharko luke. Eta segurunik alderdi sozialista egongo balitz horrela izango litzateke, alderdi sozialista egongo balitz boterean. Baina, karo, Pepe dago, ikusi dugu gaur Pepek zenbaitzak izan ditu, oso kaskarrak. Demagun Pepe sartzen da horrelako operazio pragmatiko eta zentzudun batean, eta zer gertakioke Espainian, Peperi, gaur gertatu zaiona Katalunian Ciudadanosekin, errepikatu dakioke Espainian. Ze hor, brunete mediatiko guztia, hasiko litzateke kaina ematen Peperi, traidoretik gora jarriko lukete, eta hori aprobetxatuko luke Ciudadanos, nolabait ere aldatzeko ez, nolabait bilakatzeko eskumako lehenengo alderdia Espainian. Eta horren arriskua dauka Pepek, eta beldurra badu. Orduan, zentzuzko analitzateke eta segurenik Rajoiren gatik, bere gustuagatik, zer Rajoi zedoze baldin batez ere pragmatikoa da. Boterean egoteko beti prest eta marka irakurtzeko ere badakigu. Baina, klaro, kontua da, Ciudadanos onduan daukala, eta Ciudadanosek izan dituen emaitzak sekulakoa diala, eta gainez, espainolistena izaten saiatuko da, hain zuzen ere, PP ondoratzeko. Zeskumak boskatzen du nazionalismo espainolagatik. Hori da, gotortzen duena eta trinkotzen duena bere botoa. Datuak berritze aldera, gogoratu beharra dago, Tarragonan eta Bartzelonan izango lukela ordezkaritza Pepek, baina beste bi probintzetan desagertu ingo litzatekela.
datu hauek betetzen baldin badira. Gaina bietan uste azkenengo eserlekua zaukala, orduan, zein mugimendurekin. Bat izatetik, bakar bat ere ez izatera, eta badago aldea. Ikusten ari erana da, PPek daukan, eta PSOE ere maila batean daukan estrategia da, sakrifikatu egin dituela bere sukursalak, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, bai Nafarroan, bai Katalunian, eta bar. Eta PPren kasuan ere hori ikusten ari gara, alegia, alderdi residual batean bilakatzen ari da, eta Ciudadanosek hartzen dio gaina. Argi dagoena da, PPek beldurra handia edukiko duela, azken binean horrek zer nolako desgastea eragiten aldion. Galdera da, ze izango da, jarraituko du intransigentzia berarekin, eta bar, gogoratu behar da ere, bloke soberanistak bere estrategia eta diskursoa oso denbora gutxian modulatu egin duela. RC-en diskursoa suspensioa baino lehenago eta gero, nahiko diferenteak izan ziren, eta inor gutxik pentsatzen zuen posible izango zela diskurso aldaketa eta estrategia aldaketa hain denbora gutxian eman alizatea. Indarreman baten ondorioa da, baina argi dagoena da, diferentzia eta estrategia aldaketa hori eman dela, ez? Nik ez dut esaten hori dela egin beharko litzatekena, kontua da zein den beste opzioa. Batez ere, bloke soberanistak gobernua osatzen badu lehen bailan, zeren lehen esan duzu, Ciudadanosek oso emaitza honak lortu ditu, bai bototan, bai portzentaietan, eta bai eskainotan, 10 eskaino irabazten ditu, oso digarria zen adibidez, hiri nagusietan zer nolako emaitza honak lortzen dituen, eta zer nolako diferentzia ateratzen dion bigarren alderdiari. Hor badago, boto urbano bat, era bat identifikatu egiten dena Ciudadanosekin, zeltasun gehiago ditu herri txikietan eta zona tradizionaletan, baina non alderdi popularra Espainia mailan adibidez askoz ere indartsuago da, ez? Baina iruditzen zait, alata guztiz ere iritsiko dela momentu bat non bloke soberanistak interes eukiko duen gobernua lehen bailen osatzea, zeren ez badu osatzen, horrek suposatzen du, lehen alderdia Ciudadanosi iritsi den enean, normalean beri eskatuko litzaiokela gobernua osatzeko saiakera bat egitea. Eta klima hori, giro hori instalatzen ustea, etzaioko meni bloke soberanistari, baina etzaioko meni alderdi popularrari ere. Nik esaten ez dutela osatuko, uste osatuko dutela. Esan dudanaz, ze programarekin osatuko duten? Hau da, zenbaki hauek eman da, uste, ez daukagula eztabaida horren inguruan. Nire galdera, non geratzen da prozesa. Osea, hori da galdera. Bategin baina zertarako, ez? Ze proiektu. Claro, bategin alduzu, eta ez dakize urtetara itzuli, sairi ikusten dudala. Eta ez bereziki alderdien gatik, esaten dut jendearen gatik, Osea, hor daukalako nahi baduzuna babesa, presioa, edo tabarrak. Eta niri egun pasadan guztiakin, jende askok izan duen desilusioakin, 2 milioi eta 400.000 boto lortzea, orduan hor badago, masa bat, hor jarraitzen duna, eta horregatik, gehiago konfiantza, gehiago jarriko nuke jarraipena, beraiei begiratuta alderdiei baino. Alderdiek bai egin dute, nolabait, askoraz errazago akatatu dituzte gauzak, alderdi interesak defendatu dituzte, eta ikusiko dugu orain ze gertatzen den. Baina, azkenan hor dago 155.000-aren, ez da mamua, da errealitatea. Orduan, benetan presa haudete hautagaiok egongo dan gobernua aurrera egiteko eta ondorio guztiak asumitzeko? Zenbaketak aurrera jarraitzen du eta datu gehiago ditugu, Xabi, nahi duzunean? Zenbaketa uste dut, hemendik amaiera bitartean aldaketa oso txikiak izango direla, 80 gorako zenbaketa badagoelako eta esan daiteke Kataluniako parlamentuaren itxura honen bestez ia finkatu dela guztiz. Errepaso bat egingo dugu, errepaso azkar bat, Katalunia oso hartuko dugu, 85,7 zenbatuta. Honen bestez, garaipena eta saiestezina, Ciudadanosek 36 eserleku lortuta azkenean, 11 eserleku irabaziko ditu Inés Arrimadasek 2015arekin alderatuta. Bigarren eta inkestei begiratuta ustekabekoa da Junts per Catalunya, 34 eserlekurekin. Hirugarren, RC 32rekin. Alderdi sozialistak azkenean badirudi eserleku bakarra irabaziko duela eta 17rekin geldituko dela Mikel Iceta. Eta beste guztiak galeretan. Kataluniaen Komun Podenek 8 izango lituzke, 3 galduta beraz, Kupek 6 galduko lituzke, 4rekin geldituko litzateke, eta 4rekin 11tik 4 jaitsiko litzateke, 7 galduko lituzke. Horren bestez, eta hau ere albistetako bada, Kupek eta alderdi popularrak ezingo lukete talde propio osatu, gutxiengoa 5 delako, eta beraz, datuien arabera, 4rekin ezingo lukete talde propioa osatu. Parlamentuak izango luken itxura erakutsiko dizuegu jarraian. 125 eserleku gehiengoa 78an eta hori
lortzen duten bakarrak alderdi independentistak dira. Honako itxura izango luke. Ciudadanosek 36, tartaren zatirik handiena, ez alde handiarekin. Junts per Catalunya bigarren 34ekin, RZek 32. Beraz, Junts persik 2015ean baino eserleku gehiago. Kasu honetan 76 izango lituzketelako. Alderdi sozialistak 17. 8 Katalunian kodun Podenek, 8 baina 3 galduta, eta Kupek eta Alderdi Popularrak esan dizugu galera handia izango lukete, 6koa Kupek eta 7 historian izan dituen emaitzari txarrenak izango lituzke Xabier García Albiolen alderdiak. Ikusiko dugu gero Mariano Rajoy zer komentatzen duen, baina orain ikusi behar duguna da Kataluniako Batzorde Nazionalak bere egoitzan duen egoera. Hortxe duzue, zuzeneko irudia. Contra la nostra república. Per això exigim ara hemen eskatzen dugu govern legítim bidezko gobernua berehala berriro bere lekura itzuli daitezela, dadila barkatu eta preso eta politikoak askatu ditzaztela. Exigim, com dic, la llibertat dels presos i dels hostatges polítics. Preso eta baitu politikoak askatzeko eskatzen dugu eta erbestean diren gobernuko kideak aske itzul daitezela. Era berean, parlamentuko mailaren aurkako eta diputate alkatu eta abarren aurkako auzi guztiak geldiarazi daitezela. Bestalde, azpimarratu nahi dugu Alderdi Popularra, 155 Katalunian aplikatu duena, ia botere marginala bihurtu dela parlamentuan. Eta i que és, de fet, una força extraparlamentària. Parlamentuz kanpo gelditu dela zenbait barrutitan. Horren bestez, hauteskundeak irabazi ditugu, naiz eta hauteskunde hauek ondo eginda ez egon, zentzu askotan ez ziren bidezkoak, legitimoak, eta mehatxu eta okupazioaren mende egin dira. Eta urriaren 21 egurtuak izan eta gero, Kataluniako herriak eutsi egin dio eta jarraituko dio eusten. Herritarrek beren borondatea adierazi dute, aurrera egiteko borondatea eman dute aditzera. Adiskideok, utzidazue sarrera labur hau bukatzen, bi esaldi aipatuko ditut. Lehenik eta behin gora Katalunia aske eta gora Kataluniako Errepublika. Kataluniako Batzar Nazionaleko egoitza zuzenen ikusi ahal izan duzue, askatasuna preso politikoentzat, Oriol Junqueras eta Kontseilari eta Kataluniako Batzar Nazionaleko ordezkari eta zuzendari zen Jordi entzatera askatasuna eskatu dute, eta bestalde Carles Puigdemont presidente oiukatzen ikusi ditugu bertako jarraitzaileak. Bartzelonarekin bat egin behar dugu berriro, saioa Martijak Martin Aranburu dauka aldamenean, Artur Masen laguntzailetako bat, ze valorazio hori jakiteko irrikitan saioa? Hori da, Xabier Martin, Aranburu Artur Masen aholkularia daukagu Kataluniako parlamentuaren aurrekaldean kokatuta dagoen Euskal Telebistaren set honetan. Martin, botoen zenbaketa 88an dago, gauza asko ditugu aztertzeko, lehenik eta behin, Ciudadans alderdiak irabazi ditu hauteskundeak, botoen laurdenak eskuratu ditu, 36 eserleku momentuz. Bai, konzentratu du unionismoaren bozka gehiena, nik uste dut. Junts per Cat eta Eskerra banatuta jun izana, bai ematen zuen aukera lehendabiziko zerrenda izateko,
eta bozkatan bere garaipena kontemplatzen zen, ez orda eskainotan, hor bai onartzen dute sorpresa bat izan dela, konfirmatzen balin badu hori. Bozketan bai jotzen zen agian posible bezala, zeren azken finean Ciutadans biltzen du asko Bartzelonako area metropolitanoan, Tarragonan bai aurre ikusten genuen oso maitza ona izango zuela probintzian zen hirian, eta zentzu hortan bazkenean bai ikusten genuen hor bozka asko izango zituela Ciutadans. Errepikatzen dut, eskainotan bai nagoela apur bat harrituta horrekin. Beste ondorioetako bat da, indar subiranistek gehiengo absolutua izango dutela parlamentu honetan, 70 eserleku oraingoz. Bai. Egia esan, plantatzen balin badatu eskundeako independentismo autonomismoa, ulertuta autonomismoa izan daitekeela bere gradu desberdinetan, komunetik hasi eta Ciutadans edo PP bukatu artean, baina ezken finean proiektu independentista ukatzen dutenak bloke hori jota, garbi dago independentismoak irabazi egin duela Katalunian, ez? Eta zentzu hortan, da, etorkizuneko panorama gehien bat ere independentisten eskuetan jarrituko duela. Beste gakoetako bat da, inkesten arabera Eskerra Republikanak irabaziko zituela hauteskundeak eta azkenean Junts per Cat Puigdemonten zerrenda Eskerrakoari gailendu zaio, hortaz Puigdemonten efektuari buruz hitz egin dezakegu, presidentaren estrategia horrek funtzionatu egin du. Bai, Eskerrak zeuken panorama komplikatu bat kanpaina honetan elementu bategatik. Esplikatu inbartzuen eta azalpenak eman barzituen. Eta hori politikan zaila izaten da, eta kanpaina baten oso zaila. Eta eman barzituen azalpenak, ea zerratik ez zegoen zerrenda bateratua. Independentismoaren gehiengoak kup salbu zerrenda bateratu hori nahi zuen, eta zentzu hortan jende horrekiko azalpena eman beharra zaila zen Eskerrarentzat. Eta hori zen hasieratik oztopo bat. Bigarren oztopo nagusia lidergo falta. Nik uste dut oso gareztu ordaindu duela Oriol Junqueras espetxean egotea. Ez dute topatu lidergo ordezko bat, Marta Rovira zen hasieran kanpaina hasi zenean lidergo hori eramako zuena. Gero praktikak agian kanpaina ez duelako oso nagin edo beste arrazoi batzuengatik agian, baino Carles Mundo saiatu ziren izaten lidergo hori espetxetik atera zela aprobetxatuta. Tirabira horretan egon dira, dantza horretan egon dira, eta nik uste dut ordea Puigdemontek bai egin duela kanpaina bat zentzuzkoa, beti ere presente egonda, nahiz eta kanpoan egon beti presente egonda, eta zentzu horretan Junts per Cat oso ondo zentratu zuen kanpaina emozionala izango da, eta emozionala izango da presidentearen figura erekiko, eta beraz presidentearen figura destakatu behar da, bai eta bai eta bai. Ezin zaigu ahaztu gainera, Oriol Junquerasek ezin izan duela kanpaina egin, eta Puigdemontek ordea bai. Bai. Zati zut, Eskerrak zailtasunak praktikoak zituen, eta zentzu hortan nik uste dut ala ere bere laboratorioan pentsatzen zuten bagian gaindituko zutela, zeren tendentzia ona zen, batez ere orain dalia bete gutxi Puigdemonten partidoaren aukerak 15 eskaino ematen zuten inkestetan. Eta zentzu hortan nik uste dut Eskerrak erlazionatzen zuen Puigdemont PDK-tekin eta PDK alderdi berria, jaio berria, egin berria, 3% estigmarekin eta barrez. Eta ordean nik uste dut bere taldeak oso ondo gainditu dula eta oso ondo saltzen jakin izan du ez dela alderdi bat, ez dela PDK baizik eta zerbait irekiagoa. Martin, eta konstituzionalismoari begiratzen badiogu, Ciudadansek irabazi ditu hauteskundeak bai, baina beste muturrean Partidu Popularrak sekulako jipoia jaso du. Bai, zen azken finean nik uste dut hemen independentismoen alde edo kontra egon hemen urriak batean gertatu zena oso larria izan zen, eta jende askok pairatu zuen. Jun izanagatik edo etxean geratzagatik, baino lankidea juntzelako, edo eskolako laguna juntzelako, edo auskalo zergatik, ez? Baino denek sufritu genuen desiente egun hori, ez? Eta tartean ere PP-ko botuen baileak. Azken finean Katalunian daude, Katalunian txertatuak, eta ondorioak onerako edo txarrerako pairatzen dituzte berdin-berdin. Zentzu hortan nik uste dut, erlazionatzen dela PP, aurrez ere implantazio gutxiko alderdia PP hemen, ez egun ahaztu hori. Baina erlazionatzen da PP nola bete ere, poliziak harri zuen alderdearekin. Eta zentzu hortan, alde batetik horregatik eta bestalde ere, boto erabilgarria funtzionatu duelako, PP bozkatzen zuen erdiak baino gehiagok, Ines Arrimadari eman dio botoa. Ciudadansek irabazi ditu hauteskundeak, baina indar subiranistek dute gehiengoa eserlekuetan. Hortaz, nola aurrikusten duzu gobernagarritasuna bihartik aurrera? Bai, hori da gakoa bihartik aurrera, ez? Eta hilabete inguru beharko dugu hori zehazteko, ze hemen otsailerako gobernua osatuta egon behar du. Zentzu hortan, edukiko dugu
oso azkar, intensitate askoko egunak, ez? Lehenengo aukera Puigdemontena izango da zalantzera berrepikatzea hirukoa kupekin. Nik uste bere konpromisoa garbia zela, bera sentitzen du, ez ezagun aztu, bera sentitzen du bere gobernua lapurtu egin zutela, lege aplikatuta moztu zutela gobernu hori, beraz logikaz, bera saiatuko da hori berreskuratzen, lehen zeuken martxo hori berriz ere normaltasunera ekartzen eta jarraitzen, zentzu hortan lehenengo aukera izango da KUP ahuldua, eta zentzu hortan KUPek markatuko duen horrein ez da izango lehen markatu zuena, ez? Eta KUP ahuldu horrek, nik uste dut orain egutegiak markatzeko garaien batez ere, beste askoz ere ahulagoa dago. Eta zentzu hortan nik uste dut, lehenengo aukera izango da KUPekin osatzeko gobernua, baino Puigdemontek eta Eskerrak, batez ere Puigdemontek hauteskundeak irabazi dituelako berak, blokean, nik uste baldintza asko jarriko dizkiola KUPi. Eta zentzu hortan, haien errepikatuko da, baina nik uste dut beste intensidade batekin asko zer laseagoa. Baina noski, Puigdemont horretarako Bruselatik Kataluniara etorriko da? Itzuliko da? Nik uste dut baietz, eta saietuko naiz azaltzen zergatik. Nik uste dut bere aurkeztu dela hauteskunde batzuetara. Hau da, berak eskatu du jendearen konfiantza bere personarekiko. Eta nik ez dut ikusten orain Puigdemont esanez, Eskerrek asko mandako bozka batek, baina ni orain ez noa. Eta kudatu dezala El Sartaik edo Turull edo Junqueras edo Euskal Zein, ez? Nik uste dut hori litzatekeela botu mailekiko apur bat iruzurra egitea. Eta ez dut imaginatzen Carles Puigdemontek hori egingo duenik. Are eta gehiago pentsatuta, zer arazo sortu dizaioken Espainiari Puigdemontek. Hau da, eskainoak biratuta, aliantza posibleak behituta, argi dago presidente izateko aukera egin dauken persona bere izango dela. Zen neurri joko ditu persona horren kontra Espainiak, eta zentzu hortan Puigdemontek jokatuko du, esanez, atrebitzen zareten presidentetzat onartu izango den persona bat atxilotzen, epaitzen eta espetxeratzen, ez? Zentzutan nik uste dut berari indartua sentituko dela eta nik uste dut konpromesu politiko-juridiko hortan jarri geneko diola Espainiako gobernuari. Martin Aramburu, Artur Masen aholkularia, mil esker zure analiziaren gatik, eta momentuz hause da dena, Xabier, Kataluniako parlamentuko set honetatik, gero arte. Eskerrik asko, saioa, gero arte, hor, Martin Aramburuk eskainitako elkarrizketa batetik, bestetik aurretik ikusi dugu, Agustin Alcoberro, ANZ-ko bigarrena prentsaurrean, eta hor gogoratu beharra dago ANZ-ek zenolako apustu egin duen, eta hor ere tirabirak egon direla, azken finean gogoratu beharra dago, Jordi Sánchez zerrendan bigarrena dela Junts per Katen. Hori, jadanik aldez aurretik ikusi zen nola pixkanaka ANC eta Sánchez bera hurbildu egin zen Puigdemonten gandik. Goratu behar da, ANC historikoki RC-ri lotutako gizarte mugindu bat dela, eta Omnium gehiago zen azken finean ziuren gandik urbila zen erakunde bat, ez? Hor ikusi da azken finean sintonia zegoela bi pertsonen artean, eta horrez gain ere estrategia mankomuna ere diseinatzerako orduan ere adostasun batera iritsi direla. Puigdemont inteligentea izan da azken finean integratu duelako Sánchez bere zerrendan, eta horrek ahalbidetu egin du kanpainan zehar ANC-ko militante asko bere aldeko kanpaina egin izana, eta gero botoari dagokionez, hor kasu honetan ikusi da ere ANC-ko militante askok babesa eman diotela Puigdemonti. Argi entzuten zen, ez? Agerraldi horretan, president Puigdemont. Hori da, ez? Eta gero, badago beste... Asteburuan eskatu zuten botoa Puigdemonentzat. Horregaitik aipatu dut gora berena, atzera buelta zuten, baina hasiera batetan ANC-ek eskatu zuen botoa Katalunia, osea, Junts per Kataluniarentzat. Hori da, ez? Eta hor, datuek erakusten dute modu argian, boto trasbase hori eman dela, ez? Eta gero dago, zuk aipatu duzun kontua zeren, lehen aipatzen genuelari gobernu osaketa, aipatzen genituen batez ere alderdiak, eta aipatzen genuen ere gobernu zentralarekin zer nolako harremana eduki zezaketen, alegia irakurketa partidista eta instituzioei begirakoa. Baina beste elementu bat, eta lotua dagona preseski, Kataluniako prozesu soberanistaren berezitasun bat izan da, gizarte zibilaren indarra, eta ze puntutarainoko presio egin dion eta sustengatu egin duen azkenean alderdi politikoak eta gobernuak berak aurrera eman duten prozesua. Orduan, orain planteatzen den galdera da, gizarte zibilak zer nolako presio egingo dien alderdi politikoei adostasun batera iritsi daitezen eta ze proiektu edo ze estrategiaren inguruan, eta une berean, hor dagoen arazo nagusietariko bat izango da, nola kudeatu frustrazioa edo decepzioa.
Zeren jendea, 5 urtean buru belarri egonda mobilizatuta, izugarrizko espektatibekin, eta momentu batetik gora, esplikatu behar zaio, azken finean esan zietena bagian ezingo dutela bete, eta azken finean bereien pretensioak eta aspirazioak zertxobait baretu beharko dituztela. Eta hori kudeatzea oso zaila izango da. Eta iduritzen zait, alderdi independentistek erabat kontuan hartuko dutela hori, edo kontutan hartu beharko dutela. Zeren bestela ikusiko da, nola gizarte zibilak bizkarra emango dien, edo presio emango dien, edo eta santzionatu egingo dituzten alderdi politikoiek. Ikusi dugu ez dituztela bat ere santzionatu ez. Nik uste fededun pilo bat dagola. Bai? Oda, desilusioak egon zirelako, ez dakit desilusioiek pasatzeko ere denbora egon da, baina baita ere lagundu dela, nik uste dut, faktorez berdinak egongo dira, 155 aplikatzeak. Bai? Uste horrek lagundu duela, momentu batean, aserretu, edo, frustrazioa zeukan jende horrek, eta orduan, botu ematea beste zentzu batetan, ez da? Aplikatu duzu eta zuek egin duzu hauteskunde deialdia, guk erantzungo dugu, ez? Eta logika horren baitan ere ulertzen dut, ez? Orain, 2 milioi edo 2 milioi eta 200.000 pertsonarik orain edozen programa akordio ontzat emango dute, hor lana daukate, espektatibak sortzu zituzten beraiek, bestelako bide bat hautatzen badute esplikatzeko, ez? Nik uste, hor garbi dagoela, botoa mobilizatu dela, errepresionen aurkako botoa bezala. Ez era eraikitzailean, ez dago, kasu honetan ez da 2015an bezala, helburua zela errepublika bat erdiestea. Kasu honetan zan aurre egitea, kanpo esku hartze bati, 155ari, errepresioari, hau da, erreaktiboa zan boto hau. Eta jakina da, guko egin dela gutxi unibertsitatean, antolatutako mintegi itxi batetan, etorri zaizkigun jente bat dala independentistak direnak, unibertsitatean lan egite dutenak independentismoarentzat, eta esplikatu ziguten, hemen gauza asko daude esplikatzeko. Hemen gezur asko esan zaizkigu independentistei. Hau da, esan zaizkiguten estatu egiturak egina zeudela, dena prestagola Republika aldarrikatzen genuen egunerarako, eta ez zegoen. Baina gertatzen da, orain hori ez dela tokatzen. Orain tokatzen dena da, aurre egitea Espainiari, 155ari eta errepresioari. Eta horrela mobilizatu da boto hau, ikusten duguna 2 milioiko langa pasako duela, baina hala ere, da Joan Tardak esan zuen hau, dela hilabete bat o hilabete terdi. Ez da nahikoa. Ez kontua da, independentzia lortzeko, alde bakarreko independentzia martxan jartzeko, ez da nahikoa, baina ez da urrutitik ere. Eta hori beraiek jakin badakite. Eta hor dator gero, beraiek izango duten arazo bat badakigunen, nola kudeatu garaipen hau. Zegin garaipen honekin, zer eraiki, nola sortu ilusioa, eta nola eman esplikazioak, noski. Dagoeneko hasiak dira alderritako buruzagiak prentsaurrera ateratzen, eta oker ez banago Xabi García Albiol dagoeneko azalpenak emateko moduan, emaitzak bere horretan mantentzen badira, PP izango da parlamenteko azken indarra, desenteko boto galerarekin gainera. Entzun dezagun Xabier García Albiol. Lo primero que corresponde desde el Partido Popular es felicitar a Ciudadanos por la victoria en estas elecciones autonómicas. Y también me van a permitir que destaque de una manera muy especial el agradecimiento del Partido Popular a aquellos miles y miles de catalanes que han depositado su confianza en nuestra candidatura, aquellos miles y miles de hombres y mujeres que han entendido que la candidatura, que han entendido que el proyecto del Partido Popular es el que mejor podía representar en esta nueva etapa a la Cataluña del año 2018-2019. Por tanto, nuestro agradecimiento, como les digo, más sincero, como también a los hombres y mujeres que a lo largo de toda la jornada han estado en los colegios electorales como interventores, como apoderados, defendiendo la presencia del Partido Popular, y también a aquellos que se han desplazado de otros puntos de España, a los que les quiero agradecer la ayuda que nos han prestado. La valoración tiene que ser muy clara y es, me parece, bastante evidente. Yo soy una persona que acostumbro a decir las cosas por su nombre, como las pienso antes de decirlas, y yo no voy a entrar en matices. Estas elecciones, el resultado ha sido un mal resultado. Ha sido un muy mal resultado del que nosotros no nos podemos sentir ni mucho menos
orgullosos. Hay días en política, como en cualquier campo de la vida, hay días que son buenos y otros días pues, que no lo son tanto y otros que son malos. Hoy es un día malo para el Partido Popular de Cataluña. Malo por los resultados, pero sobre todo es malo por el futuro de Cataluña. Nosotros, después de ver cómo está evolucionando el escrutinio, vemos con mucha preocupación el futuro social y económico de Cataluña con una posible mayoría independentista en el Parlamento de Cataluña. Este es una circunstancia que nosotros hemos analizado, hemos explicado, hemos intentado hacer pedagogía durante todos estos días, durante todos estos meses, sobre las consecuencias que podría significar una mayoría parlamentaria independentista en el Parlamento, pero los ciudadanos de Cataluña se han pronunciado. Es cierto que los independentistas parecería que hoy tienen menos votos que hace 2 años. Es cierto que en el Parlamento posiblemente tendrían menos apoyo que hace 2 años, pero los resultados para nada nos dejan satisfechos. Maitza txarra, oso txarra izan dela argi eta garbi onartu du Xabier García Albiolek. Egia esan besterik ez dago onartzerek 2015 11 eserleku lortu zituen Alderdi Popularrak, oraingo honetan 4 baino ez ditu izango eta ezingo du talde propiorik ere osatu. Honen bestez eta emaitzak ehuneko 80 gora kontatuta dauden honetan ere, ikusiko dugu emaitza horiek ze itxura utzi duten eta presidente izateko hautagaiak zeintzuk diren, ze aukera dauden besteak beste. Ehuneko 84,4 dago kontatuta. Garaipena, Ciudadanosek, Inés Arrimadasek presidente izateko aukera izango luke 36 eserleku lortuta garaipena eskuratuko duelako. Junts per Catalunya bigarren, Carles Puigdemontek 34 eserleku lortu ditu. Hirugarren, ERC, Oriol Junqueras, Estremerako kartzelan dagoen zerrendaburuaren alderdiak 32 eserleku lortu ditu. Alderdi Sozialistak 17, Mikel Izateren alderdiak bakarra irabazitu 2015arekin alderatuta eta beste 3 galerak izan dituzte. Xabier Domenech zerrendaburu izan duen, Katalunian Komu Podenek 8 eserleku izango ditu, Carles Rieraren Kupek 4 eta orain dela gutxi ikusi dugun Xabier García Albiolen Alderdi Popularrak beste horren beste. 7 galdu eta 4 ordezkari izango ditu. Horren bestez, parlamentuak izango duen itxura. 135 eserleku horiek modu honetan banatuko dira. Ehuneko 84,4 zenbatuta dagoelarik. Ciudadanosek 36, 11 irabazi ditu Inés Arrimadasen alderdiek. Sekulako bilakaera eta gorakada izan du. Tartaren zatirik handiena berarentzat izango da. Gero bi alderdi independentista nagusiak etorriko lirateke. Junts per Catalunya 34rekin eta RC 32rekin. Alderdi Sozialistak 1 irabaziko luke eta 17 ordezkari izango ditu Mikel Iceta buru duen alderdiak. Katalunian Komu Podenek 8, 3 galduta, Kupek 4 baino ez 6 galduta eta gehien galdu duena historiako daturik txarrenak pilatuta, Alderdi Popularrak 4 ordezkari baino ez ditu izango. Honen bestez, itunak zein izan daitezke bagintzeko eta gobernu osatzeko izan daitezken itunak. Lehen bezalaxe aukerak jorratuko ditugu. Alde batetik independentisten bloke izango litzateke. Ondorio nagusi bat hori baita. Ciudadanosek irabazi duela, baina independentistek nagusitza lortu dute. Gehiengoa berretsi egin dute. Eta hona adibideak. Junts per Cataluniak 34 eserleku. RC hor izango luke 32rekin. Eta 2015ko hauteskunde ostean osatu zen gobernu eratuko balitz, hor izango luke Kupen 4 eserlekuren batuketa hori ere, eta horren beste 70 izango lituzkete. 2015 baino, dena esaten hasita, 2 gutxiago batez ere Kupek izan duen galeragatik. Eta alderdi konstituzionaliste begiratu ezkero, Ciudadanosen 36ak zenbatu behar dira beste inor baino lehenago garaipena lortuko dutelako, alderdi sozialistaren 17ek egongo lirateke hor, 53rekin eta Alderdi Popularrak 4 baino ez lituzke gehituko. Horren bestez, 57rekin geldituko lirateke. Podenek zer egingo lukeen ez dakigu, horren bestez hor, bere 8ak hortxe utziko ditugu. Beraz, hauexe dira bi aukerak eta hor garbi dago ondorio nagusitako bat hori damaia,
independentistek beraien gehiengo osoa berretsi egingo dutela hauteskunde hauetan ere. Gehiengoa berretsi eta gero bestetik badauzkagu bloke konstituzionalistako kideak. Hasiak dira ateratzen irudi batzuk, oraindik ez da Ines Arrimadas bera edabideen aurrera atera, baina ikusi dugu barruan ari direla dagoeneko ospatzen emaitza hori bestetik, eta dagoeneko aurpegi eman duelako PPko burua eta hautagaia zena, eta tira, Xabier García Albiorek esan du berak gauzak argi esateko ohitura daukala. Lehenik eta behin, Arrimadazi bere zorion mezua helarazi dio, bestetik esan du txarrak direla emaitza horiek, txarrak PPrentzat, hori biztan da, baina besteak beste independentismoak garaipena lortu delako eta horrek kezka sortzen diolako. Labur txarra da, baina txarra da ere Arrimadas entzat eta Ciudadanos entzat. Oso pozik egon daitezke, segurenik 36 diputaturekin diru asko eta presentzia mediatiko asko lortuko dutelako, baina hortik espero zutenera, nik uste... Besteak beste begira, orain ari gara ikusten Bartzelonatik, ANC-ren une horretatik zenolako irudia dagoen, eta dantzan eta festa giroan. Lehen indarra eta bigarrena ez, Hada, izan daiteke, milioi bat boto lortzea Katalunian, inork ez dio hori kenduko, baina hori gero esertan ez denean itzultzen, nik uste eret, ez diola bat ere sentzonetan mesederik egin, adibidez, PSC-ke maila baten emaitza txarrak izatea, nahiz da esaten zuen izetak ez duela babestuko ez, planteatu dalako blokeen termino horietan babes bat izateko. Beraz, ospatu aldu ez dakit bere hautagaitza edo dena delakoa, baina euren helburua ez da bete, ja ontzat ematen badugu behintzat, egongo dela, gobernu soberanista bat, nik alare, Riera entzuteko gogo badaukate, zer nolako adierazpenak egiten ditun. Eta Arrimadasek esango duen ere ikusteko dago, ez dut uste, behintzat berari dagokionez... Bere burua erabindikatu aldo, ez? Baina, uko ingo dionik garaipen horri, eguzki? Nik uste dut, Ciudadanosentzako alderdi bezala eta Arrimadasentzako hautagai bezala garaipen badela. Lehen alderdi bezala iristea, milioi bat bototik gora lortu alizatea, 36 eskainu lortzea, eta gainontzeko alderdi konstituzionalistak oso urruti duztea, garaipen bada. Zegertatzen da, alderdi konstituzionalistak blokean hartu ezkero, 57 eskaino dauzkate, eta bloke soberanistaren aurrean diferentzia oso nabarmena geratu da. Muztu dingo izute guzki, ezuk kup eskatu duzu, eskatu eta eman. Horentxe bertan ikusi dugu Carles Riera edabideen aurrera atera dela, eta hitz egiten hastekoa dela, beraz, entzun dezagun, ze daukan esateko, kup alderdiaren zerrenda burua. Kamena eskatu behar dugu lehenik eta behin, hainbeste denboran zai eukitzagatik. Lehenik eta behin, esan behar dizuegu, zoriondu nahi dugula kanpaina honetan parte hartu duen jende guztia, kupen kanpainan leku guztietan, herri auzo guztietan parte hartu duten guztia zoriondu nahi ditugu. Zorionak, denoi, eta eskerrik asko. Perquè hem contribuït amb aquesta campanya honen bidez, a construir la república i a errepublika eraikitzen lagundu dugulako eta errealitate egiten lagundu dugulako. Balorazio politikoari dagokionez, gaurko egunaren eta emaitzen balorazio politikoari dagokionez, KUP-krea konstituen hauteskunde hauetara 4 helbururekin aurkeztu gara, hauteskundei dagokionez, eta 3 helburu maila politikoan. Hauteskundei dagokionez, lehenik eta behin, gehiengo errepublikarra lortu nahi genuen Kataluniako parlamentoan, bigarrenik, errepublikaren aldeko blokean ezkerreko gehiengo bat lortu nahi genuen, hirugarrenik, parlamentu osoak ezkerreko gehiengoa izatea lortu nahi genuen, eta laugarrenik lortu nahi genuena zan, KUP-krea konstituen bezala emaitza ona lortu nahi genuen, aurrekoa bezin onak, eta historiako parte hartzerik handiena izan dugu parlamentuko hauteskundeetan.
Euki ditugun interventore guztien lana eskertu nahi dugu, estatuko segurtasun indarrak, udaltzaingoak eta Mossoak ere eskertu nahi ditugu gaur egin duten lanagatik. Hautesmaietako interventore eta bestelako guztiak eskertu nahi ditugu, beste alderdietakoak, Gurutze Gorriko jendea lanean ibili dana ere, oiei gure eskerra luzatu nahi diegu. PSS-ko militanteak, Units para Avanzako lagunak eta kanpaina honetan gurekin izan diren guztiei ere eskerrak eman nahi dizkiegu egin duten ahalegin handiagatik. Gure hautez zerrendei babesa eman dieten herritarrei ere eskerrak eman nahi dizkiegu, haiei esker parlamentu kide bat gehiago daukagu eta aspaldi ez genuen hainbesteko hobekuntzarik eta hala eta guztiz ere ez dugu lortu nahi genuena lortu, ez dugu independentziaren aldeko blokearen gehiengo alternatiborik osatu eta zentzu honetan Inés Arrimadari eta Ciutadanseri zorionak eman nahi dizkiet, bai botoetan, bai eserlekuetan izan duten gehiengoagatik. Independentziaren aldeko gehiengoa atzerapena izan du eserlekutan 2015ko aldean eta berriro ere ez dute botoetan gehiengoa lortu. Eta gogoratu beharra dago xehetasuna hau eta honek biharrazten dugun legegintzaldiak markatu beharko luke. Gehiengo parlamentarioak gobernu osatzeko eta presidentea izendatzeko ahalmena ematen digu. Presidente honek konstituzioari eta estatutuari lotutako legalitatearen barruan jokatu beharko luke eta alde batera utzi beharko luke alde bateko erabakiak. Hainbeste kalte egin bai diete gure herriari. Eta iruditzen zaigu Kataluniak behar duen soluzioa ez dagoela, ez inmobilismoan, ez independentismoan. Eta horregatik gure konpromisoarekin jarraituko dugu erabaki eta soluzio adostuak lortzeko, autogobernua sendotuz eta gure finantzamendua hobetuz. Kataluniako eta Espainiako gobernuak legearen barruan elkarrizketatzera deitzen jarraituko dugu eta beharrezko gehiengoen bidez legeak aldatu daitezkela gogoraziko diegu. Kataluniak Espainiarekin daukan arazo politikoa da eta konponbide politikoak behar ditu. Gure taldea gainerako indar politikoen esku jartzen da Kataluniako parlamentua indarrean edo abian jartzeko eta arazoa konpontzeko elkarrizketa politikoa martxan jartzeko. Bihar Units para Avanzar eta PSS-ko zuzendaritzak bereizita elkartuko dira egoera aztertzeko eta gure lana erabakitzeko orain hasten den etapa berrira begira. Adierazpen hau egin nahi genuen eta orain berriro egingo dut gaztelaniaz, nahi duenak jarraitu ahal izan dezan. El desarrollo de una jornada electoral ejemplar. Aurpegi serioak ikusi ditugu PPren egoitzan, eta beste horren beste gertatu da bai Kupen, baita PSC-ren egoitzetan ere. Kupen azalpenak entzuten hasi gara, gero Riera desagertu eta Izeta agertu denez bere adierazpenak hobeto entzun ditugu, hoiei helduko diegu. Azkenean eserleku bat gehiago dutela azpimarratu du, ez dela horren besterako hobekuntza bai aurrekoekin alderatuta, sorion mezua bere kasuan ere Arrimadasi, hori bai, aginte hartzen duen presidentak legea bete behar duela, gauzak ez dira gehiegi aldatu, eta euren kasuan gainera errepikatzen ari gara, baina egia da emaitza hobeak aurrikusten zitzaizkiola PSC-ri, eta azkenean eserleku bat gehiago ematen du gutxi dela. Bai. Testu inguru honetan, uste, bai ez, zuke ez dakizun bat botu izan dian, imaginatu 30.000 gehiago ez dakite, zehazki. Baina, bueno, espero zena, esan hori, oso saia zegon,
esango dugu bloke soberanistaren aurrean alternatiba bat egotea, ez da? Gobernu alternatiba bat edo blokeo alternatiba bat, baina, hombre, hain urrunen geratzea eta berriro ere polarizazio horretan, ez da? Ciudadanosek ateratzen dion tajada nahi badugu, eta gainera oso komplexua zaukan. Ze, PSC mugituko balitz agian posizio katalanista klasiko eta oraindik geratzen zizkion botu espainolista horiek ere gazitzazken. Ez horran ikusten dobra daukala jokori oso komplexua daukana. Berehala jarraituko dugu. Orain, klaro, errezkadan datoz guztiak eta orain Xabi Domeneken txanda da, Inkomun Podemeko zerrenda burua dago hitz egiten hasteko prest, beraz, jo dezagun bertara. Hau ere. Que el seu origen era il·legítim. Bere jatorria ilegitimoa zen, baina bere emaitza guztiz sagratua da. Eta emaitza horretan, que cal acatar, onartu beharreko emaitza horretan, gu oposizioan kokatu gaituzte argi eta garbi, eta oposizioa jardungo dugu herri honek behar duen etorkizuna eraikitzeko. Aquests no eren hauek els ez resultats que ziren nosaltres esperàvem guk espero eta nahi genituen emaitzak. Sincers Eta sobre això. Són uns resultats que, a més, haurien de portar a una reflexió al conjunt de les forces progressistes eskartu beharko ligukete emaitza hauek, herri honetako ezkerreko indarren artean, eta indarra horrerakoien artean. Zenbateraino egin ditugun gauzak behar bezain ondo, ze ikusten dugu gure herria argi eta garbi ezkerrekoa izan da, eskuinek, eozen koloretako eskuinek, gehiengoa lortu dute, eta horren inguruan gogoeta egin beharko genuke. Nosaltres, i per això dèiem que aquests resultats horregatik no són els que esaten genuen volíem, ez ditugula lortu nahi genituen emaitzak lortu guk, izugarrizko lan egin dugu polarizazioa gainditzeko, eta emaitza honek berretsi egiten du beharrezkoa dela polarizazio hori gainditzea. Herri honek behingoz etapa berri bat zabaldu beharra dauka, eta ziurrenik que han governat per una part i no pel tot, zati batentzat eta ez guztientzat gobernatu duten hoiek nekez zabalduko dute etapa berri hau. Hauek ziren espazio politiko berri bezala parte hartu dugun lehenbiziko hauteskundeak. Indarrak batzen jardun dugu eta zentzu berean jarraituko dugu. Sinistuta bai gauta, orain oposiziotik, etorkizunean gure indar politikoak bere burua eraikitzen jarraitu behar du, eta inoizko hauteskunde zailenak bizi eta gero, etorkizunean, eta hasiakara seinale ikusten, beraz, jo dezagun Junts per Elkaten egoitzara, bertan batuta baitaude dagoeneko hautagaiak, esan gabe doa, Puigdemont falta dela, zerrenda burua, baina hor ari dira, ospakizun giroan, oraindik ez dakigu nork hartuko duen hitza. Agerikoa da, ospakizun giro betean daudela, Junts per Elkateko kideak, Josep Rull, Turull, bertan dago Elsa Artadi ere, denak ere ospakizun giroan, esan behar dizuegu, oraindik ez dakigula nork hartuko duen hitza, nork egingo dituen lehen hitz horiek, horren garrantzitsuak izan ohi direnak, halako gau batean, eta ematen du presarik ere ez daukatela, ospatu eta ospatu ari direlako. Ikaragarrizko emaitza honak. Resultat excepcional. Segundoko emaitzak. Per unes eleccions excepcionals. Avui el 154... Salbuespenezko emaitzak, salbuespenezko hauteskunde batzuetan. 155 galdu egin du gaur.
Puigdemont 34. Puigdemontek 34, Rajoyk 4. Independència 70. Independentziak 70, 150-ek 57, 155-ek 57. Felicitar. Zorionak. Acabo amb això. Felicitar Esquerra. Esquerra zoriondu nahi dugu, KUP zoriondu nahi dugu, independentismoaren garaipena denon garaipena da, eta gaur gudanon garaipena da, Junts per Catalunya, Esquerra eta KUPen garaipena. Dediquem la victòria d'aquesta nit. Gaurko garaipena, independentismoaren garaipena, eta 155-aren porrota, bereziki eskaini nahi diegu Kimi, Jordiei, Urioli, Toniri, Maritxelli, Clarari, Luisi eta Kataluniako presidenteari. Llibertat, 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 Crits de llibertat. Askatasun oiuak. Dediquem Gure garaipen hau a tota la gent eskaini nahi diegu gure jende guztiari, erbestean daukagun jende guztiari eta espetxean daukagun jendeari. Rajoyek galdu egin du. Ha perdut. Rajoyek galdu egin du. És l'hora que en prenguin eta bada garaia, és l'hora de la rectificació, és l'hora de la reparació, gauzak zuzendu ditzaten, egindakoa ordaindu dezaten, eta gauzak leheneratu ditzaten. El govern legítim, gobernu legitimoak indarrera itzuli behar da, gure herriko instituzioei egin zaien kaltea zuzendu behar da, eta zai gauden zuzenketak etorri behar dira. Emaitza hau, utziazue esaten, bereziki independentismoaren aldeko guztiei zuzendu nahi diet, eta Junts per Kataluniaren alde azkeneko hilabetean horren alde jardun duten guztiei esan behar diet, hau denon artean lortu dugula, eskerrik asko. El 155 ha quedat mort i hilda enterrat. Eta lurpean gelditu da. Hautesontziek lurperatu egin dute. I al darrere... Eta azkenik... I al darrere d'aquest resultat que avala la figura institucional del president de la Generalitateko presidente Carles Puigdemonen irudi instituzionala horri babesa ematen dio eta inposizioari bizkarra ematen dio. De cinisme polític que també hem vist els últims mesos. Eta azken hilabeteotako zinismo politikoari bizkarra ematen dio. Horren guztiaren gainetik bada balioan jarri nahi dugun beste zerbait. Herri bakarra gara eta hau da itxaropenaren garaipena. Kanpaina osoan zehar esan dugu askatasuna, demokrazia eta duintasuna. Kataluniako herriaren duintasuna. I encara una última consideració. Eta azken ohar bat. El dia 1 d'octubre ens van fer molt mal. Mina handia eman ziguten. Herrialde osoari, instituzio guztiei, jende guztiari, kalte handia egin ziguten. No hem paït l'1 d'octubre perquè no el podrem pair. Ez dugu oraindik irentxu irentxezina dalako, sekula ez. I al darrere no hi ha una actitud de rancor. Eta horren atzan ez dago, itxaropena dago. Duintasunean sinisten dugulako eta hautesontzietan sinisten dugulako. Baina gauza bat esan behar dut. Gaurko emaitza també és la derrota del A por ellos. A por ellosen porrota ere bada. Ha guanyat
la voluntat de per vosaltres, poble de zuentzako, Catalunya. Kataluniako herria zuretzako borondate horrek irabazi du. Guk irabazegu eta zuentzako, Kataluniako herriarentzako horrek irabazi du. Aporellosek galdu egin du. Gaurkoa gau handia da, garaipen handia da, eta hala ulertu behar dute, hala ulertu behar du, gaur hautesontzietara joan den herri osoa. Katalunian ez gera hautesontzien beldur. Hautesontzietara joaten geranean Katalunia esaten dugu, duintasuna esaten dugu, eta Rajoy jauna, 155 galdu egin du. 155 behingoz lurpean gelditu da. Entzun dugu, euforia hitz egin dute gainera, Junts Perkateko kideek, emozioa da nagusi, eurak batuta dauden gune horretan, ikusteko dago, errezeren egoitzan beste horren beste gertatzen den, izan ere zorionak bidaltzeaz batera, esan du Junts Perkatek, gu denon garaipena dela honakoa, baina ikusteko dago zer nolako balorazioa egiten duten errezeko kideek, izan ere, aurreikusten zen, eurak izango zirela lehen indarra, Ciudadanosekin leian bietako batek lortuko zuela garaipena eta ematen du oso bestelakoa dela emaitza. Entzun dezagun Marta Rovira. Gabon denoi. Vale, d'acord. Bé, nosaltres volíem explicar el següent. Guk zera azaldu nahi dugu daukagun emaitza behin betikoa dela dirudiz. Kataluniako herritarrok emaitzek esaten digute independentziaren aldeko batura badagola, errepublikaren aldeko batura argia, errepublikaren eta independentziaren aldeko indarrok berriro ere Kataluniako hauteskundeak irabazi ditugu. Erasoaldi poliziala egon arren, epaitegien erasoaldia egon arren, edabideen erasoaldia egon arren, estatuaren aldetik egunez eta naiz eta Uriol, Kim, Jordiak espetxean izan oraindik ere, eta gobernu erdia erbestean izan, Kataluniako herritarrek errepublikaren alde bozkatu dute gehiengoarekin. Eta horrez gain, llibertat! Llibertat! Els ciutadans han votat llibertat! Herritarrek askatasunaren alde botatu dute eta erbesteko gobernua itzuli dadin bozkatu dute. Hala da. Eta gainera parte hartzeak inoizko maila lortu du eta jende guztiak esaten zigun ezinezkoa zala 2015koak baino boto gehiago lortu ditugu. Independentziaren aldeko botoak gora egin du eta denek esaten ziguten hori ezinezkoa zala. És molt senzill el resum d'aquesta nit. Gaurko gauaren emaitza oso erreixa da. Gaur, independentismoak berriro ere hauteskundeak irabazi ditu eta Mariano Rajoy galdu ditu. Mariano Rajoy plebizito bezala aurkeztu zituen hauteskunde hauek. 155 artikularen inguruko plebizito gisa eta gaur Errepublikak irabazi egin dio 155 txalo egin. Irabazi egin du Errepublikak. I ara, la pregunta que ens hem de fer eta orain geure buruari galdetu behar dioguna zera da. Mariano Rajoy jauna, elkarrizketa eta negoziazio mai batean esiriko zera behingoz, behin eta berriz eskatu dizugun bezala, joko demokratikoa errespetatuko duzu? Demokrata bazera ala egin behar duzu. Gu beti bezala negoziazio politiko eta demokratikoa nahi dugu. Kendu 155 artikulua, askatu preso politikoak eta eseri mai batean negoziatzera beti eskatu dizugun bezala. Herritarrek ere bide elkarrizketatu, negoziatu eta baketsuaren alde bozkatu dute gaur. És evident
Agerikoa da, Eskerrak lehenbiziko indarra izan nahi zuela hauteskunde hauetan. Baina horren gainetik, Eskerrak beti bezala etengabe lan egingo du herritarren agindu demokratikoaren alde, justizia sozialaren alde, aukera berdintasunaren alde. Ciutadans zoriondu nahi ditugu beren eserlekuengatik eta bereziki zoriondu nahi dugu Junts pel Sí, independentziaren aldeko lehen indarra izateagatik, eta CUP ere zoriondu nahi dugu. Hiruon artean, esan beharra daukagu, lortu dugula. Hauteskunde hauetan berriro ere herriaren agindu demokratikoa berreskuratu dugu. Urriaren batekoa, irailaren 27koa, urriaren 3koa, esan genuenean ezetz errepresioari, bai askatasunari, ez inposizioari eta diktadurari, eta bai herri askeago eta justuago bat eraikitzari. Eraberean Katalunian komu zoriondu nahi dut. Ze sinistuta nago gaurko emaitzekin errepublika eraikitzeko espazioak aurkituko ditugula. Eta orain behar duguna, guk denok behar duguna, el que ens cal ara tots plegats és reobrir el Parlament de Catalunya. Parlamentua berriro iriki behar dugu eta berriro ere Kataluniako herritarren esku utzi behar dugu eta agindu demokratikoarekin leialak izan behar dugu. Gobernu errepublikanoa osatu behar dugu. Eta hortxe duzue beste gaueko garailea. Independentiste garaipena lortu dute, horretan ez da zalantzari, baina hauteskundeak alderdi horrek, iruditan duzuen alderdiak, Ciudadanosek eta Inés Arrimadasek lortu dute. 36 eserleku, 2015ko datuekin alderatu ezkero, irabazia handia izan da eserlekuetan 11 eserleku. Irabazi dituzte, Albert Rivera bera, Inés Arrimadasen zain, eta zalantzarik ez da, garaipenaren euforiatik egingo dituztela adierazpenak, jarraitzaileak hor dituzte, eta hasiera-hasieratik ikusi da. Gaurkoan emaitza historikoak erdietsiko zituztela, baina argi eta garbi esan dute, botoen kontaketa osoa egin bitartean ez dutela adierazpenik egin nahi, zuhurtziaz jokatu nahi izan dute, baina orain botoen kontaketa eginda, garaipena lortuta, hor da Inés Arrimadas zerrendaburua. Gabon Barcelona, Gabon Katalunia. Katalunia hauteskundeak irabazi ditugu. Lehenbiziko aldiz, Katalunian alderdi konstituzionalista batek irabazi ditu hauteskundeak. Lehenbiziko aldiz eta Ciutadans izan da. 1.100.000 katalanek gaur paper bototxartel laranja hartu dute. 1.100.000 eskerrik asko zuei danoi. Gaurkoa bezalako une historiko batean, 1.100.000 katalanek gure alderdian jarri dute konfiantza. Orain dela 11 urte sortu ginen eta iragarri genuen gaur egun gertatzen diren gauza asko gertatuko zirela. Eta gure lehenbiziko hauteskundeetan 3 diputatu atera genituen. Eta esan ziguten ez genitula berriro diputatuak izango. Eta izan genituen beste 3 eta gero esan ziguten desagertuko ginala. Eta horren ondoren 9 diputatu atera genituen. Eta 9 eta gero 25 atera genituen. Eta lehen indarra izan ginean parlamentuan. Eta gaur esan dezakegu hauteskunde hauetako irabazleak garala. En estos momentos no puedo respirar. Otras aburridas. Siempre que nos han dicho que era imposible. Ezinez
funtsezkoa zela esan diguten guztitan, azkenean lortu egin dugu. Eta gaur, lau katalanetik batek gure alderdia jarri dute konfiantza. Gu ausarta gara, ez daukagu konplexurik. Eta bihotza harrikadaz ez haustea defendatzen dugu. Eta Bartzelonan ere bat dugu, L'Hospitaleten, Badalonan, Cornellán, Lleidan, Tarragonan. Las 10 ciudades más pobladas de Cataluña. Kataluniako 10 biztanlerik gehien daukaten 10 hiriak gaur laranjak dira. Eskerrik asko denoi, hori posible egin duzuen guztioi, egun eta urte hauetan lanean jardun duzuten guztioi, borondatezko jendeari, apoderatuei, eskerrik asko denoi, eskerrak nire ekipoari ere gero eta handiagoa da, eta orain ere gero eta gehiago izango gara parlamentuan, eskerrik asko. Gaur, 1.100.000 ausartek mezu bat zabaldu dute, zuzendu diote munduari, ez bakarrik Katalunia da Espainiari, baizik eta munduari, eta zera da mezu hori. Kataluniako gehiengo sozialak bere burua katalantzat du, espainoltzat du, eta europartzat du, eta halaxe jarraituko du izaten. Porque hemos apostado beti bezala gaur ere katalan guztien arteko batasunaren alde egin dugu. Gure indarra gaur egun botoa eman du katalanak berri elkartzeko. Guk bizikidetzaren alde egin dugu eman dugu botoa eta zen onaren alde. Eta gero eta argiago gelditu da gurea bezalako emaitza batekin, Kataluniako lehen indarra garen aldetik, Kataluniako gehiengo soziala Espainiarekin eta Europarekin batera jarraitzearen alde dagoela. Eta alderdi nazionalistek ezingo dute behin ere gehiago Katalunia osoaren izenen hitz egin. Katalunia denok geralako, eta hori oso argi gelditu da. Garaipen honek ageriago uzten du Kataluniako egoera politikoa ez da batzuek saldu dutena munduan zehar. Katalunia askotarikoa da, aniztasuna dauka, denok gara Katalunia, eta parlamentuko lehen indarrak Ciutadans izena dauka. Hogeita 16 iserleku lortu ditugu. Sinestezina. De los partidos separatistas, alderdi separatisten gobernuak hauteskundeak galdu ditu, bozka galdu dituzte, eserlekoa galdu dituzte eta indarra galdu dute. Indarra galdu dute hauteskunde hauetan. Si ya se sabía que el procés no tenía futuro ayer, prozesuak etorkizunik etzeukala bagenekin atzo eta gaur are argiago gelditu da prozesuak ez diola etorkizunik eskaintzen katalan guztiei eta borroka jarraituko dugu, naiz eta hauteskunde legeak bidegabe izan eserleku gehiago emate dizkiolako boto gutxien dauzkanari, eta guk borroka jarraituko dugu zuen guztion alde eta katalan guztien alde. Porque hay partidos que no solo se saltan las leyes democráticas, lege demokratikoak urratu ez ezik, 40 urtean zehar lege bidegabe bati eusten diote, eta lege horrek eserleku gehiago ematen dizkio boto gutxiago dauzkatenei, baina ez berdin dio, guk borroka jarraituko dugu, bizikidetzaren alde, senonaren alde, eta katalan guztiona den Katalunia baten alde, eta gaur, are indar gehiagoz, boto gehiagoz, eserleku gehiagoz, babes gehiagoz egiten jarraituko dugu, eta orain Alberti emango diotitza.
Vamos a seguir luchando. Borrokan jarraituko dugu. Eta ezinezkoak diruditen gauzak lortzen jarraituko dugu. Eta beraz, ez da dila inor etxean gelditu alderdi laranjaren garaipena ospatu gabe. Gure garaipena konstituzionalismoak irabazi du ontzietan, batasunak, elkartasunak irabazi du eta Katalan guztiontzak dan proiektu batek irabazi du. Borrokan jarraituko dugu, indar gehiagorekin, babes gehiagorekin, bozka gehiagorekin eta eseleku gehiagorekin. Eta zuen denon alde egiten jarraituko dugu. Gora Katalunia, gora Espainia eta gora Europa. Buenas noches, catalans. Gabon, katalanok. Buenas noches a todos los españoles. Gabon, espainiar Solo quiero guztioi. deciros tres cosas. Hiru gauza esango dizkitzuet bakarrik. Lehenik eta behin, Es agradecer a esos eskerrak eman nahi dizkiet 1.100.000 katalanei bozkatzera atera diranak, sekula botatu ez dutenak, botatzeko zailtasuna zeuzkatenak, botoa aldatu eta Ciudadanzeri botatu dutenak, orain arte abstenitzen zirenak, lehenbiziko aldiz bozkatzen zutenak. Hauteskundeak irabazi baditugu, ausartak izan diren 1.100.000 bozka edo botatzaile hoien gatik izan da. Eskerrik asko. Bigarrenik, Lo segundo que quería deciros es que estoy orgulloso de presidir este partido. oso harro nago alderdi honen Por los escaños que tengamos. presidente izatagatik. Ez dauzkagun bozkengatik edo eserlekuengatik, baizikan gure proiektua osatzen duten pertsonengatik. Jende ona da, jende gaitasuna daukana, herri honentzako etorkizunaren liderrak izateko. Eta hitz hauek Inez Arrimadasi eskaini nahi dizkiot, adiskidona, pertsona ona, lagun ona eta Generalitateko presidente izan beharko lukeena. Garaipenaren irudia zalantzarik gabe, Ciudadanosek irabazi ditu hauteskundeak eta gero konstituzionalistek garaipena lortu dutela, esan du Inez Arrimadasek, baina kontuek eginez gero independentistek garaipena lortu dutela ere garbi ikusten da. Eta datu guzti horiek oraintxe ikusiko dituzu hemen, izan ere zenbaketa ia amaitu da, boto ale batzuk baino ez dira falta, ia euneko zenbaketa egin baitute. 98 eta erdia injustu ere eta hementxe dituzu emaitzak. Ciudadanosek azkenean 37 eserleku izango ditu. 12 irabazi ditu 2015eko datuekin alderatu ezkero. Gero alderdi independentistak datoz. Junts per Kataluniak 34 eserleku Carles Puigdemonten hautagaitzak. RC hirugarren postuan 32 eserlekurekin. PSCek irabazi oso txikia, baina bat behintzat gora egin du. 17 eserleku izango ditu Mikel Izetaren alderdiak. Eta gero txamponaren infrentzua dator, galerena. Bai, Katalunia en Komu Podemek, Kupek eta alderdi popularrak jipoi hartu baitute. 3 ordezkari galdu ditu en Komu Podemek, 8 izango ditu horren bestez 125eko parlamentuan, 4 izango ditu Kupek 6 galduta, eta datu historiko txarra, inoiz izan dituen daturik kaskarrenak izango baititu alderdi popularrak, eta azkenean 3 eserleku baino ez ditu lortuko. Ciudadanosera joan da lehen alderdi popularrak zuen 4. eskainori. Lurraldez lurralde, eta hor garbi ikusten da, bai Tarragonan eta bai Bartzelonan, berala ikusiko duzue, hain justu ere, Ciudadanosek lortu dela garaipena, eta Gironan eta Lleidan bestalde, Junts per Kataluniak lortu duela garaipena eta independentistak izan direla nagusi. Bruselako irudia duzue zuzenean. Txamponaren 2 aurpegiak ikusi ditugu. Carles Puigdemonten hitzaldia
oraindik ikusteko daude, gaueko 10etan zen ateratzekoa, 12 gainean dira, 12etarako 7 minutu, eta ikusten duzue, nolako aztoramendua eragin duen Bruselan Carles Puigdemontek eta berarekin batera bertan diren kontseilariek prestatu duten gelan nolako aztoramendua sortu den. Sekulako ikusmina nazioarteko komunikabideak bertan Carles Puigdemontek erbestera joan behar izan zuenetik agerraldi publikoak egin dituen bakoitzean bezalaxe. Argazkilariak orain ari dira lanean, beraien eginkizun amaitutakoan segurazki eseriko dira, eta hor, mikrofon aurrean, Carles Puigdemont jarriko da, eta ikusten duzue pozarren dagoela, irripartxua gerira, eta atzarekin ere garaipenaren ikurra eginez, izan ere independentiste garaipena lortu dute. 70 eserleku lortu dituzte, Junts per Kataluniak, ERZ-ek eta KUP alderdiak. 2015ean baino bi gutxiago, baina edoze moduz, parlamentuko gehiengoa eurena izango litzateke. Carles Puigdemont une batetik bestera. Hasiko da hizketan, eta jakimina ikusten duzuenez, ez Katalunian bakarrik, baizik eta nazioartean ere, izugarria da. Kanpaina ala moduz egin ahal izan du, oso hauteskunde kanpaina ezoikoa izan da, Carles Puigdemont Molt bona nit a tothom, buenas noches. Kartzelan. Carles Puigdemont, hizketan. Com a membres del legítim govern de la Generalitat de Catalunya, Generalitateko gobernu legitimoko kide gisa, lehenik eta behin, la nostra enorme satisfacció poz ikaragarria per la jornada electoral d'avui, pel resultat, adierazi nahi dugu, per la decisió emaitzengatik, per la decisió que han expressat avui els ciutadans i ciutadanes del nostre país. Kataluniako herritarrek aditzera eman duten erabakiagatik, la voluntat del poble de Catalunya, dels seus ciutadans, avui ha quedat manifestament clara, argi en gelditu da primer gaur, lloc per una raó de la qual també com a govern no podem més que eta gobernu gisa oso pozik gaude. Molt alt nivell de participació, parte hartze maila oso handia egon da, azken hauteskundeetakoa baino handiagoa, 2015koa baino handiagoa, eta beraz, zorionak gure herriko herritar guztiei ulertu dutelako hauteskunde hauetan erabaki guztiz trascendentala hartzen genuela eta horren bestez parte hartzea beharrezkoa zela. Bigarrenik, emaitzen valorazio politikoa president legítim de la Generalitat de Generalitateko presidente legitimoak egingo du. Carles Puigdemont presidenteak egingo du. Però sí que molt breument em permetreu que faci un parell de reflexions. Avui, les forces partidàries de la independència de Catalunya, les forces partidàries de la República, en unes eleccions convocades de manera il·legítima pel govern del senyor Rajoy, unes eleccions pensades per derrotar independentismoa zapaltzeko pentsatutako hauteskunde hauetan, indar hauek argi eta garbi irabazi dituzte hauteskundeak, eta Rajoy jauna da gaurko hauteskunde hauetako galtzaile argia. Jende guztiak ikusi du, nazioarteko prentsa guztiak hori ari da esaten. Hizkuntza guztietan, Rajoyk gaur galdu egin du, bere alderdia azkeneko gelditu da eta independentismoak gehiengo osoa izaten jarraitzen du eserlekuetan, eta botuetan ere bai. Eta beraz, geure burua zoriondu behar dugu emaitza honegatik. Res més, besterik ez, és una nit per nosaltres guretzako gaurko gaua beti gogoratuko dugu Kataluniako herritarrek modu baketsuan, modu demokratikoan, beti egiten dugun moduan, 155-ari hauteskundetan irabazi zioten gaua bezala gogoratuko dugu. Eta horregatik, eskerrik asko Kataluniako herriari bertan izategatik, babesa emategatik, bere gobernu legitimoari. Bukatzeko, besarkada ikaragarri handia bidali nahi diegu gaur espetxean, modu bidegabean jarraitzen duten kideei.
gure kide eta lagun Jordi Sánchezi, gure kide eta lagun Jordi Cuixarti, Quim Forni eta kide eta lagun eta Kataluniako gobernuko presidente orde legitimoari Oriol Junquerasi, badakigu emaitzak jarraitzen ari zeratela zuen ziegan eta jakintza zuen poza gure poza dela eta gaur gertatu dana askoz gehiago, askoz gertuago dakarrela gure itzulera eta zuen askapena. Eskerrik asko eta Gabon. Bona nit. D'entrada, com a president de Catalunya, voldria... Kataluniako lehendakari gisa, Kataluniako herriari zorionak eman nahi diot, berriro ere demokrazia eta zibismoa erakutsi delako. Parte hartzeak errekorra izan du, historikoa izan da, eta emaitza ukaezina eman du. Vull agrair també a tota la gent que ha fet possible aquest resultat. Emaitza hau posible egin duten guzti-guztiei. Tenim més difícil. Zailo daukatenet kinasita, Oriol Junqueras, presidente ordeari, Barne Sailburu Quim Forni, Jordi Sánchez, diputatu hautatuari, eta Omniumeko presidente Jordi Cuixarti. Començant per ells. Haiekin hasita, i continuant pel govern legítim, en condicions molt difícils, però amb bona companyia i amb bona baldintza zailekin, baina jende askoren laguntzarekin, quelcom que era fonamental per nosaltres. Zerbait oinarrizkoa zena mantendu dugun gobernuari, instituzioaren legitimitatea eta 1350an hasi zen instituzio baten jarraipen historikoari eutsi diogun aldetik, zorionak Kataluniako herriari albiste bat eman diolako munduari. Jaun Andreok, Kataluniako Errepublikak 155aren monarkiari irabazi dio. La República Catalana Kataluniako Errepublikak 155aren monarkiari irabazi dio. Ondo antzun dezatela eta ikasi dezatela. I l'estat espanyol ha estat derrotat. Ha estat derrotat. Zapaldua izan da, gainditu gatzaizkio Rajoy eta haren aliatuek galdu egin dute eta zaplastekoa jaso dute katalanen aldetik. 155aren estatu kolpea legeztatzea nahi zuen plebizitoa galdu dute. Rajoy ondoratu egin da Katalunian. Que han guanyat les eleccions hauteskundeak irabazi duten hiru alderdiak horietako bat ere ez da Espainiako politikan nagusi den alderdietako bat. Horrek gauza asko erakusten ditu. Aspaldi esaten genuena, Kataluniako herriak ez duela inoiz huts egiten, guztiz egia dela. Eta emaitzak eskutan, egoera honek zuzenketa bat eskatzen du, erreparazio bat eta errestituzio bat. Jende askok gauzak zuzendu behar ditu. Gobernu espainolak, baina ez arek bakarrik. Jende asko dago errektifikazio edo zuzenketen hilaran, haien zai gaude. Erreparazioa ere behar da. Jende askori kalte egin zaio. Urriaren batean egurtu zuten jende horrek guztiak, ere oraindik ez dute barkamen hitzik entzun. I una restitució. Eta errestituzioa, bai. Restitució del govern legítim i gobernu legitimoarena, espetxean dagoen jendearen eskubideena, eta presoek ja atera behar dute espetxetik, eta gobernu legitimoak berehala itzuli behar du Generalitateko jauregira. Hortxe nahi gaituzte gure herritarrek. La recepta
que el senyor Rajoy jaunak va receptar els catalans, katalanoi eman zigun errezeta, explicar a Europa Europari azaldu ziona esanez funtzionatuko zuela, porrot egin du. Les coses estan encara més bé per Gauzak l'independentisme que are hobeago daude independentismoarentzat, orain dela 2 urte baino, ze orain diputatu bat gehiago daukagu. Junts per Catalunya i Esquerra Republicana sumem un diputat més. Junts per Catalunya eta Esquerrak diputatu bat gehiago daukagu, PSC, PP, Ciutadans eta Katalunian Komun bloke guztiak baino. Eta horrek askatasun handia ematen digu parlamentuan aurreko legegintzaldian ez genuen bezala. De manera que eta hortaz, ho dic com a president de Catalunya, Kataluniako presidente legitimo gisa esaten dut. Europak entzun egin behar du. Rajoyren errezetak ez du funtzionatzen. Eta errezeta berdina edo bera aplikatzen jarretzen baldun badu, emaitza berberak lortuko ditu, eta ziurrenik beretzat are okerrago. Eta beraz, edo errezeta aldatu edo badakiz zer egin behar du. Herriaz aldatuko dugu, hasieran pentsatua geneukana baino azkarrago. Errezeta aldatu behar du. Eta ha avalat amb el seu suport, amb el seu silenci, Europan bere babesarekin, bere isiltasunarekin, Rajoyren errezetari babesa eman dioten oie guztiek ere, katalanoi entzun beharko ligukete. Zeguk gure soluzioa eta gure etorkizuna erabaki dugu. Eta errezetarik badago, katalanon gehiengo parlamentario eta iritzia eta erabakitzo eskubidea aitzakotzat hartu nahi duzuenak, errezeta hoietako bakarratek ere ez du funtzionatuko. Europak ondo entzun beharra dauka, eta beraz, errezeta aldatu beharra dago, soluzioak aurkitu nahi baldin baditugu. Les condicions en què hem hagut de fer aquesta kampanya hau egiteko baldintzek ez digute uzten kabarekin ospatzen. Kominek esan duen bezala, independentismoak hauteskundeak irabazi ditu argi eta garbi inolako eztabaidarik gabe. Eta hori egin baldin badugu, salbuespen egoeran egin dugu. Salbuespeneko egoera batean. Presidente hautagaiak espetxean egonda. Beste zerrendako jendeak espetxean egonda. Gobernua erbestean. Ni d'una quarta part de les eines que l'estat espanyol ha posat Espainiako estatuak generosa del tripartit del 155. 155ko tripartitaren esku jarri dituen baliabideen laurdena ere izan gabe. Eta kriminalizatu egin zaigu etengabe haute zerrendetako batzuk paradogikoki gehiengoa daukagunok izan gara kriminalizatuak, eta egunero ikusi ditugu 155ko hautagaiak goizean, eguerdian, gauean, hilabetez ikusi ditugu edabidetan. Ikusi besterik ez dago gaurko egunkarietako lehen horriak. Haiek izan dituzten baliabide horiek kartelez, bete dituzte iragarkiak leku guztietan, eta azaldu beharko dute nundik atera dituzte baliabide horiek guztiak. Montilak lortu dituzten emaitza berberak lortzeko izan da gainera. Eta hauteskunde hauek unionismak irabazteko zeuden pentsatuta. Eta una redistribució del seu pes. Beren pisuaren berbanak eta baino ez dute lortu. Ze independentismoaren gehiengo absolutuak bere horretan jarraitzen du. Dena geneukan aurka, indarkeria, beldurra, espetxea, erbestea, mehatxua. La gran, diguem-ne, la guerra econòmica. Guerra ekonomikoa. I tanmateix ens n'hem sortit eta alata guztiz ere, d'una manera que, si voleu que us digui la veritat, egia esateko, gure baldintzetan, asko ukitugu gaitu lortu dugun emaitza eta Kataluniako herriak eman digun erantzuna. 57 diputats 57 diputatu versus 70 per aquella gent amant de buscar les majories socials. Erreferendumaren alde. Hi ha una majoria amb vots i amb escons a Catalunya que demana un referèndum. Barkatu, 78 erreferendumaren alde. 78 erreferendumaren alde eta 57 aurka. Gehiengo erabatekoa. 150 botoen 150 baino gehiago. De 947 municipis... Bederatzeron de 700 herritatik, ia
zazpirunetan irabazi dugu. Eta beraz, gure indarrak sustrai sakonak dauzka lurralde osoan. Eta parte hartzea historikoa izan da gainera. Eta beraz, gure indarra guztiz transversala da. Eta lehen esatezan, alako parte hartzetik gora ez da inoiz egongo independentismoaren aldeko, independentziaren aldeko gehiengo osorik, baina ez da ala. Berriro ere, 47,5 eguneko 47,5 izan da independentziaren alde. Eta hori, Espainiako estatuak zuzendu duen erasoaldi guztia gora bera. No només el senyor Rajoy emprengui nota. Rajoy jaunak entzun egin behar du, eta gaur gauean jende asko entzun behar du. Espainiako estatuan, IBEX 35 ere. Els entorns mediàtics també. Edabideek ere bai, eta Europak ere bai. Nosaltres volem... Nosaltres tenim recepta... Carles Puigdemonten hitzakan justu eta orain Bartzelonara egin behar dugu izan ere RCren egoitzan, oraindik badira protagonistak, Ola Simon lankida dugu bertan. Ola Simon, eta zurekin hor da Espainiako Kongresuko diputatua, Joan Tarda. Bai, Joan Tarda gurekin dugu, ez diren eskerrak espero zituen emaitzak, baina pozik daudela esan dute, hala esan du Marta Robirak, eta orain Joan Tardari galdetuko diogu, zein izango den orain urrengo plana, urrengo pausua. Señor Tarda, bona nit. Bona nit. Tarda jauna, Gabon. Quin és el plan ara? Contents, però quin és el següent pas? Zein da plana orain, urrengo urratxa? Sí, contents perquè Pozik gaude bai. Hem consolidat la correlació de sendotu forces egin dugulako independentismoaren aldeko indar korrelazioa Kataluniako parlamentuan, eta oso zaila izan da, estatuaren erasoldea ikaragarria izan da, erbesteratua dauzkagu eta presoak, eta orain jarraitu egin behar dugu, Errepublika ere ikitzen, eta izan ere, naiz eta parte hartzea asko handiagoa izan, eta gu oso pozik gaude horrekin, ze beti esate zuten Kataluniako herritar batzuk ez zutela zirera interpelatuak sentitzen parte hartzera, eta gaur bai ikaragarrizko parte hartze maila handia lortu dugu, eta parte hartzea igo arren independentziaren aldeko botoak ere gora egin dute, eta orain zer egin behar dugu, Espainiako gobernuak 155 erretiratu behar du, presoak askatu behar ditu, eta ingo dugun lehenbiziko gauza zera da, negoziazio bat eskatuko dugu, alde bikoa, modu demokratikoan konpontzeko Kataluniako herriak eskatzen duena. Molt bé, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres en Euskal Telebista. Gurekin izateagatik Euskal Telebistan. Eskerrik asko. Ba hori, Joan Tardaren lehenengo hitzak, urrengo pausua Mariano Rajoyri elkarrizketa eskatzea. Mariano Rajoyri gonbitea luzatu diote horren beste CRZ-tik, lehen Marta Robirak ere antzeko zerbait esan baitu, eta azken batean independentistek hori esan diote demokratikoki elkarrizketa izateko behingoz eseri dadila. Lehen ikusi dugu, Inés Arrimadas gaurko garaile nagusia, 37 eserleku lortu ditu Ciudadanosek eta Albert Rivera alderdiko buruare entzun dugu. Bertako egoitzara, Katalunia hotelean prestatu duten egoitza horretara joko dugu. Bertan da Miren Josu Arrazola gure lankidea. Miren Josu, ze laburpen egingo zenuke hor gau honetan, batez ere agertu direnean, agintariak agertu direnean, bizi izan den euforia horretaz? Bueno, lehenengo eta behin esan behar dugu, oraintxe egin duela Ciudadanosek ospakizuna, garaipenaren ospakizuna, Plaza Espainian jarri duten eskenatoki horretan. Inés Arrimadas igo da eskenatokira, jarraitzaile taldea handi baten aurrean, eta Campeones, presidenta, eta Yo soy español, oiukatu dute besteak beste. Arrimadasek azpimarratu du lehenengo aldiz Katalunian alderdi konstituzionalista batek irabazi dituela hauteskundeak, eta eurak izan direla. Azpimarratu du baita ere 1.000.000 eta 100.000 boto lortu dituztela,
eta Kataluniako 10 hiri handienetan izan direla lehenengoak. Horrekin batera, esan du Kataluniarren batasunaren gatik lan egingo dutela, eta esan du hemengo herritarrak Kataluniar bai, baina Espainiar eta Europar ere sentitzen direla. Ondoren Alberri berak hitz egin du, berak estatuari begira egin du azterketa, eta hor ere badago zer aztertu, izan ere Ciudadanosen garaipena neurri handi batean Alderdi Popularraren kaltetan izan da Katalunian. Garaipen kantuak eta oihuak horren bestez, gaurko honetan Aporrellos ez dute abestu. Hori behintzat gaurko honetan ez dute horrelakorik egin. Azken batean, lehen presaurreko batean entzun baitugu, Aporrellosek gaur porrota izan duela, 155. artikuluak izan duen moduan. Eta orain Junts per Kataluniako egoitzara jo behar dugu, eta Carles Puigdemont eta berarekin batera Bruselan diren kontseilarik entzun ostean, Eli Zunzunegi, ez dakit seguru, baina hor pantalla handi batera ikusten du, eta pentsatzen du zuzenean jarraitu ahal izan dutela Carles Puigdemonten hitzaldia. Ze reakzio izan da egoitza horretan? Xabi, nik esango nuke hemengo giroa adierazteko hitz egokiena euforia dela. Oso pozik daude Junts per Katalunian bi gauzengatik, alde batetik independentistek berriro ere gehiengo osoa lortu dutelako Kataluniako parlamentuan, eta bestetik Junts per Kataluniak eskerrarekin zuen norgehiagoko horretan ere garaile atera direlako, eta hori guztia Alderdi Popularrak Mariano Rajoyk deitutako hauteskunde batzuetan eta kanpaina oso egoera zailean eginda. Junts per Kataluniako bozeramaileak azpimarratu du gaurko emaitza hauekin 155 hilda geratzen dela, eta Rajoyk atzera egin beharko lukela. Turull eta Rull kontseilariak oso pozik ikusi ditugu, beraiek ere hitz egin dute, eta Turullek Soraya Sáez de Santamariari esan dio, gogoratu dio Puigdemonten gobernuak irabazi duela, eta boto kutxek Alderdi Popularra indargabetu dutela. Josep Rull kontseilariak esan du berriz, erabateko ezinezkoa dela guztiz herri baten borondatea espetxeratzea. Beraz, hemen poza da nagusi, orain Carles Puigdemonten prentsaurrekoa edo agerraldia jarraitu dute zuzenean, eta hemen geratzen dena jakiteko da, orain noiz etorri daiteken Carles Puigdemont kanpainan esan zuen bezala, etorri egingo zela irabazten bazuten, edo behintzat investitzen bali mazuten, eta beraz ikusi egin behar hori noiz gertatzen den. Ikusi egin behar horren bestez, Kataluniara joaten den, eta behin Katalunia zapaltzen duenean ere zer gertatuko den, eta ikusi behar duguna orain PSZ-ko egoitzan dagoen giroa da, eta bertan izan den azken balorazio bat, lehen Mikel Iceta zerrendaburua ikusi dugu, 17 eserleku lortu ditu kasu honetan, 2015 baino bat gehiago, Miri Aljona baina gehiago espero zuten, eta hor adierazpen nahiko, ez dakit, epelak edo ikusi ditugu poza hondirik behintzat ez da somatu. Ez, txalo artean hartu dute bai Mikel Iceta, baina aurpegiak ez ziren ez inola ere ez pos aurpegiak. Mikel Icetak berak ere argi esan du gaurko emaitzak ez direla onak, ez direla espero zituztenak. Egia da, 1989tik lehen aldia dela gora egin dutela hauteskunde batzuetan, baina eserleku bakarra baino ez, askoz gehiago espero zuten. Ines Arrimadasi dagoeneko zoriondu dio Mikel Icetak, baina hala ere argi ikusten du, argi dagoelako independentistek gehiengoa daukatela parlamentuan eta gobernua eratuko dutela ziurrenik. Gobernu horri, hortik ateratzen den presidenteari, Mikel Icetak eskatzen diona da, legalitatearen barruan aritzeko eta bide unilaterala alde batera usteko. Berak, beti bezala, gaur berriz ere, bere eskaintza egin du. Elkarrizketaren bitartez, lagundu albaldin badu, bera prest dagoela. Bihar batzarra deitu du, ejekutiba deitu du Alderdi Sozialistak, ejekutiba horretan Pedro Sánchez egongo da, hemen Bartzelonan egingo den bilera horretan, eta ondoren bien arteko prentsaurreko bateratua espero da.
ahotsugari batu ditugu, eta orain hoiek aztertzera gatoz. Besteak beste, eta zain egon garelako ja 2 orduz, Carles Puigdemontek hartu du hitza. Bere hitzaldia gogorragoa izan da, agian RC-ko kideek esandakoarekin alderatuz gero, eta batez ere, Espainiari zuzendu zaio, baina baita Europari ere, eta Toni Kominek ere aipamen hori egin du. Isilik egonda, nolabait babesa eta balekoa eman diotenak Espainiako gobernuari orain zerbait esan behar dutela, zerbait egin behar dutela, baina ez dakit momentu horretan gauden. Puigdemontek probestu du alde batetik oso emaitza onak lortu dituela, bere lidertza erabat indartua atera dela, eta une berean Bruselasen egonda, berak espero du, nazioarteko komunikabideek aerelik eta oihartzun gehiena ematea, eta horren bidez lortu nahi duena da, bai Espainiako gobernua eta bai Europar Batasuna bortxatu pixkat inplikatu daitezen, eta tardak esan duen bezala, negoziaketaren bideari ireki diezaioten atea, ez? RC-ek gehiago azpimarratu delako beste aukera hori, ez? Behingoz, esan dute, ez? Jesar dadila negoziazio mai baten, hori eskatzen ari gatzaizkiolako. Baina nik uste dugu, kanpainan zehar argi zegoen hasiera batean behintzat RC posizio askoz moderatuagoa zeukala. Zirudien moderazio horrek ze ikusia zekala behaien espektatibekin, ez da? Espektatibazian irabaztea eta lidergoa hartzea. Puigdemonti oso ondo funtzionatu diona da kontrakoa. Hau da, nola ere esentziak gordetzea, independentismoaren esentzia gordetzea, eta diskurso gogorragoa izatea, eta ikusi da, momentu honetan ere, berdin, igualtxu jarraitzen du. Eta beste erronbeste gertatu zaio Ciudadanosi? Agian? Dudari gabe, zeren mesedetan etorri da, bi posizio gogorrenen mesedetan. Bai Puigdemonten alde, eta bai Ciudadanosen alde, joan dira zentrifugazio hau, boto zentrifugazio hau. Gero ere ulertu behar da Puigdemonten posizioa ez dagoela bat ere garbi. Oriol Junqueras preso dago bai, baina Oriol Junqueras joan daiteke parlamentura, baina Puigdemont ez. Orduan, zentzu horretan Puigdemontek bizi duen egoera nahiko berezia da, talde horretatik ulergarriagoa da, oraindik ere hizkera hori mantentzea gogorragoa. Izan ere, berak oraingoz ez du pairatu Espainiar justiziaren indarra, eta bestek bai pairatu dutela. Baina zain dauka. Zain dauka, hori da kontu. Ez dakit berak konsientean zain daukan, realitate horretaz ez dela jabetu, nik uste gaur ez dela eguna ez da, aipatzeko arazo judizial badaukala, ez da, garaipen, maila batetako garaipen egun honetan, baina nik uste ez dela harinkeria bat izango etortzea eta ondori bat izango duela, hau da, justizia edo auzitegien aldetik ere, ezin duzu batzuek hartzelan izan, eta gero aldegin dutenak nolabaiteko, ez dakit balizko negoziaketa bat, zartu nik hori ez dut konpartitzen, ez dut uste hor negoziaketarik egongo da nik orduan. Iruditzen zait, hainbeste ausputu dute, ez da, gaina oso kanpaina personalista izan da, batzutan, eta ez bakarrik Puigdemontek, jendeak bukatzen duela sinisten. Sinisten nolabait gauza askoren gainetik edo daudela, eta ez dutela lurra ukitzen, ez? Orduan, esaten duenean, etorriko dala, ez dakit esaten ari den, asumituko ditula ondorio batzuk, eta nik uste izango dituela. Euski? RC-ren emaitzak txarrak dira espektatibekin konparatzen baditugu, baina ikusita zein izan den bere trajektoria orain arte gehienik 23 eserleku lortu izana, eta azken sondeoek ere ematen zioten 32 eta 34 artean, alegia nahiko hurbil daude azken finean ematen zizkieten espektatibekin, ez? Eta are gehiago, ikusten badugu Junts per Catalunya eta RC-ren arteko boto diferentzia da 0,2ko diferentzia dago, alegia oso boto gutxiren ondorioz bi eskainuko diferentzia dago. Eta horrek lidertzari dagokionez erabateko ondorioa dauzka. Zeren gaur egun emaitza horiek ikusita inok ez du zalantzan jartzen Puigdemont izango litzatekela soberanismoaren lider legitimoa besteak beste investidurari begira, ez? Emaitza hauek ikusita RC saiatu daiteke esan ez berak daukala kandidatu hobea. Ez legitimazioa baizik eta errealitatearen printzipioari helduta. Ez dakit bukatuko du bera dena ez. Espainiak bi aldiz pentsatuko duze, claro. Hemen programa hasieran esplikatu dugu, ezta? Presidenzialismoak daukan pisua kultura politiko katalanean. Pujol sortzen du alderdi bat iaia bea bakarrik, eta gaina hartzen dio RC historikoari, eta gaina hartzen dio pesukeri, orduan oso indartsua zana, eta baita ere sozialistei. Eta orain Puigdemont
egonkortzen baldin bada presidente bezala, garbi dagona da, sortuko dela aukera politiko berri bat, bere inguruan, eta bere figura asko indartuko dela. Eta nik uste horretaz konstiente dela Espainia. Segurunik, sartu daiteke inkluso negoziatzera gauza asko, baina Puigdemont seguru nahi duela neutralizatu. Figura bezala. Entzun du Albiol, baina Madrildik zalantza zegoen, zer etorriko zen, Genovatik adierazpenak egingo zituzten, ematen du ez dela inorra atera behar, momentuz, baina hortik ere balorazioa atera daiteke, beste kontu bat izango litzateke Moncloaren izenean noiz eta nola hitz egingo duten. Enrik Millo ez da agertu, ez da? Oraingoz ez? Guk dakigula? Igual funeral batetara joan da. Ez dakit, Generalitatearen izenean esango du esan beharrekoa, hori ere azpimarratzekoa da. Argi dagona da, Alderdi Popularrak autonomia suspenditzeko erabakia hartu zuen, berak naiz eta ordura arte 8% ordezkatu, berak gobernatu izan du azken hilabete erdian, eta uste dut hori hauteslegoaren zati handi batek ez duela begi honez ikusi. Horri gehitu behar zaio, Alderdi Popularrak, baina hori egia da Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan eta baita Katalunian ere, ez daukala perfil propiorik, alegia Alderdi Sozialistak eduki du baskismoa edo katalanismoari loturiko diskurso propio bat, Alderdi Popularrak ez, eta hori batez ere oso tensionatuta dagoen egoera batean kaltegarria da. Eta gero dago Albiolen figura, oso polarizantea dena, oso klibantea dena, eta argi dagona da oso kandidatu txarra izan dela Alderdi Popularrentzat, eta horrek ere ez dio inondik inora mesede egin. Are gehiago kontutan izanik, aldamenean zeukala Arrimadas bezalako pertsona bat. Bide batez, eserleku kopuruan argi dago gehiengoa dutela, baina bueltatzen gara betiko eztabaidana. Gauza bat dela eserlekuetan gehiengo izatea eta beste bat botoetan. Bati bat hitzen erabilei dagokionen, azkenean legebiltzarra aukeratzen da eta legebiltzarran gehiengo daukazu hori. Ezin dela eztabaidatu baizik eta bai Junts per Kat eta berezik erabilituen terminologiagatik herriak erabaki du herria batua gaude. 148 zatela, inolako meriturik kendu gabez. Orduan, esai gustatzen, ulertzen dut, gainontzeko 152 ere herritar izaera emango diela. Eta berdin baita ere, Arrimadasek aipatu dena gehiengo soziala gara. Bai, orduan, irutzen zait oso erraz ditugula eta bata edo bestea erabili gauza gizarte zatitu baten aurrean gaude. Orduan, bai, jende asko kanpoan usten dugu termino bat erabiltzen dugunean, edo bestea, ez? Orduan gauza da, ezin dela eztabaidatu legebiltzarrean nork irabazi duen, nor daukan gehiengoa, eta hori horrela da, eta hori da erabakitzen zana, baina gero ez nuke zabalduko beste kontzeptu batzuetara, ez da? Datuak emate aldera. Ja kalkulu egin dut, independentistek ate dute 47,52. Hau da, galdu dute 0,20. Aurrekoarekin alderatuta, boto portzentajeari dagokionean. 2 milioi pasatxo, ez da? Bai, 2 milioi pasatxo, 2 milioi, 1 mila pasatxo, bai. 47,52. Berriz, 145aren blokea, PSC, PP eta Ciudadanos, 43,50. Hau da, 4 puntuko aldea baino ez dago, egia da, ez da inbeste. Eta gero, klaro, gehiengoak ematen dituena zein da, betikoa, Katalunian Komu, Pudem, nakala 7,54. Alere, gehituko bagenitu unionista guztiak, ze Katalunian Komu azkenean ere unionista da, beste modu batetara, badin behar federalista, konfederalista, baina batasunaren aldekoa da, iristen dira 50,1 iaia, 50,89. Zanaet, bai, badago gehiengo unionista bat, baina ere oso justua da, orduan da, eidarrek epatzen duna. Gizartea benetan erdibituta dago, eta gainez, gehiengoak ematen dituen sektore politikoa, badakigu erabakitze eskubidearen aldekoa dela. Beste estatus politiko baten aldekoa dela. Batasunaren aldekoa dela ere bai, beraz, komplikatua da. Gertatu zaiona Kataluniari azkeneko 15 urtetan, 10 urtetan bereziki, baina azkeneko 15 urtetan da, pilarizatu egin dela. Zientza politikoetan badago termino bat deskribatzeko sakonki zatitutako gizarteak, eta da pilarizazioa. Katalunia ez zagon pilarizatuta, bazagon konsensus orokor bat zala katalanismo. Orain ez, orain zatituta dago, eta iaia erditik. Badago segmentu bat unionista, gainez posizio unionista indartsua dauzkadana, ez nago ados eguzkidekin, PPek hautagai txarra zekara, igual bai, baina hautagairik hoberena izango balu ere, Ciudadanosek sekulako emaitzak aterako zituen, eta botoa erabilgarriagatik xurgatu egingo zion boto asko. Eta Ciudadanosek posizioa benetan oso espainolista da. Albiolek,
normalean katalanez hitz egiten du Ciudadanosek, gauean dena gaztelania. Gauzatxoa gehitzeko, aurreko eztabaidan galdetu zuten. Zuek uste duzte Katalunian irakasleek jakin berrutela katalanez, eta esan zuen Inés Arrimadasek, bai ez dakit, eta albiolek zantzun, bai. Hau da, posik pilarizatu da unionismo radikal batetan, eta pilarizatu da bertzaletasuna radikal batetan eskatzen duna independentzia. Katalunia benetan oso zatituta dago, eta orain ez dago nahi zatituta da Euskal Gizartea. Gauzak aldatu india. Nire ustez, hauteskunde autonomikoak ziren, alderdi politiko ezberdinak aurkeztu dira, eta orduan saiatzen da hori aurkezten hauteskunde plebiszitarioak balira bezala, ez? Eta orduan kalkuluak edo konputuak egiten direlarik azken finean, alde daudenak, alegia independentistak batu egiten dira, horiek konputatu egiten dira, neko 47,8, 47,5 ingurukoak, eta gero dago beste blokea, baina beste blokea da askoz ere minoritarioa. Kampainan zehar egon zen sondeo bat, non agertzen zen, galdetzen zitzaien jendeari aldezko, ala kontrako jarrera eukiko luken, independentziari buruzko autodeterminazio galdeketa bat egongo balira. Balitz, eta hor, baiezkoa zen 48, ezezkoa zen 43. Ze hor dagoen, Komun Podemen hauteslego hori, 30 gutxe gora bera hauteslego horrena independentistatzat konsideratu daiteke, ez? Orduan, iruditzen zait, kalkulu horiek egiten direlarik, modu bakarra jakiteko ze portzentai egongo litzateke independentziaren alde da referendum paktatu eta legal bat egitea, ez? Ez que bestela, konstituzionalistak egiten duten kalkulua izaten da azkenean, independentistak ez diren guztiak batu egiten dituzte bloke homogeneo batean, ez? Ni bakarrik esanet, 48 osatzen dutela, eta orduan neri, eta espero beste askori ere, ez da normala irudituko, petatzea horiek bakarrik diala herritarrak. Esan dut jendeak klabe diferentetan mozkatzen du, ez da bakarrik klabe identitarioa. Baina baiezkoa bai da independentziako, eta beste... Ez da identitarioaz, independentziaren alde, Katalunian ez berdina da. Jende asko bozkatu du. Ez da identitarioa. Klabea da, independentziaren alde zaude, 155aren alde zaude, eta gero daude Kataluniako. Ez da, ez bata ez bestea. Eta da 47, 43, osea da, 4 puntuko aldea dago, eta Katalunian komuk ematen du gehiengoa. Eta badakigu Katalunian komuk zein da bere programa? Erabakitze eskubidea, estatus politiko berri bat, oda egokitzapen berri bat Espainian. Eta horrek ze adierazten du, independentismoak lortu behar dula EP motzean, nolabaiteko ententea Katalunian komunekin zertarako estatuari aurre egiteko zen ez beda. Gehiengo zabal bat dago hemen, eskatzen duna negoziazio bat, erabakitze eskubidearen inguruan eta egokitzapenaren inguruan. Kontua da, Espainia prest dago negoziatzea, badakigu ez, eta Rajoy are gutxiago. Bueno, orain Xabirengana joko dugu, datu gehiago nahi ditugulako, dagoeneko bukatzear behar duelako kontaketa horrek, Xabi. Euneko iauna zenbatuta dago, eta datu berela emango dizkizuegu, aldez aurretik ordea, eta maitikan aria jasoz, azken batean, Madrilera egindako gonbiteak hartu behar ditugu, eta Madrilera joko dugu, izan ere, hango alderdiek begirunea handierekin arreta, sekulakoarekin jarraitu dute gaur Katalunian gertatu dena, eta izango dute, zer esana, izango ez dute ba, azken batean Katalunia eta Espainiaren artean dagoen hartu emana bozkatu delako neurri batean edo etorkizunean ze hartu eman izan daiteken erabaki daitekelako. Genovako egoitzan, Maider Arteaga lankidea dugu eta Maider, ze reakzio egin du Alderdi Popularrak emaitzak ofizialki jakin dituenean eta batez ere, beraien hautagaitzak eta beraien alderdiak hain emaitza txarra historikoak jaso dituenean. Bai, hemen onartzen dute emaitza txarra dela eta ez zutela espero, baina gaur behintzat ez dute autokritikarik egin. Bihar irakurketa sakonagoa egin ahal izango dute lehenengo gobernuak, ministro kontseiluan eta jarraian hemen batzorde exekutiboan eta ez da baztertzen bilera horren ondoren hemen Mariano Rajoyren prentsaurrekoa egotea. Baina gaur behintzat esan bezala ez da autokritikarik egon. Errua Ciudadanos botatzen diotenez, interes partidista gaientzeagatik, interes orokorraren gainetik, hau da, euren garaipena bilatzeagatik eta ez konstituzionalekin gehitzea. Pablo Casado eman du prentsaurrekoa eta arroa azaldu da berriz ere gobernuak 155. artikulua indarrean jarri izanagatik, katalanei boza eta normaltasun demokratikoa eta ekonomikoa itzuli zaiela
aldarrikatu du eta berriz ere abisua bidali dio gobernu berriari, osatuko den gobernu berriari. Badakitela legea ez betetzeak zein ondorio izango dituen 155. Artikuluaren mehatxua maigainean mantenduz. Mensaje de tranquilidad a todos los catalanes y al resto de españoles. Eta Espainiar guztiei. Espainian demokraziak funtzionatu egiten du, legea betetzen da, eta batasuna eta burujabetza nazionala defendatzen jarraituko dugu. Horitxe Alderdi Popularrak gaur egin duen balorazioa ikusiko dugu bihar gaia sakonago aztertuta, ze hausnarketa egiten duten eta ze adierazpen egiten duten gaur jaso duten kolpe historiko horren inguruan. Alderdi Sozialista ez da hain kopetilun agertu emaitza jakin dituenen, eserleku bat irabazi egin du Mikel Itzetak eta lehen Miriam Jona lankideak esan digu bihar Pedro Sánchez Kataluniara joatekoa dela, gaia aztertu eta emaitzak behar bezala aztertu alizateko. Baina jakin dezagun Ferrazen egoitzan Gerai Diaz gaur bero-beroan, ze balorazio egin dute, ze erreakzio izan da, PSOEren egoitzan? Hemen Ferrazen alderdi sozialistan esan daiteke etxipena dagoela, ez dira espero zituzten emaitzak, ez da nahi zituztenak ere, hori bai eserleku bat gehiago lortu dute eta horri eusten diote. Jose Luis Ábalos atera da prentsaurrekora, Ciudadanos hori ondu du eta gaur bertan dagoeneko zuzenean gobernu independentista berriari zuzendu zaio. Ábalosek esan die ezin dutela orain arteko bidearekin jarraitu, Katalan guztientzat gobernatu beharko dutela eta legea bete beharko dutela, eta Espainiako gobernuaren eta Kataluniako gobernuaren arteko harremana normalizatzeko ordua iritsi dela esan du Jose Luis Ábalosek. Gainera, boto baliagarri horren presioak Ciudadanosi mesede egin diola esan du, eta beraz hemen Ferrazen alderdi sozialistan etxipena dago, 20 eserleku baino gehiago espero zituzten, eta azkenean 16 eserlekutan geratu dira, beraz ez dira espero zituzten emaitzak. Que asuman que la agenda de la unilateralidad que conduce al sufrimiento de la sociedad y al deterioro de la economía no puede volver a marcar berriro ere garai politiko hau markatu. No se pueden repetir los mismos errores. Ezin dira el próximo presidente tiene que gobernar para el 100% de los catalanes. Urrengo presidenteak Katalan guztientzat gobernatu behar du. Ez 150%, Katalanen erdiarentzat, eta are gutxiago Kataluniako biztanleriaren 157 baino gutxiagorentzat. Eta bloke independentistak onartu behar du alde bakartasunak ezin duela garai politikoa markatu Katalanek gaur ala bozkatu dutelako. Badala bide bat, konstituzioa eta legea errespetatzetik datorrena. Etxipena, PSOEren Ferrazeko egoitzan, baina hori bai mezu argi bat Katalan guztientzat gobernatu beharko duela presidente berriak, hori Ferrazen Moncloan ikusi dugu, Moncloan ez, barkatu Genovan, errua kasunetan Ciudadanosi bota diote, lehen ikusi dugu, Albiol Arrimadasi zorion mezua bidaltzen, eta eben, bestelako irakurketa egin dute, eta Casadok arro defendatu du 155. artikulua, zalantzarik balego, argi izan dezaten Katalanek independentziaren bideari eusten badiote, ze izango duten aurrez aurre zain. Eta ez dakit, honi heldu nahi diozuen, ala bestelako hausnarketarik egin nahi duzuen, azken txanda izango delako, beraz, azken hitzak izango dira oraingoak. Eider, zugandik hasita. Vale. Helduko diot, Pepek, Genovatek egindako adierazpena, hori uste atzo edo herenegun izango zen, ez Mariano Rajoyk ere aipatu zuena, orduan, gaur askar enteratu dute, 155, baina hori lurperatua geratuko da, osatzen den gobernuak, nolabait bidea aldatzen badu. Orduan ez dakit horren ez, legea eta konstituzioa orain PSOEk aipatu dituenak, nik uste eta gerikoa dela, berriro ematen bada horrelako ordura prozeso bat, edo lege ordura bat, berriro aplikatzeko behin aplikatuta, bigarrena errazagoa dela. Beraz iruditzen zait, horre ere surtzea erabili behar dela. Eguzki? Neri oso deigarria egiten zait, alderdi sozialista eta PPren diskursoak entzun da, zer nolako autismo politikoa dagoen. Alegia, hauteskundeak gertatu berri dira, oso mezu argia da, badago gehiengo bat eskainota meintzat independentista dana, eta jarraitzen dute diskurso berberarekin inongo modulaziorik egin gabe. Pentsatu nahi dut, gaur gaba dela eta ez dutela denborarik euki azken finean datu guzti horiek ondo asimilatzeko,
baina etorkizunari begira nahiko kezkagarria ere bada. Uste duzu bihar asko aldatuko dela mestua? Ez bihar, baina egokia izango litzateke aste batzuk edo hilabete pare bat pasata agian asimilatzea zer gertatzen ari den Katalunian eta horren araberako erantzun politiko bat ematea eta ez orain arte behin eta berriro legea aipatzea eta mehatxu bezala erabiltzea bide berretik jarraitzen badute 155. Artikulua berriz ere aktibatuko luketela, ez? Asier. Gaurko gauari buruz 3 ondorio. 155 garaitua izan da hautestontzietan, lehenengo ondorio. Bigarren ondorioa da independentismoa bizirik dagoela eta gainez indartsu. Eta 3. ondorioa da independentismoak aliatuak behar dituela Espainia presionatzeko. Eta aliatu horien bila, hasi beharko du lehenengo etxean, komunekin estrategia komun bat adosteko, eta seguruenik ere aliatu gehiago beharko ditu Kataluniatik kanpo. Besteak beste Euskal Herrian. Sekulako laguntza eskaini diguzu, gau honetan luze jo du eta pixkanaka joan gara datu horiek guztiak jasotzen eta zuen laguntzarekin horiek setzen eta ulertzen. Eskerrik asko eta gabon esan behar dizuet, luzea izan delako gaurko gaua zuentzat, baina plasterra izan da. Asier, Eguzki eta Eider. Eta azken errepaso bat egin beharko dugu, ez da, Xabier? Azken errepaso sakon egingo dugu, hori baino leheno edozen moduz ere, Euskadi Buru Batzarrak EAJak zuzendaritzak oraintxe helarazi digu bere balorazioa eta alde batetik zorionak eman dizkio Kataluniako gizarteari adierazpen demokratiko garbia eta zehatza egin duelako. Eta nolabait hauteskunde hauetan dio Eusko Alderdi Jeltzaleak gehiengo isil batek unionismoaren alde egiteko intentzia zegoela, baina hori ez dela horrelakorik gertatu. Egia dela, 52% independentziaren kontrako beste jarrera batzuen babesa erakutsi duela, baina argi gelditu dela galdeketaren alde, referendumaren alde bozkatu dutela, 78 eserleku lortu dituztelako. Hor biztan da, Katalunian Komu Podeneko 8 eserlekuak ere sartu dituela EAJak. Eta garbi utzi dute behar bada izenburu nagusietako bat hau izan daiteke, bere burualdei galdetu dio EAJak, ea zertarako balio izan duen 155. Artikuluak. Eta bertan dio, hitzez hitz, 155. Artikuluak ez duela ezertarako balio izan. Horixe, beroan, emaitza jakin eta gero, Eusko Alderdi Jeltzaleak Kataluniako hauteskunden inguruan egin duen balorazioa. Emaitzak errepasatu behar ditugu, azken batean hor ikusten baita argi eta garbi, ia 5,5 milioi herritarrek Kataluniarrek zer erabaki duten euren etorkizunerako gaurko egun historiko honetan. Eta hauxe da, ia 100 zenbatuta dagoenean, 99,7%, hauxe da emaitza hau da Kataluniarrek erabaki dutena. Garaipena Ciudadanosek, Ines Arrimadasek 37 eserleku lortu ditu. Alderdi hori izan da alderdirik bozkatuena. Ondoren alderdi independentistak, Junts per Kataluniak 34 eserleku eta 32 hirugarren postuan RZek. 17 Kataluniako alderdi sozialistak eta gero galeren alderdiak etorri dira. Katalunian Komu Podenek 8 eserleku lortu ditu, 4rekin gelditu da azkenean KUP eta 3rekin 3 baino ez alderdi popularrak. 2015an 11 izan zituen datu historikoa da. Historian izan dituen emaitzari txarrenak lortu dituelako Xabier García Albiolek eta berak prentsaurrean argi eta garbi esan du egun txarra izan dela gaurkoa. Datu berak beste era batera ikusiko dituzue. Kataluniako parlamentua modu honetan geldituko lirateke botoak kontatuta. Ciudadanosek 1.100.000 eta 328 boto lortu ditu. Pentsa zenbateko igoera izan duen 2015ekoekin alderatuta. 363.000 974 gehiago. Ez da milioira ailegatu Junts per Katalunia, 940.000 eta 42 boto. Eta eskasean gelditu da, milioi boto eskasean ERC. 928.928.985. Alderdi sozialistak, boto kopuruan igora izan du, 78.629 eta kontaketa oso eginda 602.000 lortu ditu. Eta eserlekuetan bezalaxe, galera handia izan dute, bai Katalunian Komu Podenek, 5.000 galdu ditu, 154.000 pasatxo galdu ditu KUPek, eta 165.000 galera handia alderdi popularentzat. Boto hoiesek lortu dituzte aipautako 3 alderdiek, bistan da, partaitza ikeragarri izan dela, 182koa, eta batez ere partaitza handi horrek alderdi txikiak zigortu dituela.
Kataluniako parlamentuaren itxura honako hau izango da. 135 eserleku banatu dira. 37 Ciudadanosek lortu ditu. 34 Junts per Kataluniak, 32 RC-ek, 17 Kataluniako Alderdi Sozialistak, 8 Podemek, Kupek 4 eta Alderdi Popularrak 3. 135 erdiak, gehiengoa 78 da, eta hori osatuko duten bakarrak alderdi independentistak dira. Junts per Katalunia, RC eta KUP. 3 artean 70 zenbatuko luketelako. Honen beste, zitunen garaia da, gobernua osatu behar da eta gobernua apirilaren 6 baino lehenago osatu behar da gainera. Eta horretan hasiko dira hemendik aurrerako planak. Alde batetik parlamentua urtarrilaren 23 baino lehenago osatu behar da. Eta gero, presidente proposamen bat izango da, otsailaren 6 baino lehenago, eta handik aurrena bozketa, gehiengo osoa lortzez baldin bada, simplea nahikoa izango da, baina edoze moduz ere gobernua apirilaren 6 baino lehenago osatu beharko dute. Eta itun aukerak honako hauek dira, ia boto guztiak zenbatu eta gero. RC-ek, Junts per Kataluniak eta KUPek 2015eko emaitzek utzi zuten gobernuak osatu dutenak 70 eserleku. Beraz, gehiengo osoak baino 2 gehiago. Eta alderdi konstituzionalistek bestalde, garbi horren alde agertu diren indarrek 57 izango lituzkete. Ciudadanosek 37, Kataluniako Alderdi Sozialistak 17 eta Alderdi Popularrak 3 baino ez. Beraz, independentisten eta konstituzionalisten aldeko tartea 13 eserlekuetakoa izango da. Datuetan, hauxe utzi du gaurko gau historikoak Amaia. Gau honek emandakoa kontatu dizuegu, eta honek segida izango du gainera, bihar bertan hemen izango garelako datorren guztiari aurre egiten. Aurrena egunon Euskadi saioan ondoren albistegian, eta arratsaldean Amaia Kairok dena borobilduko du agozago saioan. Eta etorriko dena. Eskerrik asko, eskaini diguzuen arretagaitik, eta aldela bihar arte. Hau pasa.